Jack London, Adan baino lehen, 1906. Itzulpena Josu Zabaleta. Irakurlea Josu Zabaleta. Horiek ditugu gure arbasoak, eta horien historia da gure historia. Gogoratu, egun batean zuhaitzetatik jaitsi eta zutik ibiltzen hasi ginela bezain gauza segurua dela, hori baino lehenago itsasotik kanpora arrastaka atera eta gure lehorreko lehenengo abentura hasi genuela. Lehenengo kapitulua. Irudiak, irudiak eta irudiak. Askotan pentsatu izan dut, ikasi baino lehen, nondik ote zetozkidan nire ametsak gainezka betetzen zizkidaten irudiaiek guztiak. Iratzarri eta inoez ez bainuen ikusi alakorik. Haurtzaroa torturatu zidaten. Gauak amesgaiztozko prozesioak bihurtu zizkidaten. Eta haiek konbentzitu ninduten, handi gutxira, nire kidekoak ez bezalakoa nintzela ni, naturaz kanpoko sorkari madarikatua. Egunez baizik ez nuen lortzen, poz pixka bat. Gauak izumenezko erreinua esan nahi zuen. Nolako izua gainera. Esango nuke ausaz, lurrau zapaltzen dutenen gizonetatik ez duela batek ere inoiz sufritu nirearen gisako eta neurriko izurik. Aspaldiko izua baita nirea. Mundu sortu berriaren sortu berritan, alde guztietan zabalduta zegoen izua. Erdi Pleistozeno deitzen dugun garai hartan nagusi zen izu hura, labur esateko. Zer nahi dut esan horrekin? Ikusten dut azalpenak behar direla nire ametsen mamia kontatu baino lehen. Bestela etzen duteke askorik ulertuko nik hain ongi ezagutzen ditudan gauza hauen esanahia. Hauxe idazten ari naizenean ere, fantasmagoria zabal batean jaikitzen zaizkite aurrean beste mundu hartako izaki eta gertaera guztiak. Eta badakit loturarik eta zentzurik gabeak irudituko litzaizkizuekeela. Zer irudituko litzaizueke bada belarri makurren adiskidetasuna, zaluren erakarmen beroa, edo begigoriren lizunkeria eta atabismoa. Zentzugabekeria nabarmena besterik ez. Eta zentzugabekeria nabarmena suaren gizonen eta zuhaitzetako gizonen ekintzak, eta gure taldearen batzar ulertezinak ere. Ez baitituzue ezagutzen labarretako aitzulo hotzetako bakea, edo iluna barrean edalekuetan egiten ziren korroak. Ez duzue inoiz sentitu goizeko haizearen ozkada, zuhaitz buruetan, eta ez duzue gozatu azalberri gozoaren dasta ahoan. Historia honetara, ni bezala, nire haurtzarotik hasita sartzea izango duzue honena, nik uste. Mutikotan, gainerako mutikoak bezalakoxean nintzen, hitzar orduetan. Lotan nengoenean izaten nintzen bestelakoa. Gogoratzen naizen ezkero behintzat, izualdi bat izaten zen nire loaldia. Gutxitan tindatzen ziren pozez nire ametsak. Normalen, beldurrez eginak izaten ziren, hain beldur bitxi eta eroz, non ez bainuen ezer alderatzekorik. Nire iratzar bizitzako izuek ez zuten lotan nengoenean nagusitzen zitzaizkidanen inolako antzik. Nire esperientzia guztien bestelakoak ziren, moduz eta izaeraz. Ni, esate baterako, hiriko mutikoa nintzen, kalekumea. Mendia leku esploratu gabe bat zen niretzat. Hiriez ordea, inoiz ez nuen ametsik egiten. Sekula etzitzaidan etxerik agertu ametsetan. Ez da gizakirik ere, ezen azaldu nire ametsetan, loaren horma hautsirik. Zuhaitzak parkeetan eta liburu irudidunetan besterik ikusi gabean nintzena, oiala maigabeetan ara ona ibiltzen nintzen nire loaldian. Areago, ametsetako zuhaitz horiek ez ziren nire ikusmenaren orban lauso soilak, zehatzak eta erreparagarriak baizik. Intimitatezko lotura bat nuen haiekin. Banan ikusten dituen haien adar eta adaska guztiak. Haien osto guztiak ikusten eta bereizten nituen. Oso gogoan dut, aritza nire iratzar bizitzan ikusi nuen lehenengo aldia. Haren ostoak, adarrak, adabegiak ikusi nituenean, intensitate larri batez sentitu nuen, ezin konta ala bider ikusi nuela zuhaitz motaura lehenago ametsetan. Ez nintzen harritu beraz geroago,
izeia, agina, urkia, ereinotza eta gisako zuaitzak lehen ikusian ezagutu nituenean. Lehendik ikusiak nituen eta gauero ikusten nituen oraindik ere lotan nengoenean. Honezkero ulertu izango duzuenez, ametsaren lehen legea hausten du horre guztiak. Alegia, lehendik esnaturik ikusia edo esnaturik ikusitakoen konbinaketak besterik ez direla ikusten ametsetan. Baina nire amets guztiek hausten zuten lege hori. Ametsetan inoiz ere ez nuen ikusten esnatutak ezagututako gauzarik. Nire lotako bizitza eta iratzarritako bizitza bi bizitza ziren, bere iziak. Beren artean ni beste loturarik ez zutenak. Ni nintzen bi bizitza haiek nolabait bizi izan zituen lotura. Umetatik ikasi nuen intxaurrak dendariarenetik zetozela, eta fruituak fruituzalearenetik. Baina hori dena jakin baino lehen bilduak nituen nik intxaurraiek zuaitzetatik ametsetan, edo zuaizpean lurretik jaso eta janak, eta berdin zuaiska eta sasietako fruitualeak ere. Nire esperientzia oroz haragokoa zen hori dena. Ez dut inoiz ahaztuko ahabiak maira aterata lehendabiziko aldiz ikusi nituenekoa. Ordu arte inoiz ikusi gabeak nituen, eta aldata guztiz ere, haiek ikusita, istingadi parajeetan zehar asearte biloi nintzeneko ames gomutazioak etorri zitzaizkidan bat-batean gogora. Amak platerbete ahabia jarri zidan aurrean. Koilara bete nuen, baina ahora eraman baino lehen banekien zeren dasta izango zuten, eta ez nuen utsegin. Ametsetan 1000 aldiz dastatutako dasta sarkor berbera zuten. Sugeak, bazirenik entzun baino askoz lehenagotik izutzen ninduten lotan nengoenean. Basoko argiunetan zelatatzen ninduten, nire oinen azpetik erasoan jauzi egiten zidaten, belarri harretan edo arkaitz gorrien artetik errestan ies egiten zuten, edo zuaitz buruetaraino jarraitzen zidaten beren gorpuz distiratsuaz enborrak inguratuz, ni gora eta gora, geroz eta urrunago joan araziz, adar zabukari eta auskorretaraino, lurra distantzia zorabiagarri batera nuen eraino. Sugeak, beren mizto bikoitzarekin, beren begi biribil eta eskata distiratsuekin, beren ziztu eta txintxirrin otsarekin. Ezal nituen bada ongitxo ere ezagutzen, zirkuan sugeen kantatzaileak nola zutiarazten zituen ikusi baino lehen. Aspaldiko lagunak nituen, edo gauak izuz betetzen zizkidaten etsai aspergaitzak, hobeto esan da. Oian nilun amaigabe haiek, beren niluntasun izugarriarekin. Zenbat eternitatez ezoten naizen ibili haietan ara ona, kreatura eizatu izua, hotsik txikienak ere beldurtua, neure itzalak ere ikaratua, urduri, beti alerta eta erne, edo zeinunetan ere ziztu bizian ies egiteko prest, bizirik iraungo banuen. Oianetan bizi ziren izaki anker guztien harrapakina bain nintzen, eta izumenezko estasi batean egiten nien ies, munstro iztari haiei. 5 urte nituela joan nintzen lehendabizikoz zirkora. Gaixorik etxeratu nintzen handik, baina ez kakauetengatik eta limonadarengatik. Esango dizuet zergatik. Piztiak zeuden dendan sartu ginenean, horro latz batek urratu zuen airea. Aitaren eskutik askatu eta eroaren moduan jo nuen sarrerarantz. Jendearekin estropezu egin eta erori egiten nintzen. Izuak oiukan nengoen denpora guztian. Aita jaso eta lasaitu ninduen. Jende pila erakutsi zidan horro haiengatik lasai eta seguru geundela adierazteko animatzen ninduen. Hala eta guztiz ere, beldurrez eta ikaraz, eta aitak asko animatu ondoren, ondoratu nintzen azkenik lehoiaren kaiolara. Hoi, bai agudu ezagutu ere. Piztia izugarri hura. Eta nire barneko ikuspenean, dizdizka hasi zitzaizkidan ametsen oroitzapenak. Eguerdiko eguzkia belarraltuen gainean distiraz, basazezen alarrean lasai, larru horiztazko piztiaren jauzi bizkorrak eragindako belar zabaltze bizkorra, zezenaren bizkarrera jauzia, kolpea eta marrua, eta ezurrautsien karraska. Beste batzuetan, edalekuko atxeden freskoa, basazaldia uretan belaunetaraino sartuta astiro edaten, eta gero, larru horiztazko piztia,
piztia horia beti, jauzia, zaldiaren errentzia eta zeprestinak eta ezurrautsien karraska. Edo beste batzuetan, ilunabar goibela eta egunaren bukaerako isiltasun hitza, eta orduan eztarri beteko bat-bateko horroa azken juizioko trompeta bailitzan, eta haren ondoren garrasi eta berriketa eroak zuhaitzen artean eta ni ere beldurrak ikaraz, zuhaitz artean garrasika eta uiuka ari zirenen artean. Kaiolako barroteen atzean ezintasun hartan ikusi nuenean, amorruak hartu ninduen. Hortzak estuturik erakutsi nizkion, jauzika eginion dantza, irain itxura gabez eginion garrasi, imintzio barregarriak eginez. Barroteen kontra jauzika eta ezintasunezko horroak eginez erantzun zidan. Ai, ezagutu egin ninduen hark ere, egin nizkion oiuak antzinakoak ziren eta ulertu egin zituen. Gurasoak ikaratu egin ziren. Aurra hau gaixorik dago esaten zuen amak. Histeriko hutsa da, aitak. Ez nien inoiz esan eta ez zuten jakin. Ikasitan nengoen nire bikoiztasunari buruz, arrazoiz deitu uste dudan nire nortasun erdibikoiztu honi buruz, isilik egoten. Suge xarmatzailea ikusi nuen eta han bukatu ziren gau hartako nire zirkoak. Urduri, jota, nire ametsetako bizitza hura nire benetako bizitzan sartu zitzaidalako gaixoturik eraman ninduten etxera. Isiltzen ikasi esan dut. Behin bakarrik aipatu nuen inoren aurrean nire bitxitasuna. Mutiko bat zen nire laguna. 8 urte genituen. Nire ametsez baliatuz, inoiz bizi izan nintzela seguru uste nuen mundu galdu hartako estenak berritu nizkion. Antzinako garaiaietako izuak kontatu nizkion. Belarri makur eta egiten genituen bihurrikeriak, gure bilera iskanbilatsuak, suaren gizonak eta hien gordelekuak. Barre egin zidan irainka, eta fantasma ipuinak eta gau ez dabiltzan hildakoenak kontatu zizkidan. Irudimen eroagatik egin zidan barre batez ere. Gauza gehiago kontatu nion eta barre gehiago egin zidan. Zin egin nion zintzotasun guztiaz egia zela dena, eta modu bitxi batean hasi zitzaidan begiratzen. Istorio nahasi harrigarria kontatu zizkien lagunei ni kontatutako ez. Denak modu bitxian begiratzen hasi zitzaizkidan arte. Esperientzia garratza izan zen, baina ikasi nuen. Nire kideokoen desberdina nintzen, berezia nintzen. Haiek ulertu ezin zuten eta esateak gaizki ulertuak baizik ekarriko ez zituen zerbait neukan. Fantasmen eta iratxoen istorioak ateratzen zirenean, isilik egoten nintzen. Irribarren mingotz bat egiten nuen neure baitarako. Nire izumenezko gauak gogoratzen nituen eta banekien benetakoak zirela. Bizitza bera bezain benetakoak, eta ez ke zehazgabeak eta itzal lausoak. Mozorro beltzak eta ogro gaiztuak ez zitzaizkidan beldurgarriak iruditzen. Adar ostotsuen artetik erortzea eta zoramenezko altuerak, lasterka iesian edo jauzikan indoala erasotzen zidaten sugeak, ordekan oian eraino atzetik jarraika etortzen zitzaizkidan zakur basatiak. Horiek ziren nire izu zehatz eta benetakoak, gertakariak eta ez irudipen hutsak, haragi bizi, izerdi eta odolezkoak. Ogoroak eta mozorro beltzak, oaide atseginak izango lirateke, nire haurtzaro osoan oean nirekin etzaten ziren, eta oraintxe bertan ere urtez beteta, hause idazten ari naizenean, nirekin oheratzen diren beste izumen haien aldean. Bigarren kapitulua. Esan dut, gizaki bat ez nuela behin ere ikusi nire ametsetan. Bere alaxe ohartu nintzen horretaz, eta tristura ematen zidan nire kidekorik ez izateak. Aurra nintzelarik ere, banuen sentipena, nire ametsetako izumenean gizaki bat bakarra, aurkitu izan banu, bat bakarra, salbu nintzatekeela ametsaietatik, eta ez nintzatekeela ebiliko gehiago izugarrikeria obsesionagarri haiek inguraturik. Urte askotan obsesionatu ninduen gauero pentsakizun horrek. Aurki ahalbaneza gizaki bakar ura eta salbatu. Berriro diot ametsetan izaten nuela pentsakizun hori, eta horretantxe ikusten dut, hain zuzen, nire nortasun bien bateragune baten froga, nire bi parte banakatuek elkarrokitzen duten puntu bat badelako froga.
Ametsetako nire nortasuna aspaldiko garaietan bizi izan zen. Gizakia, gaur ezagutzen dugun bezala behintzat, hasi baino lehen. Eta nire beste nortasuna, eguneroko bizitzakoa, nire ametsen mamian txertatzen zen, giza bizitzaz jakin daiteken neurrian. Psikologo ikasiei okerra irudituko zaie behar bada, nortasun bikoiztua esapidea erabiltzen dudan bezala erabiltzea. Badakit zer zentzutan erabiltzen duten, baina nire gisara erabiltzera beharturik nago, adierazteko modu hoberik ezean. Errua hizkuntzaren zehazgabetasunari egotziz zurituko dut nire burua. Gatozen orain, hitz horiek zuzen ala oker, zertarako erabiltzen ditudan azaltzera. Artean gazte nintzela, unibertsitatera joan nintzenean lortu nuen jakitea, zein zen nire ametsen benetako giltzarria eta zerk eragiten zizkidan ametsaiek. Ordu arte ez zuten esanerik, ez izateko arrazoirik ere itxuraz. Baina unibertsitatean evoluzioa eta psikologia ezagutu nituen, eta oizkanpoko zenbait adimen egoeraren eta esperientziaren esplikazioa ikasi nuen. Airetan behera erortzearen ametsa esate baterako, ametsetako esperientziarik ohikoena, ia gizaki guztiok ezagutzen dugu, geuk izan da. Arrazaren oroitzapena dela esan zidaten irakasleek. Zuhaitzetan bizi ziren gure antzinako asabengandik omen datorkigu. Zuhaitzetan bizi zirenez, beti zuten erortzeko arriskua. Askok galdu zuten bizia era horretan. Denek jasan izango zituzten sekulako erorikoak eta erortzean adarrei helduz salbatu. Horrela bizirik irtendako eroriko ikaragarri horiek nahita nahi ez eragingo zuten kolperen bat. Eta kolpeak aldaketa molekularrak eragingo zituen garuneko zeluletan. Molekulen aldaketa horiek seme-alabain garuneko zeluletara igaroko ziren, eta azkenean arrazaren oroitzapen bilakatu. Hala, zu eta ni, lotan edo erdilotan, airean zehar erori eta lurra jotzear gauden une-unean ondoezik esnatzen garenean, gure zuhaitzetako asabei gertatu eta garun aldaketek arrazaren erentzian grabaturik utzi zutena gogoratu baizik ez dugu egiten. Horrek ez du ezer harritzekorik. Instintuak ezer harritzekorik ez duen bezala. Gure erentziaren materialean grabatutako ohitura besterik ez da instintua. Gogoratu beharra dago bidenabar, zuretzat, niretzat eta denontzat, hain arrunta den erorikoaren amets horretan, ez dugula lurra behin ere jotzen. Lurra jotzeak hiltzea esan nahi zuen. Erorita lurra jozuten gure zuhaitzetako asabak bertan hilko ziren. Erorikoaren kolpea komunikatuko zen, garuneko zeluletara jakina, baina segituan hilko ziren, ondorengorik utzi gabe. Gu berriz, lurra jo ez zutenen ondorengoak gara. Horregatik ez dugu zuketanik lurra jotzen gure ametsetan. Eta gatozen nortasunaren bikoiztasunera. Esnaturi gaudenean, ez dugu inoiz erortzearen sentsazio hori izaten. Hitzartuta gauden aldiko nortasunak ez du horren esperientziarik. Horrela bada, eta argudioak hemen ez du ahulgunerik, izan behar du inondik ere bestelako nortasun bat. Lotan gaudenean erortzen dena, eta inoiz halako erorikoaren esperientzia izan duena. Labur esateko, antzinako garaietako esperientziak gogoan dituena. Gure iratzarraldiko nortasunak, gure iratzarraldiko esperientzien oroitzapena duen bezalaxe. Nire arrazoibidearen puntu horretara iritsi nintzenean, hasi nintzen gauzak argi ikusten. Eta berehalaxe argitasun liluragarri batez argitu eta saldu zitzaidan, ordura arte nire ametsetan ezagun gaitz, esplikaezin, naturaz kontrako eta ezinezkoa izandakoa. Lotan nengoenean nire baitan ez zuen agintzen nire iratzarraldiko nortasunak. Bestelako nortasun bat zen, esperientzia ondare guztiz desberdin eta berri bat zuena. Eta amets egiten nuenean guztiz esperientzia desberdinaien oroitzapena zuena. Zer zen nortasun hori? Non bizi izan zuen horrek benetan iratzarraldiko bizitza planeta honetan, esperientzia bitxiaiek guztiak biltzeko. Nire ametsek berek erantzun zidaten galdera horiei. Antzinako garaietan bizi izan zen, mundua artean gaztea zenean,
erdi pleistozeno deitzen dugun garaian. Zuhaitzetatik erori zen, baina ez zuen lurra jo. Beldurrez murduskatzen zuen lehoiaren orroa entzunda. Piztia harrapariek persegitzen zuten eta suge hilgarriek izutzen. Erasia batean aritzen zen bileretan bere ekideekin eta tratu gogorra jasaten zuen suaren gizonen eskuartean haiengandik ihesi zebilen egunetan. Baina entzuten dizuet kontrako argudioa. Nola ez ditugu guk ere arrazaren oroitzapen horiek, geuk ere lotan gaudenean, arirean erortzen ari den beste nortasun hori badugunez, lausoki bada ere. Beste galdera batez erantzungo dizuet. Nola litezke biburuko bigantxak? Neuk erantzungo dizuet, munstruak direlako. Eta hori xebera zuen galderari ere. Ni ere munstruan naizelako dut beste nortasun hori eta arrazaren memoria oso hori. Ea gehiago zehazten dudan. Izaten dugun arrazaren memoriarik ohikoena, airean beherako erorikoaren ametsa da. Beste nortasun hori oso lausoa da, erorikoarena du ia oroitzapen bakarra. Baina gutako askok oso argia eta zehatza dugu beste nortasun hori. Askok dugu egan egitearen ametsa, munstruek persegitzen gaituztelako ametsa, kolorezko ametsak, arnasa estutzen zaigulako ametsa, sugeen eta piztien ametsak. Labur esateko beste nortasun hori gu guztiongan aztarna bat baizik ez da, batzuengan ia ahaztua, baina beste batzuengan erneagoa da. Batzuek arrazaren oroitzapen biziagoa eta osoagoa dugu beste batzuek baino. Beste nortasun hori zenbateraino edukitzen den da kontua. Nik sekulako maila handian daukat. Beste nortasun hori ia neure nortasuna bezaina ahalsua dut. Horretan munstro bat naiz, herentziaren munstro bat. Konbentzituta nago beste nortasun hori izateak, baina ez nirea bezain indartsu, eragin diela beste batzuei birjaiotze personalean sinestea. Horientzat sinesgarria da hori, konbentzitzen dituen hipotesi bat da. Beren begiez inoiz ikusi ez dituzten eszenen ikuspenak edo antzinako gertakari eta jazoeren oroitzapenak dituztenean, lehenago noizbait bizi izan direla uste izatea da esplikaziorik errazena. Baina oker egiten dute beren nortasun bikoitza kontuan ez hartuz. Ez dute aitortzen beren beste nortasuna. Beren nortasuna dela uste dute, nortasun bat besterik ez dutela. Eta abiapuntu horretatik abiatuz gero, lehen beste bizitza batzuk izan dituztela atera behar dute ondoriotzat. Baina oker daude, ez da birjaiotzea. Nik baditut ametsak neure burua mundu sortu berri hartako oianetan zehar ikusten dudanak, baina ez dut neure burua ikusten benetan, nire partetxo bat baizik ez den beste bat baino. Aita eta aitona bezalaxe, hauek ura bezain urrunak ez baditut ere. Nire baitako beste ni ura asaba bat da, nire jatorriko enbor zuzenean nire arbasoen arbaso, bera ere bere garaia baino askoz lehenago behatzak sortu eta zuhaitzetara igozen beste leinu baten oinordekoa den bezala. Eta berriro errepikatu behar dut, aspergarri bihurtuko banaiz ere. Horretan munstrotzat hartzekoa naizelani. Arrazaren memoria aparteko maila batean edukitzeaz gainera, urruti-urrutiko arbaso jakin batena baitut gainera. Horregatik, hori oso ezoikoa bada ere, ez duzue bereziki zertan harriturik. Jarraitu nire arrazoi bideari. Instintua arrazaren memoria da. Ederki. Beraz, zuk edo nik edo gu guztiok jasotzen dugu gurasoengandik oroitzapen hori. Haiek beraienengandik jaso zuten bezalaxe. Izan behar du beraz bitartekoren bat, oroitzapen horiek belaunaldiz belaunaldi igaro daitezen. Weismannek germoplasma deitzen duena da bitarteko hori. Arrazaren bilakaera osoaren oroitzapenak gordetzen ditu. Oroitzapen horiek lausoak eta nahasiak izan ohi dira, eta galdu egin dira asko. Baina germoplasma mota batzuek gehiegizko oroitzapen karga izan ohi dute. Zientzia hitzetan mintzatzeko atabikoagoak dira besteak baino. Eta horietakoa da nirea. Ni herentziaren munstro bat naiz, amesgaizto atabiko bat nahi duzuen bezala deitu. Baina hemen nauzue benetakoa eta bizirik,
Egunean 3 otordu oparo janez. Zer egingo diogu ba. Eta orain, nire kondairari ekin baino lehen, aurre hartu behar diet psikologian irain egiteko beti prest diren Santo Tomas zalantzati guztiei. Seguru behin esango dutela evoluzioaz dudan jakintza, nire ametsetan proiektatzen dudalako dutela amets horiek koherentzia hori. Lehenik eta behin, ni ez naiz sekula ikasle ona izan. Eskolan azkenekoan nintzen. Ikasi baino nahiago izaten nuen atletismoa, eta zergatik ez esan, baita bilar jokoak ere. Evoluzioaren berri, unibertsitatera joan arte ez nuen izan gainera. Beste aspaldiko bizitzaaren xehetasun guztiak berriz, haurtzaroko eta gaztaroko ametsetan ere ikusiak nituen. Esan beharra dut, nola nahi ere, xehetasun horiek nahasian eta koherentziari gabe neuzkala, evoluzioaren zientzia ezagutu nuen arte. Evoluzioa zen giltza. Hark azaldu zidan zergatia. Hark eman zien zentzua, modernoa eta oraingoa izan da ere, gizadiaren hasierako garaietako oihartzunak entzuten zituen nire garun atabiko honen bitxikeriei. Zeren eta ezagutzen dudan antzinako garai hartan ez baitzen gizonik, gaur ikusten dugun bezala behintzat. Gizakiaren hasierako garai horretan sortu eta bizi izana naiz inondik ere. Hirugarren kapitulua. Nire lehen haurtzaroko ametsetan arruntena onelako zerbait izaten zen. Oso txikian nintzela eta adaska eta ostozko abia gisako batean kuzkurtuta nengoela iruditzen zitzaidan. Batzuetan ahoz gora egoten nintzen etzan da. Ordu luzeak egiten dituen nonbait horrela eguzkiaren argiak ostoetan egiten zituen jokoei begira eta haizeak ostoak nola astintzen zituen ikusten. Askotan, haizeak gogor jotzen zuenean, abia bera ibiltzen zen ara eta ona. Baina abian horrela etzanda nengoenean, azpiko espazio ikaragarri hark izututa egoten nintzen. Ez nuen inoiz ikusten, inoiz ez nintzen abia hartzeraino ateratzen begiratzera. Baina banekien, eta beldurra nion azpian zelatan eta munstro gose baten ahoa behilitzan beti mehatxuz neukan espazioari. Haurtzaroan askotan izan nuen ni geldirik egoten nintzen amets hori. Ekintza bat baino egoera bat izaten zen areago. Bat-batean ordea, oldeka sartzen zitzaizkidan amets horren erdian forma bitxiak, gertaera lazgarriak, trumoia eta ekaitzaren eztanda, edo iratzarririk nengoenean inoiz ikusi ez bezalako parajeak. Nahasmendua eta amesgaiztoa izaten zen ondorioa, ez nuen ezer ulertzen, ez zuen lotura logikorik. Ikusten duzue, ez nuen segida baten arabera amets egiten. Mundu sortu berriko umegorri bat nintzen une batean, zuhaitzeko abian etzanik. Hurrengoan, mundu sortu berriko gizon heldua, begigori izugarriarekin borroka estuan loturik. Hurrengoan, eguerdiko bero galdatan kontu handiz nindoan errestan edalekurantz. Minutu edo segundu gutxitan pilatzen zitzaizkidan nire baitan, bat gertatzetik bestea gertatzera urtea joandako mundu sortu berriko gertaerak. Nahaste borraste bat zen, baina ez dizuet nahaste borraste hura pairaraziko. Gizon gaztea egin eta milaka bider amets egin ondoren hasi ziren gauzak ordenatzen, argi eta garbi agertzen. Orduan aurkitu nuen denboraren giltza, eta orduan hasi nintzen gertaerak eta ekintzak zegokien ordenan kokatzen. Horrela berreraiki ahal izan nuen mundu sortu berri desagertu hura hartan bizi nintzen bezala, edo nire beste ni hori hartan bizi zen bezala. Bere hizkuntzak ez dio axola, zeren nik ere gizaki moderno honek atzera jo eta nire beste nia lagun bizi izan baitut bizitza primitibo hura. Errazago gerta dakizuen, hau soziologiako txosten bat ez denez, historio ulergarri batean antolatuko dizkizuet gertaerak. Zeren eta bada halako jarraitasunari bat amets horie guztiak ateatzen dituena. Horra, esate baterako, belarri makurrekin nuen adiskidetasuna. Edo begigolirekiko aierkundea, zaluren maitasuna. Horie guztiak batuz,
konbentzituta nago osa daitekela ados egongo zareten historia bat. Amaz ez naiz askorik gogoratzen, hartaz dudan lehen oroitzapena agian eta biziena dudari gabe hau dut behar bada. Badirudi lurrean etzanda nengoela. Abiako egunetan baino azixiagoan nintzen, baina lagundu beharrekoa artean. Horbeletan itzulipurdika ari nintzen, ostoekin jolasean, eztarria zintziriak eta urrumak eginez. Eguzkiak berotu egiten zuen, eta pozik eta gustura nenbilen. Basoko soilgunitxo batean nengoen. Inguruan sastrakak eta garoaren antzeko landareak zeuden alde guztietan, eta gainetik eta inguru guztian basoko zuaitzen gerriak eta adarrak. Horretan, non entzuten dudan hots bat. Zutitu eta entzuten geratu nintzen, mugitu gabe. Marmartxoak eztarrian ito zitzaizkidan eta eserita geratu nintzen, harri eginda. Hotsa hurbiltzen ari zen, zerriaren kurrinka zirudien. Gorputz batek sasi artean mugitzean egiten zuen zarata entzuten hasi nintzen. Ondoren, gorputzark eraginik, garoa mugitzen ikusi nuen. Garoa zabaldu zen eta begi distiratsu batzuk, muturluze bat eta letagin zuriak ikusi nituen. Basurdea zen. Jakinguraz begiratzen zidan. Korrinka pare bat hiru bat egin eta hanka batetik bestera aldatu zuen gorputzaren pisua, aldi berean burua alde batetik bestera mugituz eta garoa astinduz. Nik harri eginik bezala jarraitzen nuen, begiak kliskatu ere gabe, eta bihotza izuak jaten zidala. Bazirudien gelditasun eta isiltasun horixe espero zela niregandik. Izua nuenean ez nuen garrasirik egin behar. Hori agintzen zidan senak. Horregatik jarraitzen nuen geldi ez nekien zeren zain. Basurdeak garoa zabaldu zuen eta garbiunera aurreratu zen. Jakin mina azaldu zenaren begietan. Distira anker bat zuten. Mehatxuz astindu zuen burua nire aldera eta pauso bat egin zuen. Eta gero beste bat, eta beste bat. Orduan garrasika edo txilioka egin nuen, ezin du deskribatu baino garrasi izugarri zoli bat izan zen. Eta badirudi horixe zela, gauzak zeuden bezala egonda, niregandik espero izatekoa zena. Urruti ez zegoen leku batetik garrasi bat entzun zen erantzunez. Nire txilioek durduzaz utzi bide zuten une batez basurdea, eta gelditu eta zalantzaz pixu hanka batetik bestera aldatzen zuen bitartean, agerkunde bat azaldu zen gure gainetik. Amak orangutan handi bat zirudien, edo txinpantze bat, baina haien oso desberdina zen, bistakoak zituen zenbait ezaugarritan. Gorpuzkera sendoagoa zuen haiek baino eta hile gutxiagokoa. Besoak ez zituen haiek bezain luzeak, eta hankak haiek baino gihartsuagoak. Ez zuen jantzirik, berezko hilea besterik ez, eta zinez esaten dizuet, amorrua bera zirudien haserretzen zenean. Eta amorru bizian azaldu zen ezen hartara. Hortz karraska egiten zuen, izugarrizko imintzioak eginez, txilioka, ja edo horrelako zerbait ziruditen garrasi urragarriak eginez. Hain bat batekoa eta beldurgarria izan zenaren agertzea, non nahi gabe ere defensarako makurtu baitzen basurdea, hile guztia lasturik, nire ama gainera oldartu zitzaionean. Gero amak niregana jo zuen. Ia arnasa hartu ezin dautzi zuen basurdea. Banekien zer egin behar nuen irabazi zuen unitxo hartan. Jauzi egin eta gerritik heldu nion, eskuz eta hankaz. Hankaz, bai. Hankez ere esku ez bezain ongi heldu nezakeen. Nire atzapartinkoaren azpian amaren hilearen tirakadak sentitu nituen. Ahaleginean hilearen azpian giharrak eta larrua mugitzen ziren bitartean. Esan bezala, amarengana jauzi egin nuen, eta hark segidan airera jauzi egin zuen, eta gaineko adar bati heldu zion eskuez. Hurrengo unean basurdea gure azpitik igaro zen, aginak karraska zituela. Ustekabetik oneratu eta trompeta hots bat zirudien kurriska bat eginez jo zuen aurrera. Dei bat zen inondik ere, ondoren gorputz pila batek garo eta sasi artean egiten zuen zalaparta entzun baitzen alde guztietan. Alde guztietatik oldartu ziren basurdeak soilgunera, 20 bat.
baina ama adar sendo baten puntan zabuka zegoen ordurako, lurretik dozena bat oinera, niari heldurik eta biak salbu pausatuta. Asaldatuta zegoen oso, elemele batean eta oiuka, azpian hortzak arraska pilatu zitzaizkigun saldo zurdatxoari herrietaka. Neu ere begiran engokien, ikara batean, piztia asarretuei, amaren garrasiak ahal nuen bezala antzeztuz. Antzeko oiuak iritsi zitzaizkigun urrutiko lekuren batetik, beheragoko doinu batean, basu baten orroak bailiran. Une batetik bestera ozenago bihurtu ziren, eta berehala sentzu nuen nire aita hurbiltzen. Garai hartako frogak ikusita bintzat, aita zela atera dut ondorioa. Aita etzen oso aita atsegina, aitak izan ohi diren bezala. Erdi gizon, erdi tximinoa zirudien, baina ez osori gizon, ez tximino ere. Ez dakit nola deskribatu. Ez dakit nola esan, gaur egun ez baitagoaren gisakorik ez lurrean, ez lurrazpian, ez gainean. Gizon garaia zen garai hartarako, eta 130 libra izango zen. Aurpegi zabal zapala, bekainak begi gainean irtenak, begiak txikiak, sakon sartuak eta elkarren gandik oso hurbil. Sudurrik ia ez zuen. Zabal zapala zuen itxura zubiri gabea. Sudur zuloak aurpegian bizulo balitu bezala, beherantz ordez kanporantz zabalduak. Kopeta begietatik bertatik makurtzen zitzaion atzera, eta ilea begietan bertan hasten zitzaion, buru osoa estaliz. Burua bera oso txikia zuen, sekulako lepo lodi eta moz baten gainean jarria. Gorputza, gu guztiona bezala, oinarrizko ekonomia batez osatua zuen. Bularra handia, leize baten tamainakoa, egia da, baina giharrak ez zituen ongi moldatuak, bizkarrak ere zabalak, ez zuen gorputzatalen lerdentasunik eta isla ere ez zuen simetrikoa. Indarraren irudi betea zirudien nire aitaren gorputzark, gogorra, indartsua, baina edertasunik gabea, heltzeko, urratzeko, xehatzeko eta suntsitzeko egina. Meakak estuak zituen, eta hankak meheak eta iletsuak, kakotuak eta zaintsuak. Izatez, beso itxura gehiago zuten beste ezerena baino. Bihurriak eta korapilatsuak ziren. Ez zuten zure eta nire hankak eder egiten dituzten zango haragitsu eta bete hauen antzandirik. Gogoan dut ez zela gauza oinen gainean ibiltzeko. Oinak oratzaileak zituelako zen hori, oinak baino areago eskuak ziruditenak. Behaz lodia besteekin parean egon ordez aurka zeukan, eskuko behatzetan bezala, eta behatzaren kokaera horri esker gaizen hankaz gauzei heltzeko, eta horregatik etzen gauza oinen gainean ibiltzeko. Itxura hori hala ere, etzen basurde aserretuen gainean pausatuta geunden lekura hurbildu zitzaiguneko ibilera baino harrigarriagoa. Zuaitzik zuaitz etorri zen, adarretik adarrera eta zuaitzetik zuaitzera jauzi eginez. Bizkor etorri gainera. Ikusten ari naiz oraindik ere, iratzarririk idazten ari naizela, zuaitzik zuaitz jauzika, lau eskuko izaki iletsua, amorruz oiuka, han eta hemen gelditu, eta ukabil itxiaz bularra joz, 10-15 oineko jauziak eginez, esku batez adar bati heldu eta beste jauzi baten ondoren, beste eskuaz beste adar bati heltzeko, eta hala segidan, zalantzari gabe, berez zuaitzez zuaitzeko bide hartan, nola edo zer egin ezekiela behin ere gelditu gabe. Eta begiran nengoela, adarrik adar jauzika abiatzeko irrika pizten eta handitzen sentitzen nuen nire baitan eta nire giharretan. Eta nire baitan eta nire giharretan horretarako gaitasunaren bermea sentitzen nuen oro bat. Zergatik ez bada. Mutikoek, aita aizkora jaso eta zuaitzak botatzen ikusten dute, eta egunen batean beraiek ere aizkora jaso eta zuaitzak botako dituztela sentitzen dute beren baitan. Halaxe nik ere. Nire baitako bizitza, aitak egiten zuena egiteko prestatuta zegoen, eta ireko bidaiak eta oianeko hegaldiak xuxurlatzen zizkidan ezkutuan eta irrikaz. Azkenean, aita ondora etorri zitzaigun, asarre zegoen erabat. Gogoan dut nola ateratzen zuen atzeraka beheko Espainia, basurdei begiratuz.
Zakurrarenak bezalako hotsak egiten zituen, eta gogoan dut letagin luzeak zituela, eta sekulako zirrara eragin zidatela. Haren jarrerak basurdeak areago asarretzeko baizik ez zuen balio izan. Abarrak eta adaskak hautsi eta etsaiei jartuikitzen zizkien. Esku batetik ere zintzilikatu zen, harrapatu ezin zuten lekutik provokatuz, haiek ezintasunezko amorruz hortz karraska ziharduten bitartean. Hori ez baitzuen aski, adar sendo bat hautsi, eta hanka eta eskubanaz atxikirik, saietxetan ziztatzen zituen pizti amorratuak eta muturrean ematen zien. Esan beharrik ez dago nola gozatzen genuen amak eta biok jolasarekin. Baina gauza honez ere aspertu egiten da bat, eta aitak azkenean barretxo maltzur bat eginik, zuhaitzetan barrena bideari jarraitu zion. Orduan kemenak alde egin zidan eta berriro erabetu nintzen, eta gogotik heltzen nion amari, gora joanez airean zabuka zebilen bitartean. Gogoan dut, haren pixua zadarra nola utzi zen. Sekulako jauzi bat egin zuen, eta egurraren kraskadarekin ikaratuta geratu nintzen, biok airean behera erortzen ari ginelako sentsazio izugarriaz. Oiana eta eguzkiak osto marmartietan egiten zuen distira, ezabatu egin zitzaizkidan begietatik. Aita kolpetik gelditu eta begiratu egiten zigula lausoki ikusten nuela iruditu zitzaidan, eta gero dena ilundu zen. Hurrengo unean esnatuta nengoen, oheko maindireen artean, izerditan, ikaraz, goragalez. Leioa zabali zegoen eta ize freskoa sartzen zen gelan. Gaueko argia lasai-lasai zegoen piztuta, hortik ateratzen dut basurdeak ez gintuztela harrapatu eta lurra ere ez genuela jo, bestela ez bainintzateke hemen egongo, 1000 mende geroago, gertaeraiek gogoratzen. Eta jar zaitezte orain une batez nire lekuan. Ibil zaitezte une batez nirekin batera nire haurtzaroan, oheratu nirekin eta imaginatu horrelako amets ulertezinak egiten dituzuela. Ez ahaztu esperientziari gabeko aurran nintzela. Basurde bat nire bizitzan sekula ikusi gabean nintzela. Ikusi, etxeko zerririk ere ez nuen inoiz ikusi. Nik ikusitako zerriaren hurbilenekoa gosaritako irugiarra izango zen, bere koipetan txigortzen. Hala ere ordea, horra non bizitza bere bezain egiazkoak agertzen zitzaizkidan ametsetan basurdeak. Eta nire fantasiazko gurasoekin, zuhaitzen gainaldeetan zabuka. Harritzekoa iruditzen altzaizuen nire gau amets gaiztoz bete haiek izutzea eta estutzea. Madarikatuta nengoen, okerrago, beldur nintzen esateko. Ez dakit zergatik. Erru sentipen bat nuela bakarrik, horixe dakit, naiz eta ez jakin zeren errudu nintzen. Eta alaxe joan ziren urteak, isilean sufrituaz, ariketak gizondu eta nire ametsen zergatia eta nolakoa ikasi nuen arte. 4. kapitulua. Nire historia aurreko oroitzapen hauetan bada nahasten hauen gauza bat. Denboraren lausotasuna. Ez dut beti jakiten gertaeren ordena. Ezin izaten du zehaztu gertaera batzuen artean urtebete 2, 4 ala 5 joan diren. Nire kidekoen itxuraren aldaketari erreparatuz baizik ezin izaten dut begizko zenbat denbora igaro den. Gertaeren logikaz ere balian naiteke gertaerak zehazteko. Dudarik ez dago esate baterako, ama eta biok zuhaitzetara igotzera behartu gintuztela basurdeek, eta belarri makur nire haurtzaroko adiskide mina dein nezakeena ezagutu baino lehen ies egin genuela eta erore ginela. Eta horixe bezain segurua da oro bat, bi garai horien artean alde egin nuela amaren gandik. Aitarenik esan dizuedana beste oroitzapenik ez dut. Hurrengo urteetan ez zen berriro azaldu. Garai hartaz dudan ezagutzagatik, basurdeekin izan genuen abentura hura baino pixka bat gerosiago hiltzela beste esplikaziorik ez dago. Eta garaiz aurretik izan zuela akabera ez dago dudarik. Sasoi-sasoian zegoen artean, eta bat-bateko istripuzko heriotza batek baizik ezin zezaken eraman. Ez dakit ordea nola izan zen.
ibaian itozen edo sugeren batek irentsi, ala ezpata agin tigre zaharraren urdailean desagertu zen, ez dakit. Zeren jakin behar duzue, historia aurreko egunaietan neure begiez ikusia baizik ez dudala gogoratzen. Amak aitaren akaberaren berri jakin bazuen, ez zidan ezer esan. Baditut zalantza gainera horrelako informazioa adierazteko hitzik baote zuen. Gure taldeak 30 edo 40 bat hots izango zituen behar bada garai hartan, denak barne hartuta. Hotsak esatea hobeto iruditzen zait hitzak baino. Hotsak baitziren batez ere. Ez zuten balio finkorik, izen lagunez eta adiz lagunez aldatzeko. Halakoak asmatu gabeko hizkuntza tresnak ziren oraindik. Izen aditzak izen lagunez eta adiz lagunez kalifikatu ordez, doinuaz kalifikatzen genituen hotsak, iraupena edo tonua aldatuz, luzatuz edo bizkortuz. Hots jakin bat ahoskatzen ematen zen denborak mailakatzen zuen haren esanahia. Konjugaziorik ez genuen. Testu inguruaren arabera erabakitzen zen denbora. Gauza zehatzak baizik ez genituen esaten. Gauza zehatzak baizik ez genituen pentsatzen ere. Pantomimaz ere asko baliatzen ginen. Astraziorik soilena ere gure gogamenetik kanpo zegoen. Eta norbaitek inoiz halako gogoetari bazuen, nekeak izaten zituen bere kidei adierazteko. Ez zegoen horretarako hotsik. Hiztegiaren mugetatik kanpo zegoen. Horretarako hotsen bat asmatzen bazuen, kideek ez zizkioten ulertzen. Orduan, pantomimara jo behar berriro, gogoeta hura ahal zuen moduan adieraziz, eta aldi berean hots berria behin eta berriro errepikatuz. Horrela landu zen hizkuntza. Eskura genituen hots bakanek, haiek baino zertxobait aurrerasiago pentsatzen laguntzen ziguten. Orduan, hots berrien premia azaltzen zen, pentsakizun berria adierazteko. Batzuetan hala ere, gure hotsen helmena baino askoz ere harago bultzatzen genuen gogamena, eta bestei inola ere adierazi ezin genizkien astrazioak lortzen genituen. Oso ilunak, aitortu beharra dut. Hizkuntza izan ere ez baitzen bizkorra berasten ari garai haietan. Sinesten ahaldi dazue, ikaragarri inozoa ginen, baina bagenekien gaur egun ezagutzen ezten gauza pilatxo bat ere. Bagenekien belarriak mugitzen, tentetzen eta beheratzen nahi bezala. Bagenekien bizkarraren erdian azka egiten, erraz gainera. Baita hankaz harrika egiten ere. Frankotan egina naiz neu. Eta gehiago, belaunak zuzenituela, okernintekeen eta gerriti makurtuz lurra aukitu. Ez behazpuntez, ukalondoko ezurrez baizik. Eta txoria biak harrapatzen. Nahiko nuke 20. mendeko mutiko batek ikusiko bagintu, baina ez genituen arrautza bildumak egiten, jan egite genituen. Gogoan dut oraindik, baina urruntzen ari naiz kontatu nahi nuenetik. Belarri makurrez eta bion adiskidetasunaz hitz egingo dizuet lehendabizi. Bizitzan oso goiz bereizi nintzen amarengandik. Aita hil ondoren beste senar bat hartu zuelako behar bada. Oroitzapen gutxi dut aitaz, eta ez ononak gainera. Tipo harina zen, funtsigabea, apetatsu hutsa, haren izjarioak oraindik ere aspertu egiten nau gogoratu hutsarekin. Gogoan ere fundamentu gutxi zuen asmo zehatzik izateko. Kaiolako tximinoek ura gogorarazten didate beti, tximino tankerakoa zen. Horra aurkitzen diodan deskribapenik onena. Hasieratik bertatik hartu zidan gorrotoa. Eta berehalaxe ikasi nuen haren broma madarikatuen beldur izaten. Azaldu bezain laster amaren kontra estutzen nintzen eta ari heltzen nion. Baina azten ari nintzen, eta askotan apartatu behar izaten nuen nahita nahi ez amaren gandik, eta geroz eta gehiago urrundu. Aukera horien zain egoten zen kalakari. Esan beharra daukat, garai haietan izenik ez genuela. Ez genion izenez deitzen elkarri. Ondo egokitzen zitzaidalako jarri dizkiet izenak harremanik gehiena izaten nuenei, eta kalakari da nire aita ordeko zoragarri hura deskribatzeko aurkitu dudan modurik zehatzena. Neuretzat berriz, hortz handi izena hartu dut, letaginak luze-luzeak nituen.
baina gatozen berriro kalakariren gana. Ikara sartu nahian aritzen zitzaidan beti. Denpora guztian zirikatzen joka, eta aukera zuenean ozka ere egiten ziren. Ama askotan sartzen zen bitartean, eta ikustekoa izaten zen nola heltzen zion hileetatik. Horren ondorioa liskar xelebre amaigabe bat izaten zen, eta ni liskar bidea. Ez, nire etxeko bizitza etzen zoriontsua. Irribarrea ateratzen zait hori idazten dudanean, etxeko bizitza, etxea. Nik ez nuen etxerik izorren zentzu modernoan. Nire etxea elkartasun bat zen, ez bizigune bat. Amaren ardurapean bizi nintzen, ez etxe batean. Ama edo zein tokitan bizi zen. Gaua zetorrenean lurretik urruti egonda nahikoa. Ama ohitura zaharren zalea zen oso. Bere zuaitzetara lotua zen oraindik. Gure taldeko lagun aurreratuenak ibai gaineko aitzuloetan bizi ziren ordurako. Ama ordea susmotia eta atzerakoia zen. Harentzat zuaitzak aski ziren. Bagenuen jakina zuaitz bat aukeratua, eta hartara biltzen ginen gehienetan. Baina sarri geratzen ginen lotara beste zuaitz batzuetan gauek harrapatzen bagintuen. Bagenuen adarrez, adaskaz eta hienaz egindako holtza moduko bat, bi adarren banaleku batean. Txori handiren baten abia erraldoi bat zirudien, baina txori abiak baina landu gabeagoa askoz ere. Baina bazuen abiatan inoiz ikusi ez dudan ezagugarri bat, estalkia. Ezen gizaki modernoak egiten dituen teilatuak bezalakoa jakina. Ez da gaurko basatirik apalenek egiten dituztenen antzekoa ere. Gizonaren edozein lan baino iesagoa zen mila bider. Pilatu alde pilatuta, nahas-mas. Egoten ginen adarren urkulgunean, osto eta zarba lehor mordo bat jartzen zen. Alboetako beste lauzpabost adar urkulduk eusten zieten agak edo deituko nituzkenei. Atz bete diametroko adar sendo batzuk besterik ez ziren. Haien gainean adaskak eta zarbak. Asmo jakinik gabe botata zeudela ematen zuen. Lastoz estaltzeko asmorik ere ez zegoen eta. Eta aitortu beharra dut, zaparra da on bat botatzen zuenean, itokina besterik ez zeuela izaten. Kalakarik ordea, etxeko bizimodua karga astuna bihurtu zigun amari eta bioi, eta ez diot itokinengatik, hiruen arteko talde bizitzagati baizik. Asmori txarrenak zituen nire kontrako persekuzioan. Horixe izan zuen 5 minutu jarraian baino gehiago iraunzion asmo bakarra. Ama azkenerako etzen hainbeste lehiatzen, ni defenditzen. Uste dut kalakarik etengabe egiten zizkigun iskanbilengatik, traba bihurtu nintzaiola azkenerako. Gauza da, hain bizkor ari zela okertzen egoera, non luzera gabe aurkituko bainintzen neure kabuz etxetik alde egitera beharturik. Baina horixe neure kabuz egiteko poza ere ukatu egin zitzaidan. Alde egiteko prestatu baino lehen, bota egin ninduten kanpora, esan bezalaxe. Behin, abian bakarri nengoela izan zuen kalakarik horretarako aukera. Ama eta kalakari elkarrekin joanak ziren, ahabiak izaten ziren istingadietarantz. Baina aurretik prestatuta edukiko zuen nonbait, zeren basoan zehar bakarri zetorrela sumatu nuen, horroka eta bere burua berotuz. Gure taldekoek, asarre zeudenean, edo aserretu nahi zutenean ohi zuten bezala, han eta hemen gelditu eta ukabilak itxirik bular joka ari zen. Segituan ohartu nintzen zein egoera babesgabean nengoen, eta ikaraz kuzkurtu nintzen abian. Kalakari zuaitzeraino zuzenean heldu, gogoan dut aritza zela eta igotzen hasi zen. Ez zuen eten une batez ere iskanbilaura. Esan dizuet gure hizkuntza urria zela guztiz. Eta mila modutan behartu behar izan zuen inondik ere niri zidan gorroton neurrigabea eta nirekikoak orduan bukatzeko zekarren asmoa adierazteko. Urkulguneraino igozenean, adarretzan batetik ihes egin nion. Atzetik etorri zitzaidan eta ni gorago eta gorago. Azkenean adaskarik mehenetaraino urrundu nintzen, osto arteraino. Kalakarik koldarrutsa zen orain ere, eta amorrua baino kontu handiagoa erabiltzen zuen beti.
Beldur zen adaska mehe eta ostoen artean jarraitzeko. Zeren gorputzaren pisuak ni harrapatu baino lehenago erorra eraziko baitzuen osto hartatik behera. Ez zuen ordea horren besteren beharrik, eta bazekien ondotxo zitalark. Aurpegian begirakune gaizto bat jarriz, bere begitxo distiratsuek ankerkeria gaiztoz dizdiz egiten zutela, adarrak astintzen hasi zen, eta nola astindu ere. Eta ni, adarraren punta-puntan, nire pisuarekin hausten atxeita zeuden adaskei heldurik, 20 batoin beherago lurra. Geroz eta morru handiagoz astintzen zituen, bere gorrotozko irri maltzurra erakutsiz, eta hantxe izan zen akabera. Nire lau heldulekuak batera utzi zitzaizkidan, eta erori egin nintzen, bizkarrez behera. Kalakariri begira, eskuez eta hankez oraindik ere adaska hautsiei helduz. Eskerrak azpian basurderik ez zegoen, eta nire erorikoa sastraka gogor malguetan amaitu zen. Normalean erorikoak ametsa eteten zidan. Nerbioen astinaldia aski izaten zen milaka menderen arteko zubia, istante batean igaro eta nire ohetxora itzultzeko. Eta han esnatzen naiz izerditan blai, ikara batean egongelan kuku erlojuak ordua jotzen zituen bitartean. Nire bizilekutik alde egin nueneko amets hori askotan izan dut ordea, eta ez nau sekula esnatu. Beti erortzen naiz adar artean behera garrasika, eta lurra jo eta pumpa egiten dut. Eroritako lekuan geratzen naiz etzanda, urratuz eta ubelduz beteta, negarrez. Belarra artetik begiratuz, handago oraindik kalakari, deabruzko poz abesti bat abesten, bere balantzaz konpasa eramanez. Bere alaxe utzi nion negar egiteari, ez nengoen zuaitzetako segurtasunean, eta banekien nolako arriskoan nenbilen nire esaminaren gehiegizko adierazpenen batez piztia eiztariak erakartzen banituen. Gogoan dut, zinkurinak isiltzean, negar malkoz bustirik nituen betazalak zabaldu, eta istean eratzen ziren argi efektu bitxiak miresten aritu nintzela. Geroxoago, hobeto aztertzen hasi nintzen, eta erori izanagatik ere, hain mailatuta ez nengoela ohartu nintzen. Ile batzuk galdu eta urratu batzuk nituen han eta hemen, adar punta zorrotz koskatsua atzbete sartuta nuen besoan, eta eskuineko bernak arekin jo bainuen bete-betean lurra, ezin eraman ezko mina egiten zidan. Baina ez ziren sekulako minak azkenean. Ezurra utxirik ez nuen, eta garai hartan gizonaren haragia errazago sendatzen zen gaur egun baino. Eroriko galanta izan nuen nolaen nahi ere, handik astebetera ere, erren bainen bilet oraindik Bernamokor minduarekin. Artean sasitzan nengoela, nire hondamendiaren sentimendua nagusitu zitzaidan. Etxerik ez nuela, ohartu nintzen. Kalakarirekin eta amarekin gehiago ez nintzela biziko, erabaki nuen. Handik urrutira alde ingo nuen, oianean zehar, eta zuaiz bat bilatuko nuen, kota jartzeko. Jatekoa banekien non aurkitu. Urtebete bazen gutxien ez amaren beharrik ez nuela, jateko. Babesa eta gidearitza besterik ez zidan ematen. Poliki-poliki atera nintzen sasietatik arrastaka, atzera begiratu nuen, eta artean kantuen eta zabuka ikusi nuen kalakari, etzen ikusteko polita. Banekien kontuz behar nuela ibili, eta aparteko arretaz ibili nintzen, munduan egiten nuen lehenengo bidaia hartan. Ez nekien, ez taurrik eman ere noraz ninduan, helburu bat baizik ez nuen, kalakariren irismenetik urrundu. Zuaitzetara igo eta orduan ibili nintzen ara ona, batetik bestera aldatuz, lurra behin ere ukitu gabe. Baina ez ninduan leku jakin baterantz, eta ez da gelditu gabe ere. Iraunkorra ez izate hori neure izaerazkoan nuen, gure taldeko guztiek bezala. Aurra nintzen gainera, eta sarri-sarri gelditzen nintzen bidean jolas egiteko. Etxetik alde egitean gertatu zitzaizkidanez, oroitzapen lauso bat baizik ez zait geratzen. Ez zaizkit agertzen ametsetan. Gauza asko ahaztu ditu nire beste horrek, garai horretakoak batez ere. Ez naiz gauza izan, ametsak zuaitzetako etxetik alde egin, eta aitzuluetara iritsi nintzen arteko bitarte hori betetzeko moduan banan-banan antolatzeko.
Gogoan dut eremu zabaletan ibili nintzela behin baino gehiagotan. Ikaraz igarotzen nituen, lurrera jaitsi eta ahal nuen abiada bizienean lasterka eginez. Gogoan dut egun euritsuak eta egun eguzkitsuak ere izan zirela. Luzaro xamarra ibili nintzen beraz inondik ere bakarrik. Amets asko egin ditut, batez ere euritan izaten nuen sofrikarioaz. Goseak eragiten zidan oinazeaz, eta gosea nola baretzen nuen. Oso sartuta daukat tontor soil bateko arkaitzetan, sugandilak harrapatzen areitu nintzeneko oroitzapena. Harri azpira joaten zitzaizkidan, eta ihes egiten zidaten gehienetan. Baina batzuetan harria irauli eta bat harrapatzen nuen. Suge ekuseatu ninduten tontor hartatik. Ez zidaten segi. Eguzkitan berotzen zeuden harri zapaletan besterik gabe. Baina halako beldurra nien erentziaz, non segi izan balidate bezain bizkor ihes egin bainuen handik. Gero, zueiz gazteen azal mingotsa oskatu nuen. Oroitzapen lauso bat dut, intxaur berde asko jan izana, beren oskol bigunarekin eta mami esnetsuarekin. Eta oso garbi gogoratzen dut urdaileko mina izan nuela. Baliteke intxaur berdeek eragina izatea edo sugandilek behar bada, ez dakit. Baina bai, badakit suerte handia izan nuela, kolikoarekin lurrean iraulika egin dituen orduetan jan ez nindutelako. 5. kapitulua. Bat-batean agertu zitzaidan estena, basotik irten bezain laster. Zabaldi handi garbi baten ertzean nengoen. Zabaldiaren alde batean haitz garai batzuk altxatzen ziren, bestean ibaia zegoen. Ibai ertza piko-piko jaisten zen uretara, baina sarguneak zeuden han eta hemen, noizbait luiziak izandako leku batzuetan. Haiek ziren haitzuloetan bizi zen gure taldearen edalekuak. Eta huraxe zen ustekabean topatu nuen jendearen bizileku nagusia. Herriska bat zela esango nuke, hitzorren esanahia zertxobait behartuta. Ama, kalakari eta ni eta bakandurik bizi ziren beste batzuk, aldirietako biztanleak bezala edo ginen. Gure taldeko kideak ginen, hartatik urrun xamar bizi baginen ere. Etzen lehengo lekutik oso urrun, ara iristeko astebete behar izan banuen ere. Nora ezean ibili nintzelako. Zuzenean joan izan banintz, ordu betean egingo nukeen bideura. Gatozen berriro harira ordea. Basoaren ertzetik malkarretako leizeak zabaldia eta edalekuetara jaisteko maldak ikusi nituen. Eta zabaldian gure taldeko kide asko. Astebete ibili nintzen aurra eta galdurik. Denbora horretan bat ere ez nuen ikusi nire arrazakorik. Izuaren mende eta babesi gabe ibili nintzen. Eta orain, nire kidekoak ikusita, poza gainezkan egoen, eta alai joan nintzaien lasterka. Gauza harrigarri bat gertatu zen orduan. Ikusi nindutelarik, alarma oiuka hasi ziren batzuk, eta bat-batean, ihes egin zuen gure talde osoak, izuz eta negarrez. Haitzetan saltoka eta arrastaka, beren haitzulo sarreretatik barrura ezkutatu ziren. Bat salbu, haurtxo bat, nahasmendu hartan labarraren oinean utzi baitzuten. Etxi-etxian ari zen negarrez. Ama haitzulotik atera zen, aurrak amaren gana jauzi egin eta estu-estu heldu zion, harka haitzulora zeraman bitartean. Bakar-bakarri nengoen. Lehen beteri zegoen zabalgunea utzi geratu zen bat-batean. Babesik bat ere gabe eseri nintzen neharrez. Ez nuen ulertzen. Zergatik ihes egin ote zidan taldeak. Gerora jakin nuen, haien ohiturak ezagutu nituenean. Basotik eginalean lasterka azaltzen ikusi nindutenean, piztiaren bat segika nuela iruditu zitzaien. Nire agertze zalapartatsuak sakabanarazi zituen. Eseri eta haitzulo sarreretara begiratu nuenean, ohartu nintzen niri begira nuela talde osoa. Handi pixka batera buruak ateratzen hasi ziren. Geroxeago elkarri oska. Iskanbila eta zalaparta hartan asko ez ziren bere leizetan sartu. Gazteetako batzuk besteren haitzuloetan babestu ziren. Amek ez zieten beren izenez deitzen,
Asmazio hori egin gabe zegoen oraindik. Ez zuten izenik, amek negarrezko oihu larriak egiten zituzten, eta txikitxoek ezagutu egiten zituzten. Neuk ere, ama egon izan balitz eta deitu izan balit, segituan ezagutuko nukeen haren ahotsa, beste 1000 amen hotsen artean, eta baita berak nerea ere, beste 1000aren artean. Hartan jarraitu zuten alditxo batez deiek eta erantzunek, baina beldur handiegia zuten aitzuloetatik irten eta zabalera jaisteko. Halako batean bat jaitsi zen. Leku handia izango zuen nire bizitzan, eta dagoeneko eragin handia zuen gure taldeko kideen bizitzan. Begigori zen. Halaxe deituko dugu historian honetako horrietan, betazala gorriturik eta begiak erreta zeuzkalako, eta horrek, basatikeria izugarri aldarrikatuko balu bezala, itxura bitxi bat ematen ziolako. Haren arimaren kolorea ere gorria zen. Munstro bat zen, zentzu guztietan. Gorputzez erraldoia. Pixuz 160 libra unak izango zituen. Gure ekidekoetan ikusi dudan sendoena. Ez suaren gizonen artean, ez zuaitzetako gizonen artean, ez dut ikusi izan halako tamainakorik. Inoiz edo behin egunkarietan gure atleta edo borrokalari modernoen deskripzioak topatuta, galdetu izan diot neure buruari, zertan amaituko zuketen horietako nenek ere, begigoriri aurre egin behar izan baliote. Ez dut uste aukera handirik izango luketenik. Bere burdinazko atzen atzaparkada batez tiraldi bat eman eta giharrak erauziko zizkien, edo besondoko giharra errotik aterako zien gorputzetik. Zaplada bat, errebeskada bat, eta arrautza oskola bezalaxe zanpatuko zien burezurra. Hanka izugarri haien edo atzeko eskuen, kolpetxo bat aski, tripak ateratzeko. Lepoa bihurritu eta utziko lieke, eta badakit masailak estutu utxarekin, lepoko zaina eta ezurra biak batera ebakiko lizkiekela. Eserita zegoen lekutik gauza zen 20 oineko jauzia egiteko. Ikaragarri iletsua zen. Gure artean arrotzeko gauza izaten zen ile gutxi izatea. Arkordea, alde guztietan ilea zuen, besapean bezala besagainean, eta baita belarrietan ere. Eskuko aurrak, oin azpiak eta betazpiak, horietxek zituen bakarrik hileri gabe. Itxusia ikaragarri, ahoa irribarrean kerrez bihurritua eta Espainier hori esker gaura ezin hobeto egokitzen zitzaizkion bere begi izugarriekin. Halakoxea zen begigori. Kontu handiz atera zen aitzulotik kanpora eta zelaira jetzi zen. Niri jaramonik egin gabe, ingurura begiratzen hasi zen. Gerritik gora makurtuta ibiltzen zen, hainbesteraino makurtzen zen eta hain luzeak zituen besoak, non urras bakoitzeko ukitzen baitzuen lurra atzkoskorrez alde bietan. Baldarra zen erdizutik ibiltzeko jarrera horretan, eta egiaz jotzen zuen lurra atzkoskorrez gorputza orekatzeko. Baina begira, denoi irabazten zigun lasterka. Goberriz oso baldarra ginen horretan. Areago, gure artean gutxi ziren ibiltzean atze koskorretan bermatzen zirenak. Atabismoz gertatzen zen hori, gertatzen zenean, eta begigori zen atabismorik handiena. Horixe baitzen ura, atabismo bat. Gu zuaitzetako bizitzatik lurreko bizitzaran zaldatzen ari ginen. Belaunaldi askotan ari ginen aldakuntza horretan, eta gorputza eta ibilera ere aldaturik genituen. Begigori berriz zuaitzetako gizon primitiboago baterako atzerakada zen. Gure taldean jaioa zenez, gure artean geratu zen. Izan ordea, atabismoa zen gure artean. Beste nonbait zegokion lekua. Adi eta zelatan ibili zen, zabaldian ara ona, zuaitz tarte eta ara begira. Ustez atzetek etorriko zitzaidan piztia eiztaria ikusi naiz. Eta ura horretan ari zen bitartean, aitzuloetako sarreretan pilatu zen talde guztia begira. Azkenerako, arriskurik etzela ohartu zen itxuraz begigori. Maldagorenetik edalekuetara begiratu bat egitera joan eta itzuleran zetorren. Gertura etorri zen, baina niri erreparatu ere gabe. Ezerrez baliz bezala jarraitu zuen bere bidea, nirekin topo egin zuen arte, eta orduan, besterik gabe, sinetsi ere ezinezko bizkortasunez sekulako zaplada bat eman zidan. 10 bat oin botan induen atzera,
lurrera erori nintzen arte. Eta gogoan dut oraindik, kolpea igarota ere, konortea erdigaldurik nengoen arren, nolako barre eta oihu iskanbila basatia iritsi zitzaidan aitzuluetatik. Txantxa bikaina zen, garaia hietan behintzat, eta pozik hartu zuen gure taldeak. Horrelaxe egin zidaten harrera taldean. Begigorik ez zidan gehiago jaramonik egin, eta libre nintzen negarra lazotin nahi nuen egiteko. Emakume batzuk jakiminez inguratu zitzaizkidan eta segituan ezautu nituen. Aurreko urtean amak urritzak zeuden trokara eraman ninduenean topatu genituen berberak ziren. Baina berealaxe utzi ninduten bakarrik, eta dozena bat mutiko lotsagabe eta txantxazale agertu zen haien ostean. Inguruan korro bat egin eta behatzez seinalatzen ninduten imintzioka, zirikatuz eta atximurreginez. Beldurtutan nengoen, eta hasieran egonarriz paireatu nuen dena. Gero ordea, haserreak hartu ninduen, eta hozka eta atzamarka ekinion ausartenari. Zein izango eta belarri makur. Belarri bat baizik zutitu ezin zezakelako deitzen dut horrela. Beste belarria zintzilik erabiltzen zuen beti, indarrik eta mugimendurik gabe. Istripuren batean giharrak ondatu zitzaizkion nonbait, eta erabiltzeko gauza ez zela geratu zen. Elkarri lotu eta su eta garrekin genion, aurrek borrokan ari direnean egin ohi duten bezala. Elkarri hozka eta atzamarka, hiletatik tiraka, indarka, lurrean itzulika. Gogoan dut, geroago unibertsitatean jakin nuenez, Nelson erdia deitzen zaion hori egitea lortu nuela. Heldukada horrek abantaila handia eman zidan, baina ez nuen askorik gozatu. Hanka bat okertu eta halako ostikada basatia eman zidan hankaz, edo atzeko eskuaz, non gutxi behar izan bainuen sabela lehertzeko. Askatu egin behar izan nuen, salbatuko banintzen, eta borrokari ekin genion berriro. Belarri makur ni baino urtebete zaharragoa zen, baina ni asko zaserreago nengoen eta azkenean ospa egin zuen. Atzetik jarraitu nion, zabaldian zehar eta ibairazioan malda batean behera. Baina nik baino hobeto ezagutzen zuen lekua, eta urrertzetik joan da, beste malda batetik gora jo zuen. Zabalgunea igaro eta sarrera zabaleko aitzulu batean ezkutatu zen. Ohartu ere baino lehen, ilunpetan murgildutan egoen haren atzetik. Beldurrak hartu ninduen. Ordu arte inoiz ez bain nintzen aitzulu batean sartu. Negarrez eta garrasika hasi nintzen. Belarri makurrek iseka egiten zidan eta ezkututik gainera jauzi eginez lurrera bota ninduen. Etzen arriskatu ordea berriro borroka egitera eta atzera egin zuen. Beraren eta aitzulo sarreraren artean nengoen, eta ezen pasatu, baina han ez zegoela iruditzen zitzaidan. Belarria adi jarri nuen, baina ezin izan nuen asmatu non zegoen. Harriturik utzi ninduen horrek eta kanporatera nintzenean, eseri eta zelatan geratu nintzen. Sarreratik etzen atera hori seguru, eta hala ere handik minutu batzuetara, barrez ari zitzaidan ondo-ondotik. Atzetik abiatu nintzaion, eta aitzuluan barrena eskutatu zen berriro. Hartan ordea, aitzulo sarreran geratu nintzen, atzeraxeago joan eta begira. Ezen atera eta lata guztiz ere ondo-ondoan nuen berriro barrez, eta hirugarren aldiz jarraitu nion aitzuluan barrena. Behin eta berriro egin zidan gauza bera. Azkenean, aitzulo barreneraino jarraitu nion, alferrik bilatu nuen, jakin nahi nuen zer gertatzen zen. Ez nuen ulertzen nola ies egiten zidan. Aitzuluan sartu zen guztietan, behin ere etzen atera, eta hala eta guztiz ere, ondora etorri eta iseka egiten zidan. Horrela, borroka izanez hasi zena ezkutaketa bihurtu zen. Arratsalde osoan jarraitu genuen, tartean behin geldituz, eta adiskidetasun sentimentu alai bat sortu zen gure artean. Azkenerako ez zidan ies egiten, eta elkarren ondoan esertzen ginen, beso ez elkarri heldurik. Geroxeago sarrera zabaleko aitzuluaren misterioa argitu zidan, eskutik heldu eta barrura eraman ninduen. Aitzulu hura beste batekin lotuta zegoen, zerrikitutxo batetik, eta handik igarota berriro kanpora atera ginen. Orain bada adiskide mina ginen. Gainerako gazteak zirikatzera etorri zitzaizkidanean, nirekin elkartu eta eraso egin zien, eta hain gogor egin ere, non bere alaxe laga baikintuzten pakean.
Belarri makurrek bere bizilekua erakutsi zidan. Ezin zidan gauza askorik azaldu hango jokamoldeaz eta ohiturez, ez zuen horretarako behar zen hiztegirik. Baina haren jokabidea ikusiz gauza asko ikasi nuen, eta gero gauzak eta tokiak ere erakutsi zizkidan. Aitzuluaren eta ibaiaren arteko zabaldira eraman ninduen, eta harago, basora eta han, zuhaitzen arteko leku belartsu batean, zuntz sendoko azenarioak jan genituen. Ondoren, ibaian ur freskoa edan eta maldan gora abiatu ginen aitzuluetara. Maldan topatu genuen berriro begigori. Lehenengo gauza belarri makur alde batera baztertu zen, ezpondaren kontra estutuz. Nik ere oharkabean gauza bera egin nuen. Orduan horren besteraino zerk izutzen zuen begiratu nuen. Begigori zen, maldan behera arro zetorrela, bere begi errez basakeriazko begiradak eginez. Gazteenek, guk bezala, ihes egiten ziotela ohartu nintzen. Nagusiek ere mesfidati begiratzen zioten inguruan zebilenean, eta alde batera egiten zuten bidearen erdia ari usteko. Ilunabarra iritsi zenean, zabaldia utzi geratu zen. Taldea aitzuluen segurtasunaren bila ari zen. Belarri makurrek etzalekura eraman ninduen. Arkaitz goreneraino igo ginen beste aitzulu guztiak baino gorago, behetik ikusi ere egiten etzen arrakala estu batera. Belarri makur barruan estutu zen. Nik nekez jarraitu nion, estua baitzuen sarrera, eta harrizko gelatxo baten barruan aurkitu nintzen. Oso txikia zen, oin pare bat baino gehiago ez altu, 3 bat zabal eta 4 luze. Antxelu egin genuen gau hartan, elkarren besoetan kuzkurturik. 6. kapitulua. Gaztetxorik ausartenek sarrera zabaleko aitzuluetan ezkutaketan jolos egiten zuten bitartean, garbi ikusi nuen aitzulu haietan inorretzela bizi. Haietan inorrezen geratzen gau ez lo egitera. Sarrera estuko aitzuluak baizik ez ziren erabiltzen lotarako, zenbat eta sarrera estuagoa orduan eta hobeto. Gau eta egun haietan bizitza neketsua bihurtzen ziguten eizapiztien izuagatik izaten zen hori. Belarri makurrekin lehenengo aldiz lo egin nuen gauaren biharamun goizean, ohartu nintzen zein zen sarrera estuko aitzulu horien abantaila. Goizeko lehenengo argiarekin batera, ezpata agin tigrea zabaldian agertu zen. Gure taldeko 2 jaikita zeuden. Zalaparta batean ihes egin zuten. Ez dakit izuak hartuta ala ezpata egin hurbilegi zutelako, eta labarrean arrakaletaraino igotzeko betarik eman etzielako izan zen. Gauza da, aurreko arratsaldean belarri makurreta biok jolasean aritutako sarrera zabaleko aitzuluan sartu zirela arrapaladan. Barruan zer gertatu zen ez dago esateko modurik, baina aixe atera daiteke gure taldeko bilagunek zerrikitutik beste aitzulora ihes egin zutela. Zerrikitu hura estuegia zen, ezpata egin igarotzeko, eta sartu zen bide beretik itzuli zen berriro, amorruz eta asarre. Bistan zegoen gaueko izan ez zuela arrakastarik izan, eta gosaltzeko gutakoren bat jatea espero zuela. Taldeko 2 kideak beste aitzulo sarreran ikusi, eta haietara jauzi egin zuen. Haiek pasadizotik zehar lehengo aitzulora ihes egin zioten berriro, jakina. Lehen baino ere asarreago atera zen mehatxuka. Sekulako iskanbila sortu zen gure artean. Malkar gainetik pilaka atera ginen arrakaletatik eta erlaitzetatik, 1000 modutan nuluka eta garrasika. Imintzio bitxiak egiten genituen oiuka, horixe egintzen zigun senak. Ezpata egin bera bezain aserre ginen geure, gure aserrea beldurrarekin nahasten zela salbu. Gogoan dut inor baino imintzio eta garrasi gehiago egiten nuela. Ez besteen ereduari segiz bakarrik, barrenak haiek egiten zutena egiteko agintzen zidalako baizik. Ilea lasturik ikara batean nengoen amorru sutu eta itxu batez. Ezpata egin zaharrak aitzulo batera eta gero bestera jo eta jo jarraitu zuen. Taldeko biek ordea, 2 aitzuluen arteko pasadizotik igaro eta ihes egiten zioten. Bien bitartean, gainerako guztiok erasoari ekin genion labar gainetik. Aitzulotik kanpora ateratzen zen bakoitzeko, harrika erasotzen genion. Hasieran pendizean behera botatzen genizkion, baina berehala hasi gintzaizkion indar guztiaz jaurtitzen. Bombardak eta horre guregana erakarri zuen ezpata ginen arreta,
eta are gehiago amorrarazi zuen. Taldeko biei jarraitzeari utzi, eta hitzetatik gora abiatu zen erpeak arkaitzetan hiltzatuz, goraka etorri ala horro eginez. Haren itxura ikaragarria ikusirik, haitzulo barrenetan babestu ginen denok. Badakit, zeren kanpora azaldu behin nintzen, eta malkarra utxik zegoela ikusi behin nuen, eta hantxe ezpata egin, laprastegin eta behera irristakazioala. Animu oio bat eginien denei eta taldeak bete zituen berriro haitz guztiak, garrasika, eta harriak lehen baino ere ugariago joan ziren maldan behera. Ezpata egin amorruak erotzen zegoen, behin eta berriro saiatu zen malkarrean gora, batean sarrera estuko lehenengo haitzuluetara ere iritsi zen, baina ezin izan zuen barrura sartu. Igotzeko egiten zuen saio bakoitzeko izuak hartzen gintuen, horrelakoetan barruan ezkutatzen ginen ia denak hasieran, baina batzuk zeuden lekuan geratzen hasi ziren ari harrika egiteko, eta azkenerako dena geratu ginen harri zaparrada batean. Halako piztia indartsurik inoiz etzen ikusi horren barregarri menderatuta. Min izugarri hartu zuen bere arrotasunean, hain izaki txikita haulek menderaturik. Zabaldian geldi eta begira geratu zitzaigun horroka isatsa astinduz, inguruan erortzen zitzaion harri zaparradari iesi. Une batean, harri bat botanion, eta une horretan gora begiratu zuen. Muturrean jo nuen. Sekulako jauzi egin zuen lauan kakairian zituela, ustekabeagatik eta kolpeagatik horroka eta uluka. Menderatuta zegoen eta bazekien. Itxura duina hartu, eta handi itxurak eginez urrundu zen harrien hantzi hartatik. Zabaldiaren erdian gelditu eta arretaz eta gosez begiratu zigun atzera. Haserre zegoen janga begiratu zelako. Gu ginen janari ugaria, inguratu bai, baina harrapatu ezina. Haren itxura ikusita algara bat lehertu zen gure artean. Burlaz eta zarataz egiten genion barre, denok. Animaliei etzaie gustatzen burla egiterik. Inork barre egiten badie, haserretu egiten dira. Eta horrelaxe mindu zuen gure barreak ezpata egin. Horro eginez giratu zen, eta labarrean gora egin zuen berriro, horixe nahi genuen guk. Borroka zena jolas bilakatu zen, eta sekulako gozamena hartzen genuen ari harrika eginez. Baina eraso hura etzen asko luzatu. Bere alaxe itzuli zen bere zentzu onera, gure harrikadek bete-betean jotzen baizuten gainera. Oraindik ere gogoan dut haren begia gu botatako harrikada batek jo eta hunditu eta ia itxita. Eta oso garbi ikusten dut oraindik ere haren irudia, basoaren ertzean geldi, hara erretiratu baitzen azkenik. Atzera begiratzen zuen guregana, Espainiako kertuta bere letagin arraldoien zuztarra ere erakutsiz, hilea laztuta eta isatsa astinduz. Berriro horro bat egin eta zuaitz artean ezkutatu zen gure bistatik. Orduan sekulako hitzjarioa hasi zen gure artean. Mordoka atera ginen gure zuluetatik. Haren erpeek malkarreko haitzetan utzitako arrastoak aztertu eta denek batera hitz egiten genuen. Ezpata eginek bi sarrerako haitzuluraino segizien bietako bat gaztetxo bat zen, erdi aurre erdi gaztea. Arro irten ziren beren babeslekutik eta guk inguruan pilaturik miresmenez begiratzen genien. Horretan, gazteenaren ama azaldu zen eta haserre bizian erasozion belarrietatik tiraka, hila erauzi beharrean deabruaren moduan garrasika. Emakume handi sendo bat zen oso hiletsua, eta semeari eman zion astindua gozamena izan zen taldearentzat. Barre marruka egiten genuen elkarri helduz eta gure pozean lurrean iraulika. Izumenaren erreinuan bizi baginen ere, gure taldea barrezalea zen oso. Umore ona genuen. Gure pozak gargantuarenen gisakoak izaten ziren, ez zuten neurririk izaten. Ezen erdizkako gauzarik. Zerbait barregarria bazen, zen bezala hartuta algaraz lehertu behar genuen, eta gauzarik soilen arruntenak harrigarrieak iruditzen zitzaizkigun. Bai, barrezale handia ginen, egon seguru. Ezpata egin tratatu genuen modu hartantxe tratatzen genituen gure herriska inbaditzen zuten animalia guztiak. Gure ibilbideak eta delekuak geuretzat gordeta geneuzkan, eta gure inguruko lurretan sartzen ziren edo zebiltzan animaliei bizimoduan negargarria bihurtzen genien.
Eizako piztia basatienei ere, halako moduan jazartzen genien, non ederki ikasten baitzuten gure lekuak bakean uzten. Gu ez ginen nahiek bezala borrokalariak, maltzurrak eta koldarra ginen, eta maltzurkeriari eta koldarkeriari eta izutzeko genuen joera neurrigabeari esker iraun genuen bizirik, mundu sortu berri hartako ingurumen etsai hartan. Belarri Makur ni baino urtebete zaharragoa izango zen nik uste. Bere orduarteko historia zer izan zen ezin zidan kontatu, baina haren amaren arrastorik inoiz ikusi ez nuenez, umezurtza izango zela uste nuen. Nola nahi ere gurasoak izateak ez zuen askorik inporta gure taldean. Ezkontza hasieran zegoen oraindik, eta bikoteak beti zuen haserretzeko eta bereizteko bidea. Gizon modernoak dibortzioaren instituzioarekin gauza bera egiten du lege barruan. Baina guk ez genuen legerik. Ohiturak ziren gure araua, eta gai honetan hain zuzen promiskuo xamarra ginen. Nola nahi ere, kontaketa honetan aurrerago ikusiko den bezala, ordurako bagenuen joeratxo bat geroago beren barrenean ohitura hori hartu zuten tribuei sendotasuna eta boterea emango zien monogamiarako. Ni jaio nintzenerako bazen gainera elkarri fideltasuna gordetzen zioten bikoteren bat edo beste, amaren inguruan zuaitzetan bizi zirenen artean. Talde barreneko bizitzak ez zuen laguntzen monogamiarako. Horregatik, elkarri fideltasuna zioten bikoteek alde egiten zuten gure taldetik, beren gisara bakarri bizitzeko. Bikote horiek urteak egiten zituzten elkarrekin, baina senarra edo emaztea hiltzen bazen edo piztiaren batek jaten bazuen, bizirik geratzen zenak beti aurkitzen zuen beste bizilagun bat. Gauza batek utzi ninduen harrituta, taldean bizi izan nintzen lehenengo egunetan. Bazen izenik gabeko eta ezin adierazizko izu bat denak mendean zituena. Hasieran noranzko kontu bazela iruditu zitzaidan. Gure taldea ipar-ekialdearen beldur zen, zeru mugaaren beldurrez bizi zen. Sarritan begiratzen zuten harantz eta beste inorantz baino alarma handiagoz begiratu ere. Belarri Makur eta biok, zuztar gizenezko azenarioak sasoirik onenean zeudenean aie jatera ipar-ekialdearantz joaten ginenean, inoiz baino erabeago bihurtzen zen. Uzkinak, azenario handi gogortuak eta txiki maskalak janda, nahikoa izaten zuen orotixago menturatu baino. Han helduak eta inorkukitu gabeak egon arren. Ni ausartzen nintzenean herrietan egiten zidan eta etzen ados egoten. Alde hartan arrisku beldurgarri bat zela adierazten zidan, baina bere hizkuntzaren urritasunak ez zion uzten arrisku ikaragarri hura zer zen adierazten. Janaldi eder askoak egin nituen horrela, bera alferriko orroka eta garrasika ari zitzaidan bitartean, ez nion ulertzen. Ni azti egoten nintzen beti, baina ez nuen arriskurik ikusten. Beti ateratzen nuen kontua zenbateko distantzia zegoen hurbileneko zuaitzera, eta banekien lehoiak edo ezpata aginek, kolpetik azalduta ere, harrapatu baino lehen iritsiko nintzela haren babesera. Arras batez, ia ilun zela, iskanbila handi bat sortu zen arriskan. Sentipen bakar batek pizten zuen taldea izumenak, taldea labarretan pilatuta zegoen iparraki aldera begira eta harantz seinalatuz. Ez nekien zer zen, baina istintuz nire aizulotxoko babesera abiatu nintzen lasterka, begiratzeko biratu baino lehen. Eta orduan ikusi nuen lehendabiziko aldiz, errekaz beste aldean, urruti, iparreki aldera, kearen misterioa. Inoiz ikusi nuen animaliarik handiena zen. Suge munstro bat zela iruditu zitzaidan, zuti burua zuaitzi garaienen gainetik jasota, aurrera eta azera zabuka. Hala eta guztiz ere, ez dakit nola, taldearen jarrerarengatik, egiazko arriskua kea etzela antzemanion, beste zerbaiten seinalea zirudien beldurrark. Beste zer hori zer zen ezin nuen asmatu, eta beraiek ezin zidaten esan. Baina bere alaxe jakingo nuen, eta ulertuko nuen ura beldurgarriagoa zela lehoia baino, ezpata agin tigrea baino, sugeak berak baino, horiek baino gauza beldurgarriagorik ezer ezin izan zitekela bazirudien ere. 7. kapitulua. Agin mailatu ere bere kontura bizi zen mutiko horietako bat zen. Ama aitzuloetan bizi zuen, baina beste bi seme etorri ziren ondoren eta kanpora bidali zuten,
bere kabuz bizi zedin. Aurreko egunetan ikusi genuen gertaera hori, eta ez gozamen gutxiz, hala ere. Agin mailatuk ez zuen alde egin nahi, eta ama itzulotik urrundu bezain laster, berriro sartzen zen ezkutuka. Ama itzuli eta han aurkitzen zuenean, ikustekoa izaten zen nola asarretzen zen. Taldearen erdia hantxe geratzen zen ikuskari hura ikusteko. Amaren horroak eta garrasiak entzuten ziren lehendabizia itzulotik. Gero jipoiotsak eta agin mailaturen oihuak. Orduan bi anaia gazteagoak ere sartzen ziren, eta azkenik, miniaturazko sumendi baten eztanda baliz bezala, kanpora jaurtitzen zuten agin mailatu. Egun batzuen buruan behin betirako bota zuten etxetik. Zabaldiaren erdian egon zen lantua jotzen, ordu erdi gutxienez, eta gero belarri makurrekin eta nirekin bizitzera etorri zen. Gure itzulua txikia zen, baina ondo estutuz gero bazegoen lekua hiruontzat. Ez naiz gogoratzen agin mailatuk gau bat baino gehiago egin zuenik gurekin. Horregatik berehalaxe gertatu zitzaion istripua nik uste. Eguerdi batez izan zen. Goizean azenarioz hasi ginen eta ondoren, jolasetan axolagabeturik, aurreragoko zuhaitz handietara joaten ausartu ginen. Ez dut ulertzen nola gainditu zuen belarri makurrek bere betiko beldurra. Jolasaren eraginez inondik ere. Gustura ari ginen zuhaitzetan atxiloketan. Ura atxiloketa. 10-15 oineko jauziak egiten genituen ez errezbalira bezalaxe. Guretzat hutsaren hurrengoa zen 20-25 oineko altueratik behera jauzi egitea. Beldurra eta guzti ematen dit nolako jauziak egiten genituen esateak. Helduago eta astunago egin ginenean ikasi genuen jauzi horietan kontu gehiago erabiltzen. Baina adin hartan gure gorputza zaina eta kirioa besteik etzen, eta edozer egin genezakeen. Agin mailatuk aparteko zalutasuna zuen jolas horretan. Ura beste inor baino gutxiagotan geratzen zen atxilo, eta jolasean ari ginenean beti asmatzen zuen zilipurdi zailen bat, ez belarri makur ez ni egiteko gauza ez ginena. Egia esateko beldur ginen saioa egiteko ere. Gutakoren bat atxilo zenean, agin mailatu bagenekien zuhaitz baten goreneko adarretaraino igotzen zen beti. Handik lurrera 70 batoin izango ziren, eta erorikoari eusteko ez errez azpian. Bera baino 20 batoin beherago, haren perpendikularretik 15 batera, beste zuhaitz baten adar sendo bat zegoen. Azkeneko adarreraino jarraitzen genionean, aurre egin eta zabuka hasten zen agin mailatu. Horrek aurrera jarraitzea eragozten zigun, jakina. Baina beste helburu bat ere bazuen. Egin behar zuen jauziari bizkarra emanez egiten zuen zabuka. Eta harrapatzera gindua zen unean, askatu egiten zuen. Zabuka egiten zuen adarra, jauzio ohol bat bezala erabiltzen zuen. Erortzean urruti jaurtitzen zuen atzeraka. Erori zioala, alboka okertzen zen aidean, heldu behar zion adarraren aurrez aurre geratzeko. Adarra okertu egiten zen kolpeagatik, eta inoiz pitzatze hots beldurgarri bat ere entzuten zen. Baina inoiz ez zitzaion zartatu, eta beti ikusten genuen berriro osto artean agin makurren aurpegia garaipenezko irribarrea eginez. Niri tokatu zitzaidan atxilo egotea agin mailatu saiatu zen azkenengo hartan. Adarraren puntaraino igo zen eta zabuka hasi. Gerturatzen ari nintzaion. Horretan, belarri makurren alarma oihu ito bat entzun zen. Behera begiratu eta adar nagusia zuhaitzaren enborretik bereizten zen lekuan ikusi nuen, enborraren kontra estutzen. Neu ere adar lodiaren kontra estutu nintzen, instintuz. Agin mailatuk kulunkatzeari utzi zion, baina adarra etzen gelditu, eta haren gorputzak gora eta behera jarraitu zuen ostoikararen erdian. Abarriar baten zarata hotsa entzun da, behera begiratu eta suaren lehenengo gizona ikusi nuen. Isil gordeka zebilen lurrean, zuhaitzari begira. Animalia basatiren bat izango zela pentsatu nuen hasieran, gerri inguruan eta bizkarrean arzlarru puska bat baitzuen. Ondoren, haren eskuak eta oinak ikusi nituen eta azpegiak argiago.
neure motakoen antz handia zuen, salbuta gu bezain iletsua etzela eta oinak guk bezain eskuen antzekoak ez zituela. Izan ere, geroago ikusi ahal izan nuenez, ura eta haren kideak gu baino hile gutxiagokoak ziren, gu zuaitzetako gizonak baino hile gutxiagokoak ginen bezalaxe. Segituan ohartu nintzen ura ikusi nuenean. Ura zen kearen misterioak adierazten zuen iparrekialdeko izumena. Harritutan nengoen hala ere. Etzen izutzeko ezer. Begigori bera edo gure gizonik indartsuenetako edozein, nahikoa eta gehiago zen harentzat. Zaharra zen gainera, urtek zimurtua eta aurpegiko ilea zuriturik zeukan. Hanka bat erren eta gaizki zeukan gainera. Zalantzarik ezen, ies egin ahal izango geniola, eta bizkorrago igoko ginela, ezingo gintuen harrapatu. Nik inoiz ikusi gabeko gauza bat zerabilen ordea eskuan, arkua eta gezia. Baina garai hartan ez batak ez besteak ez zuten ezer esan nahi niretzat. Nola ulertuko nuen bada eriotza zurpuska okertu hartatik geneukala zelatan. Baina belarrin makurrek bai, ark bazekien. Ark lehendik ikusiak zituen nonbait suaren gizonak, eta bazekien haien berri. Suaren gizona begira aritu zitzaion eta zuaitza inguratu zuen. Belarrin makurrek ere enborra inguratu zuen, enborra bere eta suaren gizonaren artean utziz beti. Suaren gizona bestaldera jiratu zen bat batean. Belarrin makurre ere, ustekabean harrapaturik, bizkor jiratu zen, baina ezin izan zuen ezkutatu suaren gizonak arkua tenkatu baino lehen. Neronek ikusi nuen gezia egan, belarrin makur utsegin, adar beso bat ukitu eta lurrera erortzen. Pozez dantzan hasi nintzen igotan nengoen adarrean, jolasa zen. Suaren gizona belarrin makurri gauza jaurtika, gu ere elkarri gauza jartitzen aritzen ginenean bezalaxe. Jolasak beste pixka batean iraun zuen oraindik, belarrin makur ordea etzen berriro agerira atera. Orduan suaren gizonak etxi eta utzi egin zuen. Ni aurrera makurtu eta adarretzanetik zarata ateratzen hasi nintzaion, jolas egin nahi nuen. Gauza hartaz ni jotzen saia zedila nahi nuen. Begiratu zidan, baina zidan jaramonik egin. Agin mailaturi erreparatu zion. Adarpuntan baitzegoen oraindik nahi gabe zabu pixka bat egiten. Lehenengo gezia zerurantz atera zen. Agin mailatuk izu eta oinazezko oihu bat egin zuen, geziak bete-betean jo zuen. Horrek beste itxura bat ematen zion gauzari. Bertatik joan zitzaidan jolasgura, eta adarratzean estutu nintzen berriro ikara batean. Beste gezi bat eta beste bat atera ziren egan. Ez zuten jo agin mailatu, osto artean ziztu egiten zuten. Arku handi bat osatu eta lurrera erortzen ziren berriro. Suaren gizonak berriro tenkatu zuen arkua. Lekuz aldatu zen, urras batzuk egin eta berriro aldatu zen. Arkuaren sokak dardara ozena egin zuen, gezia zuzen atera zen, eta agin mailatu ikaragarrizko alarau bat botaz, adarretik behera erori zen. Biraka erortzen ikusi nuen. Beso eta hanka, besterik ez zirudien. Gezik irtena bularretik ateratzen zitzaion, eta gorputzak egiten zuen itzuli bakoitzean agertzen eta desagertzen zen. Zuzen erori zen, garrasika, 70 oineko goieratik. Zartada hots sor batez jo zuen lurra, botetxo bat egin zuen eta lurrean geratu zen. Artean bizirik zegoen, mugitzen eta bihurrik atzen ari zen eta, oinez eta eskuez atzaparka. Oraindik gogoan dut suaren gizonura, harri bat hartuta harengana lasterka joan eta buruan jotzen. Eta gero, ez naiz gehiagoz gogoratzen. Aurra nintzenean, oihuka eta izuturik esnatzen nintzen, ametsean une horretara iristen nintzenean. Eta sarritan ama edo inudia aurkitzen nuen ansiaz eta larri, ohe ondoan, eskua zilea laztanduz eta esanez, han zeudela eta ez nuela zertaz beldurturik. Urrengo ametsa, izaten ditudan segidan, belarri makur eta bioko janean zehar ies egin genuenekoarekin hasten da beti. Suaren gizona, agin mailatu eta tragedia izandako zuaitzak desagertu dira. Belarri makur eta biok zuaitzez zuaitz iesi goaz, izuturik eta zuhur. Oinaze erregarri bat sentitzen dut eskuineko eskuan.
Suaren gizonaren gezi bat da, punta eta makila haragitik alde bietara agerian direla. Geziaren tirakadak eta presioak, oinaze bizia eraginez ezik, mugimendua eragozten dit eta ez dituzten belarri makurri jarraitzen. Azkenean gelditu egin nintzen, zuhaiz baten adarren babesean kuzkurturik. Belarri makurrek aurrera jarraitu zuen. Negarrez deitu nion gogoan dut oraindik, eta gelditu eta atzera begiratu zuen. Niregana itzuli zen, nire adarrera etorri eta gezia aztertzeko. Tiraka ateratzen saiatu zen, baina alde batetik punta bizardunak eutsi zion, eta bestetik isats lumadunak. Sekulako oinazea egiten ziren gainera, eta geldiarazi egin nuen. Une batez hantxe geratu nintzen gordeta, belarri makur urduri, alde egiteko irrikaz, batera eta bestera begira ari zen, beldurraren beldurrez. Ni isilka negarrez eta intzirika. Belarri makur beldurrak akabatzen zegoen, eta beldur guztiarekin ere, nire ondoan geratzea, gizakia bere guztien ahalsuena egiten lagundu duten altruismoaren eta adiskidetasunaren erakusgarritzat hartu nuen. Berriro saiatu zitzaidan, gezia haragitatik ateratzen, baina haserretuta geldiarazi nuen. Orduan, makurtu eta geziaren kirtena hortzikatzen hasi zen. Horretan ari zen bitartean, geziari tinko eusten zion bi eskuen artean, zauria ezabaltzeko. Bien bitartean ni bere kontra bermatzen nintzela. Sarritan gogoratzen dut eszena hori. Gubiok, unmemoko hutsak, gure taldearen haurtzaroan, bata bere izumena gainditzen eta ihes egiteko agintzen dion bereko ikeriari nagusitzen, nire ondoan geratu eta laguntza emateko. Eta horretan agertzen zait une hartan zantzutan baizik ez zegoen guztia, eta ikusten ditut Damon eta Pitias, salbamenduko eskifaiak, guruze gorriko erizainak, martiriak, irtenbideri gabeko itxaropenen gidariak, Aita Damian, Kristo bera, eta lurronetan izan diren eta beren kemenaren jatorrizko aztarrenak, agin mailatu belarri makur eta mundu sortu berri hartako beste hainbat biztanle ez ezagunen arteko lotura primitibo oies haietan dituzten gizon handi guztiak. Belarri makurrek geziaren punta murtsikatuz kendu zuenean, aixe atera zuen makila ere, iesari emanion berriro. Oraingoan ordea berak geldiarazi ninduen, hankatik odola turrustan ari zitzaidan, zain txikiren batzuk eten zitzaizkidan nonbait. Belarri makur adar punta batera igo eta osto berri eskutada bat hartu zuen. Txaplata bat egin zuen, balio izan zuen odola segituan gelditu zen eta. Elkarrekin jarraitu genuen aitzuluetako babesera itzultzeko. 8. kapitulua. Oso ongi gogoratzen naiz etxetik alde egin ondoko lehenengo neguaz. Amets luzeak izaten ditut hotzetan eserita ikara batean nagoela. Belarri makur eta biok elkarren ondo-ondoan eserita, besoez eta hankez elkarrestutuz, arpegia hotzez urdinduta eta hortzak karraska. Hotza goizaldean izaten zen batez ere gogorra. Izotz ordu haietan lo gutxi egiten genuen, eguna noiz argituko eta noiz berotuko zain, elkarrekin kuzkurturik ozminduta eta oinazetan. Kanpora ateratzen ginenean, intzigarrak karraska egiten zuen oinen azpian. Goiz batean izotza aurkitu genuen edalekuko osineko ur geldien gainean, eta zurrumurru handi bat sortu zen gure artean ari buruz. Ezur handi agure zaharra zen gure taldeko kiderik zaharrena, eta ordu arte inoiz ez zuen halako gauzarik ikusi. Oraindik ere gogoan dut nolako begiradak eskatsu negartia zuen, izotza aztertuz. Beti etortzen zitzaigun begietara begirada negarti hori zerbait ulertzen ez genuenean, edo adierazi ezinezko desira lausoren baten ziztada sentitzen genuenean. Begigorik ere triste eta negarti zirudien izotza aztertzean, eta iparreki alderantz begiratzen zuen ibaiaz gaindi, suaren gizonen eta azken gertaera horren artean loturaren bat ikusiko balu bezala. Baina goiz hartan ezpada beste inoiz ez genuen izotzik aurkitu, eta huraxe izan zen pairatu behar izan genuen negurik hotzena. Nik behintzat ez dut gogoan hartan bezalako hotzik egindako negurik. Askotan pentsatu izan dut, geroztik,
Izoz geruza iparraldetik lurra zalera zabaldu ahala etortzekoak ziren ezin konta ahalako negu hotzen aitzindaria zela ura. Baina guk ez genuen ikusi izoz geruza hori. Belaunaldi asko joango ziren gure taldearen ondorengo belaunaldiak hegoalderago aldatu edo bertan geratu eta ingurunearen egoera aldatura egokitu ziren arte. Bizitza alabeharra eta zoria besterik etzen guretzat. Plan gutxi egiten genuen, eta bete gutxiago. Gose ginenean, jan. Egarri ginenean, edan. Gure txai haragi jalei ies egin, gauerako aitzuloetan babestu, eta gainerakoan jolas egin. Hori egiten genuen. Jakinmin bizikoa ginen. Olgatzen errazak, broma eta biurrikeria ugarikoak. Seriotasunik bat ere ez genuen, arriskuan edo asarre ginenean salbu. Horrelakoetan ordea, mehatxua igaro orduko bere alaxe azten zen dena. Logikari gabeak, aldakorrak, aldartetsuak ginen. Ez genuen gandorarik gure erabakietarako. Eta horretan txe irabazten ziguten suaren gizonek. Guk aineskas genuena, haiek soberan zutelako. Zenbait gauzatan alabaina, emozio bizitzan batez ere, baginen gai luzaro erabilitako asmoak burutzeko. Lehen aipatu ditudan bikote monogamikoen kasua, ohitura baten ondoriotzat interpretaliteke behar bada. Baina ezingo da berdin interpretatu zalurekiko izan nuen grina, eta are gutxiago begigoriren eta bion artean beti izan zen gorroto ezkutua. Baina gure aldaberatasunak eta ergelkeriak sumintzen naute gehiena, begiak urruneko bizitza hartara bihurtzen ditudanean. Behin kalabaza puskatu bat topatu nuen. Zuloa gora begira zeukan, osorik zuen aldea beheraka eta euritako urez beteta zegoen. Ur gozoa zen eta edan egin nuen. Kalabaza errekara eraman eta urez bete ere egin nuen. Puska bat edan eta gainerakoa belarri makurri gainetik isuri nion. Eta ondoren bota egin nuen kalabaza. Ez zitzaidan buruan sartu kalabaza ura urez bete eta itzulora eramaterik. Naiz eta gauez askotan egarria izan, tipulak eta berroa jan ondoren batez ere. Inori ez zitzaion buruti pasatzen gauean edatera aitzulotik kanpora ateratzerik. Beste batean beste kalabaza lehor bat aurkitu nuen. Barnean aziek hotsa ateratzen zuten. Aldi batez asko jostatu nintzen, baina jostatzeko gauza bat zen besterik ez. Handik berehala hasi ginen gure taldean kalabazak ura edukitzeko ontzi bezala erabiltzen. Asmatzailea ez nintzen ni izan. Ezur handi agure zaharrari dagokio ohore hori. Eta argitu beharra dago bere adin handiaren premiak izan zirela berrikuntza hori eragin ziotenak. Hala bada, ezur handi izan zen gure taldean kalabazak lehenengo erabili zituena. Era horretara aitzuloan edukitzen zuen edateko ur hornizioa. Izan bere seme bizarmotzena zen aitzuloa, eta aitari zoko bat uzten zion. Guk sarritan ikusten genuen ezur handi edalekuan bere kalabaza urez bete eta gero kontu handiz aitzulora eramaten. Imitazioa oso errotuta zegoen gure taldean. Eta horrela lehendabizi batek, gero beste batek eta ondoren besteak, antzera egin genuen denek, era horretara ur hornizioa egiteko ohitura zabaldu zen arte. Ezur handi agure zaharrak gaixoaldiak izaten zituen batzuetan, eta ezin izaten zuen aitzulotik irten. Halakoetan bizarmotzek bete ohi zion kalabaza. Handi pixka batera, bizarmotzek bere seme ezpain luzeri utzi zion eginkizun hori. Gero, ezur handi sendatu ondoren ere, ezpain luzek jarraitu zion ura eramaten. Gerora gizonezkoek ez zuten uri gehiago garraiatzen, eta emakumeei eta aur azitxoei eginarazten zieten lan hori. Belarri makur eta biok, geuron kontura genbiltzan, geuretzako ura besterik ez genuen garraiatzen, eta askotan burla egiten genien gainerako mutikuei, jolasa utzi eta kalabazak betetzeko deitzen zietenean. Aurrera mendua geldiro egiten zen. Jende larriak ere jolasean ematen zuen denbora gehiena, gaur egun aurrek ematen duten bezala. Horretan, irabazi egiten genien beste animalia guztiei.
Ikasten genuen apurra ere jolasetik edo gure jakiminetik eta interesetik sortua izaten zen. Hain zuzen ere, kalabazaren erabilera hori izan zen taldeak haiekin bizi izan nintzen artean egin zuen asmazio handi bakarra. Hasieran ura gordetzeko besterik ez genituen erabiltzen, hezur handi zaharrak bezala. Egun batean ordea, emakumeetako batek, zeinek ez dakit, kalabaza bat masustaz bete eta itzulora eraman zuen. Handi gutxira, emakume guztiek erabiltzen zituzten kalabaza ustuak, fruituak, intxaurrak eta sustraiak garraiatzeko. Behin ideia abiaturik, aurrera egin behar zuen. Garraiatzeko ontziaren beste evoluzio bat ere, emakumeek eragin zuten. Batzuen kalabaza oso txikia zen nonbait, edo baten bati ahaztu egin zitzaion behar bada. Nola nahi dela ere, bi hosto handi lotu zituen, ertzak ihiz elkarri josi, eta gure kalabazarik handienean sar zitekena baino frutu gehiago ekarri zuen. Horretaraino iritsi ginen, ez gehiago, ornizio garraioari dagokionez, ni taldean bizi izan nintzen artean. Inori ez zitzaion bururatu zumez saski bat egiterik. Batzuetan, aitzuluetan etzauntzak egiteko ekartzen zituzten garo eta abar sortak, zotz malgu batzuez edo haienaz lotzen zituzten gizonek eta emakumeek. Handik 10 edo 20 belaunaldira asmatuko genuen behar bada saskigintzako artea. Baina gauza bada segurua. Zumez saskiak egiten hasi baginen, hurrengo pausoa oihala ehuntzekoa izango zen zalantzari gabe. Horren ondoren jantzia eta gure biluztasuna estaltzean lotsa sortuko zen. Halaxe izan zen mundu sortu berri hartan bultzada berri bat. Baina guk ez genuen bultzada hori. Hasten ari ginen, eta belaunaldi bakarrean ezen ginen oso aurrera iritsi. Ez genuen armarik, ez surik, eta hizkuntzaren hasimasietan geunden. Idazkeraren asmazioa hain urruti zegoen artean, non pentsatzeak berak ere izua eragiten baitit. Behin ia asmazio handi bat egin nuen. Garai hartan aurreramenduak zein ustekabekoak ziren erakusteko, esango dizuet belarrimakurren tripazalekeriagatik izan ez palitz, txakurra etxekotzea asmatu izango nukeela. Iparreki aldean bizi ziren suaren gizonek ez zuten gainera oraindik horrelakorik lortu. Ez zeukaten txakurrik. Neure begi ez ikusita dakit hori. Konta dezadan baina, nola geldiarazi zuen belarrimakurren tripazalekeriak belaunaldi askotarako geldiarazi ere behar bada, gure gizartearen aurreramendua. Gure aitzuluetatik mendebaldera nahiko urruti istingadi handiak zeuden, eta hegoaldera arkaitz menditxo lerro apal bat edatzen zen. Inor gutxi ibiltzen zen alde hartan, bi arrazoirengatik. Batetik, gu jaten genuen erako janaririk etzegoelako. Eta bigarrenik, arkaitzeiek piztia aragi jaleen zuloz bete-beterik zeudelako. Egun batez ordea, belarrimakur eta biok menditxo haietan galdu ginen. Ez ginatekeen galduko tigre bat isegika ez bagen biltza. Ez barregin mesedez, ezpata agin zaharra zen. Ez genuen arriskurik. Basoan topatu genuen goizean goiz, eta goreneko adarretako babesetik gure gorrotoa eta hierkundea oiuz adierazten genion. Eta adarrik adar zuaitzi zuaitz jarraitu genion goialdetik, infernuzko zarata batean, eta basoko biztanle guztiei ezpata agin tigre zaharra antzela jakinaraziz. Horrekin erabat usatzen genion eiza. Sekulako amorrua harrapatu zuen. Horroka ekiten zigun, isatsa astintzen zuen, aldian gelditu eta puska batean begira geratzen zitzaigun, guri atzaparra nola erantzi pentsatzen ariko baliz bezala. Baina guk barre eginez adarpuntak eta abarrak jaurtiz erasotzen genion. Tigreari erasotzeko hori jolas bat genuen gure taldean. Zenbaitetan taldearen erdia aritzen zen egun bete-betean oianean zehar menturatu zen lehoiren edo tigreren bati zuaitz gainetatik segika. Horixe zen gure mendekua. Zeren gutako bat baino gehiago joan baitzen, ustekabean harrapatuta, tigrearen edo lehoiaren sabelera.
eta ezintasun eta lotsazko erakustaldi horien bidez erakutsi genien behar bada eizatzeko piztiei gure lurraldetik kanpo egoten ere. Eta jostagarria izaten zen, jolas ederra. Horrelaxe jarraitu genion belarri makurrek eta biok ezpata agini, legoa batez baino gehiagoz oianean barrena. Azkenean isatsa hankartean sartuta aldegin zuen gure borletatik, txakurre gurtu bat bailizan. Ahalegin guztiak egin genituen, ies egin ez ziezagun, baina oianaren ertzera iritsi ginenean, urrutiko puntutxo bat besterik etzen. Ez dakit zerk bultzatu gintuen jakin-minak ez bazen, baina gauza da, une batez han jolasean aritu ondoren, lur soiletik aurrera menturatu ginela belarri makurreta biok, arkaiz muñoen ertzerantz. Ez ginen urruti joan, seguru asko behin ere ez ginen 100 jarda baino gehiago urrundu zuaitzetatik. Aitz zorrotz xamar baten ertzetik igarotzean, oso kontuz genbiltzan ez genekielako zer topatu behar genuen, aurrez aurre non topatzen ditugun 3 txakurkume eguzkitan jolasean. Ezkintuzten ikusi eta puska batean begira egon gintzaizkien. Basatxakurrak ziren. Arkaitz horman zabaletara zegoen zerrikitu bat. Amak utzi zituen abia, zalantzari gabe. Esan abete izan balute egon behar zuten lekua. Baina belarri makurretan eroni araino menturatzera bultzatu gintuen bizipoz berberak atera izango zituen txakurkumiaiek beren abiatik jolasera. Badakit nola zigortuko zituzkeen amak gaiztakeria hartan harrapatu izan balitu. Belarri makurreketanik harrapatu genituen ordea. Belarri makurrek begiratu zidan eta biok batera oldartu ginen. Ezekiten nora ies egin abiara ezpazen. Baina aurre hartu genien. Haietako bat nire hankartera sartu zen korrika, baina makurtu eta harrapatu egin nuen. Agintxo zorrotzak besoan hiltzatu zizkidan, bat-bateko oinazearen ustekabeak askara zizidan. Ikusi orduko abian barrena eskutatua zen. Belarri makur bigarren kumearekin borrokan ari zen, amorruzko keino bat egin zidan eta 1000 modutan adierazi zidan zein ergela eta ezertarako ez gauza nintzen. Lotsa eragin zidan eta ausartzera bultzatu ninduen. Beste txakurkumeari satsetik heldu nion. Hark ere hozka egin zidan behin, eta lepazamarretik heldu nion. Belarri makur eta biok eseri egin ginen, txakurkumeak airean jaso genituen, haiei begiratu eta barre egiten genuen. Uluka, zaunka eta negarrez ari ziren. Belarri makur ikaratu egin zen bat-batean. Zerbait entzun zuela iruditu zitzaion. Beldurturik begiratu genion elkarri eta gure egoeraren arriskua hartu ginen. Bere umeak ukitzeak deabro amorratua bihurtzen du edozein animalia. Eta iskanbila ura guztia ateratzen zuten umeaiek basazakurrarenak ziren. Ederki ezagutzen genituen guk basazakurraiek. Taldeka ibiltzen ziren. Animalia belar jabeen izua ziren. Ikusiak genituen behi eta bisonte saldoi segika. Jaio berriak, zaharrak eta gaixoak botatzen. Geuri ere behin baino gehiagotan ibili zitzaizkigun segika. Nik behin ikusia nuen gure taldeko emakume bat nola bota eta harrapatu zuten zuaitzetako babesera iristear zegoenean. Korrikaldiak nekatu izan ezpalu, adarretara igotzeko gauza izango zen. Saiatu zen, baina irristegin eta lurrera jausi zen. Segituan akabatu zuten. Unetxo batez begiratu genion elkarri, gure harrapakinei ondo heldurik, basorantz jo genuen lasterka. Zuaitz garai baten segurtasunean, txakurkumea jaso eta barre egin genuen berriro. Ikusten duzue zein erraz hasten ginen barrez, edo zer gertatuta ere. Eta orduan hasi zen, inoiz hasi dudan zereginik zailenetako bat. Txakurkumeak aitzulora garraiatzen hasi ginen. Zuaitzetara igotzeko eskuak erabili ordez, preso geneuzkanei eusteko erabili behar genituen, ies egin nahi ziguten eta. Lurrean oinez joaten saiatu ginen, baina azpitik segika ari zitzaigun hiena zital batek zuaitzetara igotzera behartu gintuen. Hiena bizkorra zenura. Belarri makurri ideia bat bururatu zitzaion. Ostopilak etzauntza egiteko lotuta nola eramaten genituen gogoratu zuen. Haiena adar sendo xamar batzuk hautsi,
Bere txakurkumeari hankak lotu, beste adar batez lepo bueltan jarri eta bizkarrean zintzilikatu zuen. Horrek hankak eta eskuak libre utzi zizkion igotzeko, pozik zegoen, eta ez zidan itxaron nire txakurkumeari hankak lotu arte eta abiatu egin zen. Bazegoen eragozpen bat ala ere. Txakurkumea ez zegoen geldi belarri makurren bizkarrean. Alde batera mugitu zitzaion, gero aurrera. Hortzak ez zeuzkan lotuta eta hozkada bat eman zion belarri makurri babestu gabe zeukan sabelean. Garrasi bat egin zuen hark, ia erori zen, eta bi eskuez adar sendo bati heldu beharra izan zuen, salbatuko bazen. Lepoko haiena eten egin zen, eta txakurkumea artean hankak lotuta zituela lurrera erori zen, hienak jantzuen. Belarri makur aserretuta eta amorratuta zegoen, hienari irenka aritu eta gero zuaitz artean barrena joan zen bakar-bakarrik. Nik ez neukan nire txakurkumea itzulora zertan eramanik, baina eraman egin nahi nuen eta asmoa betetzeko geratu nintzen. Eta belarri makurren ideia berbera landuz, asko erraztu nuen lana. Hankak lotu ez ezik, ahoan adar bat trabe sartu eta gogor lotu nion. Azkenean txakurkumea itzulora eraman nuen. Iruditzen zait gure taldekoak ohi ginena baino setatsuagoa izan nintzela, bestela ez bainuen lortuko. Animalia hura aitzuloan sartzeko arrastakan ekarrela ikusi zutenean, barre egiten zidaten, baina ez zitzaidan inporta. Arrakasta lortu nuen eta han zegoen nire txakurkumea. Gure taldeko beste inork ez zeukan hura bezalako jostailurik. Bizkorrik hasi zuen. Jolasean hozka egiten zidan bakoitzean, belarritik tira egiten nion, eta puska batean ez zuen berriro hozka egiten. Liluratuta nengoen arekin, gauza berria zen, eta taldekoak oso zalea ginen gauza berri guztietarako. Fruituak eta landareak ez zituela nahi ikusi nuenean, txoriak, katagorriak eta untxitxoak eizatu nituen beretzat. Gu landare jaleak bezain haragi jaleak ginen, eta gustora aritzen ginen piztia txikiena izan. Txakurkumeak haragia jaten zuen eta hazten ari zen. Astebete baino gehiagoan eduki nuen nik uste. Egun batean, txitaaldi bateko faisai jaioberrik abikada bat nekarkiola, belarri makurrek txakurkumea hil eta orduantxe jatera zioala ikusi nuen. Gainera jauzi egin, aitzuloa estua zen, eta atzamarka eta hozka eraso genion elkarri. Eta hantxe, borroka batez, bukatu zen zakurra ezteko lehenengoa ahaleginetako bat. Eskutadaka hile atera genion elkarri, atzaparka, hozka egin genion, elkarri begiak ateratzen ahalegindu ginen. Lehenengo aserretu eta gero bakea egin genuen, eta gero txakurkumea jan genuen. Gordinik, bai. Sua asmatu gabe geneukan oraindik. Piztia jateko prestatzeko evoluzioa etorkizunaren pergamino ongi lotuan zetzan oraindik. 9. kapitulua. Begigori atabismo bat zen. Begigori zen gure taldean egokitzen etzen elementu nagusia. Gutako beste edozein baino primitiboagoa zen, izatez ezen gutakoa. Baina geu ere hain primitiboak ginen oraindik, non ezpaikinen gauza guztion ahalegin bateratu batez ura hiltzeko edo gure artetik kanpora egozteko. Gure antolamendu soziala zen bezain oiesa izanik ere, begigori zakarregia zen hartan bizitzeko. Bere jokaera antisozialen bidez, taldea desegiteko joera izaten zuen beti. Izan ere, tipo primitiboago baterako atzeramendua zenez, zuaitzetako gizonen artean hobeto zegokeenaren lekua gure artean baino, gu gizaki bilakatzeko bidean baikeunten. Ankerkeriazko munstro bazen, eta asko esatea da hori garaia haietarako. Tratu txarra ematen zien bere emaztei. Emazteak, hain zuzen, ez aldi berean asko edukitzen zituelako, askotan ezkondu zelako baizik. Harekin ezin zuen bizi inongo emakumek, baina beharturik bizi ziren. Ez zegoen hari ukatuko zitzaionik. Hari aurre egiteko indarra zuen gizonik ez zegoen. Askotan izaten ditut,
gure taldearen ilunnabar aurreko ordu bare horretako ikuspenak. Edalekuetatik azenario sailetaraino, aitzuluen aurreko zabaldian elkarturik. Gehiago luzatzen ez ziren ausartzen, zeren bazetorren iluna eta ordu horretan piztia haragi jalen ankerkeriarako zabaltzen zen mundua, gizakien asaba haiek beren zuloetan dardaraz ezkutatzen ziren bitartean. Minutu batzuk baditugu oraindik gure aitzuloetara igo aurretik. Egunean zehar egindako jolasak nekaturik gaude, eta gure oihuak moteldu egiten ditugu. Kumeek ere, oraindik ere bromak eta bihurrikeriak egin nahiko lituzketen arren, kontuz egiten dute jolas. Itsasotik datorren eguratsa gelditu da, eta itzaltzen ari den eguzkiaren azken ondarrarekin iluna edatzen da. Eta orduantxe bat-batean, negarroilu bat eta kolpeotsa iristen da begi goriren aitzulotik. Emaztea jotzen ari da. Hasieran beldurrezko isiltasun batek biltzen gaitu, baina kolpeak eta garrasiak gelditzen ez direnez, ezintasunezko ardaila bat hasten da gure artean. Garbi dago gizonek gaizki hartzen dituztela begi goriren jokamolde haiek, baina koldartuegi daude. Kolpeak gelditzen dira, eta poliki-poliki isiltzen da zotin itoa, guk gure erausian jarraitzen dugu, eta iluntasun triste bat edatzen da gure gain. Guk, naiz eta ia gauza guztiak txantxatzat hartu, begigorik emazteak jotzen zituenean ez genuen barrerik egiten. Bagenekien zer zen haien tragedia. Behin baino gehiagotan aurkitu genuen goizean labarraren oinean haren azkeneko emaztearen gorpua. Hil eta gero aitzuluaren sarreratik araxe botata. Bere hildakoei inoiz ez zien lur ematen. Taldeari uzten zion gorpua bestela gure bizilekua kutsatuko zukeena handik kentzeko lana. Guk errekara bota ohi genituen, azkeneko edalekua baino urrutiago. Baina begigorik ez zituen bere emazteak bakarrik hiltzen. Emazteak beretzako ere hiltzen zuen. Beste emazte bat nahi eta beste gizon batena aukeratzen zuenean, hil egiten zuen ura. Neuk ikusi nituen hilketa horietako 2. Gure talde osoak zekien, baina ezin zuen ezer egin. Oraindik gobernu sistemarik garatu gabe geneukan, nolabait esateko taldearen barruan. Ohitura batzuk genituen eta ohitura horiek hausten zituztenek gure haserrea ezagutzen zuten. Horrela adibidez, edalekuak zikintzen zituenari ikusten zuen edornork eraso ziezaiokeen eta norbaitek gezurrezko alarma oihua nahita jotzen baldin bazuen, jipoi ederra hartuko zuen gure aldetik. Begigorik ordea, hankapean erabiltzen zituen ohitura guztiak, eta hainbesterainoko beldurra genion, non ez baikinen gauza ura zigortzeko ekintza kolektibo bat antolatzeko. Aitzuluan generaman 6. negualdian ohartu ginen belarri makurretani hazi egin ginela. Hasieran estutu egin behar izaten genuen sarrerako arrakalatik sartzeko. Horrek bazituen bere alde onak nola nahi ere. Nagusiei gure aitzulua berentzat hartzea eragozten zien. Uraxe baitzen aitzulorik gutiziagarriena ere, labarretan gorenena, seguruena eta neguan txikiena eta epelena. Gure taldekoen adimenaren garapen maila zein zen ikus dezazuen, aski da esatea oso gauza erraza izango zela haietako batzuentzat guandik bota eta gero sarrerako arrakala zertxo bai zabaltzea. Baina ez zitzaien bururatzen. Ez belarri makurri, ez niri ez zitzaigun bururatu horrelakorik tamaina zaunditu eta sarrera zabaltzera behartu ginen arte. Uda aurrera zioala eta gu ondo janda lodituta geundenean gertatu zen hori. Aldika eta gogoak ematen zigunean lan egiten genuen. Hasieran atzamarka arrotu genituen harri askatuak, azkazalak mintzeraino, harik eta ustekabean arbela arrotzeko egurpuska bat erabiltzea bururatu zitzaidan arte. Hasieran funtzionatu zuen, baina hondamendia ekarri zigun. Goiz batean, puska pilatxo bat geneukan normatik kanpora aterata. Begiratu gabe, bultzada bat emanion sarrerako pilari. Urrengo gauza amorruzko garrasi bat entzun genuen behetik,
Ez zegoen begiratu beharrik, nahi baino hobeto ezagutzen genuen ahotsura, begigoriren gainera erori zen zaborra. Aitzulo barrenean kuzkurtu ginen, atsekabez. Minuturako aitzulo sarreran genuen bere begi goritu ez barrura begira, deabroa bezala suturik. Baina handiegia izan, ezin zuen gureganaino sartu. Horretan alde egin zuen, susmagarria zen. Gure kideak ezagutzen genituenagatik, geratu egin behar zuen, amorru ateratzeko. Sarrerara errestatu eta begiratu egin nuen. Orduantxe ikusi nuen begigori berriro malkarrean gora. Makila luze bat zekarren esku batean. Zer asmo zekarren asmatu genuen erako, aitzulo sarreran genuen berriro, makilarekin basati baten moduan jo naiz. Sekulako kolpeak jotzen zituen. Erraiak aterako zizkigukeen harrapatu izan bagintu. Alboetako hormen kontra estutu ginen, han haren irismenetik ia kanpo baikeunden. Baina zirika eta zirika, behin edo beste jotzen gintuen amorruz eta hile eta azalpuskak eramaten zizkigun makila puntaz. Oinazez garrasi egiten genuen bakoitzeko, poz horro bat egiten zuen eta gogorrago ekiten zigun. Ni amorratzen hasi nintzen, garai hartan oldarkorran nintzen eta nire ausardia handitxoa, oraingo honetan sagu inguratuaren ausardia areago bazen ere. Makilari eskua zeldu nion, baina halako indarra zuen non arrakalara jaurti behin ninduen. Bere beso luzea zarrapatu ninduen eta erpeaz aragi aurratu zidan, jauzi batez atzera egin eta alboko paretaren nolabaiteko babesera nindoanean. Berriro ziztaka ekin zigun eta izugarrizko kolpea eman zidan ezkerreko bizkarrean. Belarrin makurrek, beldurrik araz egon eta jotzen zuenean garrasi egin, ez zuen beste zer egiten. Neuk ere zizta egiteko makila bat bilatu nuen, baina adaska bat besterik ez nuen aurkitu, atz bat lodi eta oin bete luzea. Begigoriri jaurti nion, ez nion minik egin, baina are amorru gehiago zorro egin zuen bat batean erantzun niolako. Amorru bizitan hasi zen zirika, harripuska bat hartu eta bota egin nion, bete-betean jo nuen bularrean. Horrek adorea eman zidan. Bera bezain amorraturik nengoen gainera, eta beldur guztia joan zitzaidan. Hormatik beste harripuska bat erauzi nuen, 2 edo 3 libra izango zen. Indar guztiaz jaurti eta aurpegi bete-betean jo nuen begigori, ia akabatu nuen bertan. Atzeraka balantzatu zen makila lagata eta ia erori zen malkarreti behera. Itxura beldurgarria zuen, aurpegia odolez estalita, horroka eta hortzak basurdearen gisan karraskatuz. Begietatik odola garbitu zuen, begirada izugarri bat bota zidan eta amorruz sutan horro egin zuen. Makila galdua zuen, eta harriak erauzi eta harrika hasi zitzaidan. Horrela munizio zornitzen ninduen. Bera jaurtia ala jaurtitzen nionik, hobeto gainera, apara bikaina eskaintzen zidan eta. Berak berriz, ikusi ere ozta ikusten ninduen, pareta kontra estutzen nintzelako. Horretan, bat-batean desagertu zen berriro. Aitzulu ertzetik jaisten ari zela ikusi nuen. Talde osoa bildurik zegoen eta isilik eta beldurrez begiratzen zigun. Jaisten ari zela ikusita, beldurtienak lasterka ezkutatu ziren beren aitzuluetan. Oraindik ere ikusten ari naiz ezurrandi zaharra, altzuen bizkorrena, balantzaka. Begigorik malkarretik jauzi egin eta hegaldi batean egin zituen azkeneko 20 gehiago oinak. Iesian malkarretik igotzen asterazioan ama gaixo baten ondoan lurreratu zen. Beldurrez negarretan hasi zen eta 2 urteko haurra, bularrari helduta zioana, askatu eta begigoriren oinetara erori zen. Amak eta begigorik biek nahi izan zuten harrapatu, baina begigorik harrapatu zuen. Hurrengo unean aurraren gorputzea airean jiratu eta hitzaren kontra nola lehertzen zuen ikusi nuen. Ama lasterka joan besoetan hartu eta garrasika makurtu zen. Begigorik makilaren bila jarraitu zuen. Ezurrandi agureak iesian balantzaka begigorirekin topo egin zuen. Begigoriren eskuzarra luzatu eta lepotik heldu zuen agure zaharra. Lepoa bihurritu behar ziola iruditu zitzaidan.
Haren gorputza erori egin zen patuari men eginez bezala. Begigorik zalantza egin zuen une batez, eta ezorrandik ikara batean buruan makurtu, besoak gurutzatu eta aurpegia estali zuen. Begigorik muturrez aurrera jaurti zuen lurraren kontra. Ezorrandik ez zuen zirkinik ere egin, hantxe geratu zen, heriotzaren beldurrak negarrez. Bizar motz ikusi nuen orduan zabaldian, etximenez bere bularraren kontra ukabil kolpeka, baina aurrera ausartu ezin da. Eta orduan, bere izaeraren inkoherentziari jarraituz nonbait, Begigorik agure zaharra bertan behera utzi eta makila jaso zuen. Berriro malkarrera itzuli eta igotzen hasi zen. Belarri makur nire ondoan baitzegoen begira, aitzulo barrenera abiatu zen laster batean arrastaka. Garbi zegoen guiltzera zetorrela Begigori. Etxita eta morraturik nengoen, baina ez nuen beldurrik. Erlaitzetan alde batetik eta bestetik, harrikozkor handiak bildu nituen aitzuluaren sarreran. Begigori ni baino metro batzuk beherago zegoen, haiz mutur irten batek ezkutaturik. Gora zetorrenean haren burua azaldu zen, harri handi bat botanion. Ez zuen jo, baina hitzaren kontra jo eta hautsi egin zen. Begietara hautsa erori zitzaion eta atzera egin eta bistatik ezkutatu zen. Barreak eta algarak entzun ziren taldean, ikuslearen papera egiten ari baitzen. Bazen azkenik Begigoriri aurre egitera ausartzen zitzaion bat. Haien gorak eta txaloak airean entzunda Begigori horro egin ezkiratu zitzaien eta bertatik mututu ziren guztiak. Bere boterearen agiriko froga hark arroturik, burua agerira atera zuen, eta bere begirakuneen keinuen horz karraskaren bidez ikaratu egin nahi izan ninduen. Keinu ikaragarriak egiten zituen, buru gaineko azala bekaineraino zimurtuz, kopetatik kaskagainerainoko hile guztia laztuz, arantzazko koroa bat balu bezala tenteturik. Haren itxurak ikara eragin zidan, baina nire izumena gainditu eta harri bat hartu eta mehatxo egin nion berriro. Aurrera egiten saiatu zen, harria jaurti nion, baina huts egin nuen. Hurrengoan bete-betean eman nion. Lepoan jo zuen harriak. Atzera egin zuen, bistatik ezkutatuz, baina ezkutatzen ari zela esku batez haitz irten bati heltzen ziola eta bestea eztarrira zeramala ikusi nuen. Makila zarata batean joan zitzaion beheraino. Ez nuen Begigori ikusten, baina arnasa ezin hartuta, itoka eta eztulka entzun nuen. Taldea heriotza bezain isilik zegoen. Zain geratu nintzen, aitzulo sarreran makurtuta. Itomena eta eztula isildu ziren, baina artean behin eta berriro entzuten zen, nola ahalegintzen zen eztarria garbitzen. Handi pixka batera jaisten hasi zen. Geldiro zioan, uneoro gelditu eta lepoa luzatu eta eskua zigurtziz. Jaisten ari zela ikusi zutenean, basora ies egin zuen talde osoak, izumenezko garrasi basatiak botaz. Ezurra handia gurea ere, balantzaka eta ikaraz, haien atzeti zioan. Begigorik ez zien erreparatu ieslariei. Zabaldira iritsi zenean, malkarretzetik jarraitu zuen, eta bere aitzulora igozen berriro. Behin ere ez zuen begiratu ingurura. Belarri makurri begiratu nion eta hark niri. Elkarri ulertu genion. Isil-isilik eta kontu handiz, gailurrera igotzen hasi ginen. Malkarraren tontorrera iritsi ginenean atzera begiratu genuen. Gure bizilekua utxusik zegoen. Begigori bere aitzuluan zegoen, eta talde osoa basoan barrena desagertua zen. Biratu eta korrika aldein genuen. Ordeka eta maldetatik zehar jo genuen, belar artean ezkutaturik egon zitezken sugeez arduratu gabe, basora iritsi ginen arte. Zuaitzetara igo eta aurrera jarraitu genuen, beti aurrera. Zuaitzik zuaitzegan eginez, harik eta itzuluetatik legoak eta legoak urrundu ginen arte. Eta orduan, ez lehenago, gelditu ginen adar handi batzuen segurtasunean, elkarri begiratu genion eta barrez hasi ginen. Besoz eta hankaz elkarri heldu, begiak malkoz beterik eta alboak mintzeraino barre eta barre eta barre. 10. kapitulua.
Nahikoa barre egin genuenean, egindako bidean atzera itzuli ginen Belarri Makur eta biok, eta ahabiak izaten ziren paduran bazkaldu genuen. Urte batzuk lehenago mundu honetan amarekin lehenengo ibiliak egin dituen paraje berberak ziren. Harrez gero oso bakanetan ikusi nuen berriro. Taldeari aitzuluetan bisita egiten zionetan, ni basoan ibiltzen itzen normalean. Behin edo bitan Kalakari berriro ikusian nuen zabaldian, eta nire aitzuluaren sarreratik aieruak eginez asarrerazteko gozamena hartu izan nuen. Jolas hori ez aparte, inoiz ez nintzen arduratu nire familiaz. Ez zitzaidan askorik axola, eta bestela ere ederki moldatzen nintzen neure gisara. Asebete ahabiak jan eta laguntzeko bi abia bete arrautza ongi txitatu janda, Belarri Makur eta biok kontuz gindoazen basoan zehar ibairantz. Inguru hartan zen nire behinolako zuaitzetako bizilekua. Kalakareik hartatik kanpora egotzi ninduena. Oraindik ere okupatuta zegoen. Familia handituta zegoen. Nire amari estu helduta haurtxo bat zegoen. Neskatxo bat ere bazen, nahiko hazia, behereneko adarretako batetik kontu handiz guri begira. Nire arreba zen inondik ere, edo arreba erdia hobeto. Amak segituan ezagutu ninduen, baina usatu egin ninduen zuaitzean gora igotzen hasi nintzenean. Belarri Makurrek, zuhurragoa baitzen ni baino, atzera jo zuen eta ezin izanion buruan sartu etortzedin. Geroago ordea, arreba lurrera jaitsi eta han eta inguruko zuaitzetan ibili ginen arratsalde osoan, jauzika eta jolasean. Eta orduan hasi ziren arazoak. Arreba izanik ere oso gaizki tratatzen ninduen, Kalakariren kera txar guztiak zituen eta. Kolpetik niregana itzuli eta atzamarka egin zidan, hileetatik tira eta hortzak barreneraino hiltzatu zizkidan besoan. Pazientzia joan egin zitzaidan, ez nion min askorik egin, baina bere bizitzan hartu zuen jiporik handiena eman nion hori seguru. Haren garrasiak eta makakorroak. Kalakari, egun osoan kanpoan egon eta orduan txezetorrena, zarata entzun eta liskarra zegoen lekura oldartu zen. Ama ere lasterka zetorren, baina Kalakari iritsi zen lehena. Belarri Makur eta ni ez ginen ura iritsi zen geratu, ospa egin genuen eta Kalakari atzetik zuaitzetan zehar. Jarraialdia bukatu eta lasai asko barra egin ondoren, gaua zetorrela ohartu ginen. Gaua bazetorkigun, gaueko izu guztiekin, eta ezinezkoa zen aitzuluetaraino itzultzea. Begigorian zela ezinezkoa zen. Besteetatik aparte zegoen zuaiz batean babestu ginen beraz, eta haren goreneko adar batean igaro genuen gaua. Gau negargarria. Lehenen gorduetan euri jasa bat bota zuen. Gero, hotza, eta azkenik haize izoztu batek jotzen zuen. Blai eginda, dardarka, hotzak karraska, elkarren besoetan estutu ginen. Faltan ematen genuen geure gorputzaren beroaz hain bizkor epeltzen zen aitzulo lehorra. Hurrengo goizean egoera negargarrian geunden, baina hartua genuen erabakia. Ez genuen ura bezalako gaurik berriro igaroko. Gure arbasoen abiez gogoraturik, geurea egiteko lanari ekin genion. Abia oies baten egitura prestatu genuen eta goreneko urkiletan estalkiaren euskarria jarri genuen. Eta haren epelarekin gaueko larritasunak ahazturik, bazkari bila abiatu ginen. Ondoren jolasean hasi ginen. Garai hartan gure bizimodua zein burugabea zen ikus dezazuen. Hilabete bat behar izan genuen aldika lan eginez, gure zuaitzeko etxetxoa eraikitzeko, eta gero, osatu genuenean, ez genuen behin ere erabili. Baina aurrera eginoa nire historian. Gure aitzuloetatik alde egin ondorengo bigarren egunean, gozaldu ondoren, Belarri Makurrek ibaireño jarraitu zidan zuaitz artetik. Ahabien paduratik ibaia darbat lotzen zitzaion lekuan topatu genuen ibaia. Ibai ahura oso zabala zen, eta urik ia etzebilen. Ur hiletan, ibai hau horretan enborra nabasa bat zegoen,
Batzuk uholdeek gastatuak, beste batzuk uda luzeetan ondardietan geldirik egonak, lehorturik eta adarri gabe. Oso agerian zeuden ur gainean. Gora eta behera mugitu edo irauli egiten ziren gainean pausatzen ginenean. Han hemenka barreiaturik enborren artean urtarteak zeuden, eta haietan arraintxoak, errekako ezkailuak ara eta ona. Belarri makur eta biok arrantzale bihurtu ginen segituan. Enborraien gainean etzanik, ezkailuak ingururan noiz etorriko, geldi-geldi egon eta eskukolpe harin batez harrapatzen genituen. Harrapatzen genituenak bertan jaten genituen, bizi-bizirik eta bustirik. Gatza falta zutenik ez ginen ohartzen. Handik aurrera, ibai haura izan genuen gure olgetalekurik estimatuena. Orduak ematen genituen, egunero ezkailuak harrapatzen eta intziretan jolasean. Eta hantxe egin genituen gure lehenengo marinel ikasketak. Belarri makur etzanda zegoen enborra, jitoan joan zen. Belarri makur alboka zegoen lotan. Haizetxo batek enborra geldiro ertzetik kanpora eraman zuen, eta haren egoera larria zohartu nintzenerako, distantzia handiegia zen jauzi egiteko. Hasieran divertigarria iruditu zitzaidan, baina segurtasunik inoiz izaten ez genuen garai hartan izan ohi genuen izumen haietako bat sentitu nuenean, neure barkartasunak ikaratu ninduen. Segituan ohartu nintzen zein urruti zegoen belarri makur elementu ezezagun hartan, pauso batzuetara baizik ez bazegoen ere. Oihu handi bat egin nion ohartarazteko. Izuturik esnatu zen. Ohartu gabe enbor gainean pisua zakarki aldatu zuen, enborra irauli eta bera uretan ondoratu zuen. Beste 3 bider murgilarazi zuen uretan, enborraren gainera berriro igotzen saiatzen zenean. Azkenean lortu zuen, eta gainera igozen beldurrak ikaran. Nik ezin nuen ezer egin, hark ere ez, igeri egitea zer zen ez genekien. Horrez gainera, urrutiegi geunden behe mailako bizimodutik istintuz igerian egiteko, baina oraindik beharra adina gizondu gabe igeri egitea arazo batetik irtetzeko bidea izan zitekeela ulertzeko. Ondardian ara eta onan nenbilen ezin konsolaturik, belarri makurra intziran nahi gabe egiten ari zen ibileetan, harengana ahan nuen guztia hurbilduz. Ura, negarrez eta garrasika. Harritzekoa izan zen 1000 bateko inguruan piztia haragi jaleren bat erakarri ez izana. Orduak joan ziren. Eguzkia gure buruen gainetik igo eta mendebalderantz jaisten hasi zen. Haizetxoa gelditu zen eta belarri makur enborraren gainean utzi zuen ur ertzetik 100 metrora. Eta orduan, ez dakit nola, aurkikuntza handia egin zuen belarri makurrek. Eskuez arraunean egiten hasi zen. Hasieran oso geldiro eta nora ezean egiten zuen aurrera. Ondoren, bizkorxeago, eta neke handiz geroz eta gerturago hurbiltzen ari zen. Ez nuen ulertzen, eseri eta begira geratu nintzen, bazterreraino iritsi zen arte. Berak gauza bat ikasi zuen, nik ez nuen horrelakorik egin. Arratsaldean geroxeago nahita urrundu zen urrertzetik beren borraren gainean, eta berekin batera joateko konbentzitu ninduen, eta neuk ere arraunean egiteko trikimailua ikasi nuen. Hurrengo egunetan aintziratik aterako gintuenik ez zegoen. Jolas berri hartan hain geunden murgildurik, non jatea ere ahaztu egin baitzitzegun ia. Inguruko zuaiz batean egiten genuen abia. Eta begigori zenik ere ahaztuta geneukan. Beste enbor batzuk probatzen ari ginen denbora guztian, eta zenbat eta enborra txikiagoa izan, orduan eta bizkorrago ibiltzen zela ohartu ginen. Hala ikasi genuen oro bat, zenbat eta txikiago, orduan eta aixeago itzulikatzen zela, eta uretan murgilarazten gintuela. Gehiago ere ikasi genuen enbor txikiez. Behin, zein bere enborrean baina elkarren ondoan joan ez egin genuen arraunean. Eta jolasean, ia nahi gabe, esku batez eta hanka batez bestearen enborrari heltzen bagenion, bi enborrak finko geratzen zirela eta ez zirela iraultzen ohartu ginen. Horrela, elkarren ondoan, kanpoko oina eta hanka libre geratzen zitzaizkigun, arraun gisa erabiltzeko. Azkeneko aurkikuntza horrek erakutsi zigun, antolamendu horrekin,
askoz ere enbor txikiagoak erabil genitzakeela eta abiadura handiagoa hartzen genuela. Eta horra amaitu ziren gure aurkikuntzak. Katamaran primitiboena asmatu genuen, eta ez genuen horretaz ohartzeko adimendurik. Inoiz ez zitzaigun buruan sartu, enborrak lotu zitezkeela haiena gogorrez edo sustraizuntzez. Aski genuen eskuez eta hankaz enborrak elkarren ondoan edukita. Marineltza horri hartu genion lehen entusiasmo hura joan, eta gauean lotarako zuhaitzeko babesera itzultzen hasi ginen arte, ez genuen topatu zalu. Gure zuhaitzetik gertuko aritz handi baten adarretatik ezkur berriak biltzen ikusi genuen lehenengo aldiz. Oso lotxatia zen. Hasieran geldi-geldi geratu zen, baina ikusi egin genuela ohartu zenean, lurrera jauzi egin eta itxumustuan ekin zion iesari. Geroago ere ikusi genuen beste zenbaitetan, eta haren bila aritzen ginen gure zuhaitzetik ibai ahorako joan etorrietan. Eta orduan, egun batez, ez zigun ies egin. Gu iritsi arte itxaron zigun, eta bakezko dei gozoak egin zizkigun. Baina ez zigun uzten askorik hurbiltzen. Hurbilegi geundela iruditzen zitzaionean, iesari ematen zion kolpetik eta gero distantzia segurutik dei eztiak egiten zizkigun berriro. Zenbait egunez jarraitu zuen horrela. Denpora behar izan genuen arekin adiskidetzeko. Baina iritsi zen azkenik eguna eta zenbaitetan gure jolasetan elkartu ere elkartzen zitzaigun. Hasieratik gustatu zitzaidan. Aparteko itxura atsegina zuen. Otzana eta gozoa zen. Haren begiak inoiz ikusi nituen gozoenak ziren. Horretan ez zuen gure taldeko gainerako emakume eta nesken antzik. Marigizon hutsak baitziren haiek. Inoiz ez zuen garrasirik edo oihurik egiten, eta bazirudien borroketatik ihes egiteko joera zuela, geratu eta borrokan hasteko baino areago. Bere izaera osoari eztitasuna zeriola zirudien, esan dudan bezala. Gorputzaren eta aurpegiaren itxurak eragiten zuen hori. Begiak taldeko gainerako guztiek baino handiagoak zituen, eta ez zain sartuak, eta betileak haiek baino luzeagoak eta berdinagoak. Sudurra ez zuen haiek bezain lodia eta zapala. Zubia ere bazuen eta sudurzuloak beheraka zabalduak. Letaginak ez zituen handiak eta goiko Espainia ere ez, luzea eta zentzilikatua, ez da behekoa aurrera irtena ere. Etzen oso iletsua, besoetan eta izterretan eta bizkerrean izan ezik. Eta naiz eta bernak meheak eduki, hankek etziruditen bihurrituak eta gogorrunetsuak. Askotan pentsatu izan dut harengan, 20. mende honetatik ametsen bidez harenganaino itzuliz, eta beti iruditu zait bazitekeela suaren gizonen artekoa izatea. Balitekearen gurasoak goragoko mailako jatorri hartakoak izatea. Gauza horiek oso ohikoak ez baziren ere, gertatzen ziren alakoak, eta neure begiez ikusi izan dut horren froga, taldeko batzuek talde arbuiatu eta zuhaitzetako gizonen artean bizitzera joan zirenean. Horrek guztiak ordea ez dio axola honako. Zalu taldeko beste emakume guztiak ez bezalakoa zen, eta hasieratik bertatik gustatu zitzaidan. Haren eztitasunak eta haren adeitasunak erakartzen ninduten. Inoiz ez zen haserretzen, inoiz ez zuen borrokarik egiten. Alde egiten zuen beti, eta horrexegatik eman nion izen hori. Zuhaitzetara igotzen, belarri makurretan baino trebeagoa zen. Harrapaketan jolas egiten genuenean, ezin izaten genuen harrapatu, ustekabean ezpazen. Berak berriz, nahi zuen guztietan harrapatzen gintuen. Berezeki bizkorra zen mugimendu guztietan, eta berebiziko erraztasuna zuen distantzia kalkulatzeko, eta ausardia baizik ez zuen hori baino handiagoa. Gainerako guztietan lotsatiegia zen, baina oianeko zuhaitzetan gora igo eta korrika hasten zenean beldurrik ez zuen. Belarri makurretani baldarrak, oiesak eta koldarra ginen haren aldean. Umezurtza zen, inoiz ez genuen beste inorekin ikusi, eta ezin esan zenba denbora bizi izan zen munduan bakarrik. Bere haurtzaroan babesik gabe, bizkorrik hasi behar izan zuen nonbait,
iesian zegoela salbamendua. Zentzuduna eta oso zuhurra zen. Belarri makur eta biontzat jolas moduko bat bilakatu zen non bizi zen aurkitzea. Zuhaitzen artean ezkutalekuren bat bazuen inondik ere, eta ez urruti, baina haren aztarrenak segitzen ahaleginak eginagatik ez genuen aurkitu. Egunez, kustura aritzen zen gurekin jolasean, baina kontu handiz gordetzen zuen bere bizilekuaren sekretua. 11. kapitulua. Gogoratu beharra dago, zaluz egin dizuedan deskribapena, ez lizuekeela egingo hortzandik, nire ametsetako beste ni horrek, historia aurreko nire asaba zaharrak. Amets horien bidez begiratzen eta ikusten dut nik gizon moderno honek hortzan diren begiez. Horrelako gauza asko dago antzinako egun aiez eskaintzen ari natzaizuen narrazio honetan. Nire inpresioetan badut alako bikoiztasun bat, lausoegia nire irakurleei transmititzeko. Unetxo bat hartuko dut nire kontaketan, bikoiztasun hau, nortasun nahaste harrigarri hau azpimarratzeko. Nik, gizon moderno honek, begiratzen dut mendeen gainetik eta neurtzen ditut nire beste niaren hortzan diren emozioak eta arrazoiak. Ura ez baitzen kezkatzen gauzak aztertzeaz eta neurtzeaz. Sinplea zen oso osorik, askizuen gertaerak biziz, nora ezeko era berezi hartan zergatik bizi zen pentsatzen ere hasi gabe. Ni, neure egiazko ni hau, hasia hala, geroz eta barrenago joan naiz nire ametsen egiazko mamian sartzen. Egin daiteke amets eta ametsaren erdian ere ametsetan ari garela jakitun izan, eta ametsa txarra denean, ametsa besterik ez dela pentsatuz lasaitu. Denok dugu esperientzia hori. Horrelaxe sartzen naiz ni, gizon moderno hau, askotan nire ametsetan, eta horren ondorioz aktore eta begirale, biak batera izan ohi naiz nire nortasun bikoitz honetan. Eta oro bat, askotan haserretu eta saldatu izan naiz, ni moderno hau, nire ni primitiboaren zentzugabeko txaldankeriaren, baldartasun motzaren eta ergelkeria erabatekoaren aurrean. Eta beste gauza bat, digresio hau bukatu baino lehen. Ez alduzu inoiz ametsegin ametsetan ari zinela. Zakurrak amets egiten du, zaldiak amets egiten du, animalia guztiek egiten dute amets. Hortzan diren garaietan, erdigizonek amets egiten zuten, eta amets gaiztoak zirenean garrasi egiten zuten. Orain, ni moderno hau, hortzan direkin batera oheratzen naiz, eta haren ametsak amesten ditut. Hone guztiak adimenaren helmena gainditzen du, badakit. Baina badakit neuk egin dudala hori. Eta zilegibekit esatea, hortzan diren ametsi eskorraiek, zuentzat airean erortzearen ametsak bezain biziak izan zirela harentzat. Zeren hortzandik ere bazuen beste ni bat, eta lotan zegoenean, haren beste niark atzera jotzen zuen bere ametsetan. Narrasti egaldunetaraino, dragoiekiko borroketaraino, eta harago oraindik, lehen ugaztun karraskari ieskorren bizitzaraino, eta atzerago oraindik hasierako ozeanoaren bazter basatsuetaraino. Ezin dut gehiagorik esan, ez naiz ausartzen. Lausoegia da, konplexuegia, beldorgarriegia. Aztarren batzuk baizik ezin eman ditzaket, bizitzak ez tximinotik gizakiaren ganaino, baizik arrazenez gero izan duen bilakaeran lausoki begiztatu ditudan ikuspegi izugarriaiez. Eta orain, gatozen berriro nire historiara. Nik, hortzandik, zalurengan ez nuen ikusten gorputz eta aurpegi simetrikoko izaki bat, betile luzeko begiak eta are ederragoa bihurtzen zuen sudurzubi bat zituena. Begira da amultsua eta ahots eztia zuen eta borroka egiten ez zuen eme gazte bare bat zela ikusten nuen. Gustatu egiten zitzaidan harekin jolas egitea, ez nekien zergatik. Gustatu egiten zitzaidan janari bila, txoria biak bilatzera harekin joatea. Eta aitortu beharra dut,
gauza asko erakutsi zidala zuaitzetara igotzeko moduaz. Oso zuhurra, oso indartsua zen, eta ez zizkioten gona estuegiek mugimenduak eragozten. Garaitxo horretan zertxo bait urruntzen hasi zen belarri makur. Baso aldera bakarri joateko ohitura hartu zuen, nire ama bizi zen aldera. Nire arreba asmo gaiztokoaz zaletu zen, eta kalakarik onartu egin zuen. Bazirenan beste gazte batzuk ere, inguruetan bizi ziren bikote monogamoen umeak, eta haiekin aritzen zen jolasean belarri makur. Inoiz ez nuen lortu zalu haiekin elkartzerik. Ni joaten nintzenean, atzean geratu eta desagertu egiten zen. Gogoan dut behin ahalegin handia egin nuela konbentzitzeko. Arkordea, urduri begiratzen zuen atzera, alde egiten, eta zuaiz batetik deitzen zidan. Horrela bada, inoiz belarri makur bere lagunak bisitatzera joaten zenean, harekin ez joatera ohitu nintzen. Zalu eta biok oso lagun onak ginen, baina saiatuagatik ezin izan nuen aurkitu bere zuaitzetako bizilekua. Ezer gertatu ez balitz, berehala hasiko ginen elkarrekin bizitzen, seguru, elkarrekin gustatzen bai ginen. Baina gertatu zen zerbait hori. Goiz batean, zalu agertzen etzenez, belarri makur eta biok, ibai ahoan ginen enborretan jolasean. Urrertzera ozta-ozta iritsi ginelarik, amorruzko horro batek asaldatu gintuen. Begigori zen. Zuaitz erori pila baten atzean zegoen ezkutaturik, eta gorrotoz begiratzen zigun. Izuak ikaraturi geunden. Han ez zegoen sarrera estuko aitzulorik bertan babesteko. Nola nahi ere, harengandik apartatzen gintuen 20 oineko urak momentuz babesten gintuen, eta adore hartu genuen. Begigori zutitu eta aukabilaz bere bular iletsuan kolpeka hasi zen. Gure bi enborrak elkarren ondoan zeuden, haien gainera igo eta burla egiten genion. Hasieran beldurrezkoa zen gure barrea, baina begigoriren ezintasunaz konbentzitu ginenean, algaraz harrotu ginen. Begigori geroz eta serreago zegoen, eta hortzak estutzen zituen alferrikako asarre hartan. Guk berriz, are eta burla gehiago egiten genion gure leku segurutik. Adimen laburrekoak ginen taldekoak. Begigorik kolpetik utzi zituen bularretako ukabilkadak eta hortz karraskak, eta lasterka hasi zen egurpilaren gainetik urrertzerantz. Eta orduan gure pozak larritasun bihurtu ziren abiadura berean. Begigorik ez baitzuen ohiturarik mendekuari hain errazuko egiteko. Ikaraz eta dardaraz geratu ginen zer gertatuko. Ez zitzaigun bururatu ere egin arraunean urruntzerik. Egurpilaren gainetik jauzi handiak eginez itzuli zen, bere esku handiaietako bat urak garbitutako errekarri biribilez beteta zekarrela. Poztu nintzen harri handiagoak, 2 librako harriak aurkitu ez zituelako. 20 bat pausotara baiken den eta hilko gintuen seguruenik. Hala ere, arriskua etzen txikiagoa. Damba, harri koskor bat bala baten indarra zigaro zitzegun burrumba batean. Belarri makurreta biok arraunean ekin genion itxumustuan, zast ziztua. Belarri makurrek antsia larri bat ez garrasi egin zuen. Harriak bizkarbien erdi-erdian jo zuen. Nik beste bat hartu nuen eta garrasi egin nuen, begigoriri munizioak ahitu zitzaizkiolako salbatu ginen. Gehiagoren bila joan zen korrika Ubazterreko legarretara. Bien bitartean belarri makurrek eta biok arraunean ihes egin genuen. Poliki-poliki haren irismenetik urrundu zoan ginen. Begigori munizio bila ari zen denbora guztian eta harriak ingurutik pasatzen zitzaizkigun burrumba eginez. Ibai ahoaren erdialdean ur korrontetxo bat zegoen eta gure larritasunean ez ginen ohartu ibaian barrena gindera matzala. Arraunean jarraitu genuen. Begigorik ahal zuen bezain hurbilenetik jarraitzen zigun Ubazterretik. Orduan harri handiagoak aurkitu zituen. Munizioarekin irismen handiagoa zuen. 5 libratako harripuska bat lehertu zen enborrean nire ondoan. Halako kolpea jo zuen, non printza xehe mordoa iltzatu baitzitzaizkidan izterrean, orratzak balira bezala.
Betean jo izan banindu, hilko nindukeen. Orduan ibaiaren urlasterrak harrapatu gintuen. Halako itxumustuan ari ginen arraunean, non begigori ohartu baitzen lehena, eta haren garaipenezko horroak ohartarazi zigun. Ibaiko urlasterrak padurako ura hartzen zuen lekuan, guin eta zurrunbilotxo sail bat zegoen. Haiek gure enbor moldakaitzak harrapatu eta aurrera eta atzera biraka eta itzulika erabili zituzten. Arraunketari utzi eta enborrak elkarren ondoan edukitzen ahalegindu ginen indar guztiaz. Bien bitartean begigori harrika ari zitzaigun. Harriak inguruan erortzen zitzaizkigun, urez zipristinduz eta gure biziak arriskutan jarriz. Eta bera gozatzen ari zen basatien moduan oihuka. Ibaiak bihurgune estu bat eratzen zuen, ibai adarra ibai nagusira sartzen zen lekuan, eta urlaster nagusia beste aldeko ertzera desbideratzen zen. Beste ezponda horretara, iparreko ezpondara eraman gintuen urak, ibaian behera joanez. Bere alaxe geratu ginen begigoriren irismenetik urruti. Azkenengo aldiz ikusi genuenean, ertzeko tontortxo batean zegoen jauzika, garaipenezko guda abesti bat kantatuz. Enborrak elkarren ondoan eduki besterik ez genuen egiten belarri makurreketanik. Zorteak zerrekarriko geunden, eta etxita, ariketa ohartu ginen arte, urlasterrak iparreko ezpondatik 100 oin baino gutxiagora gindera matzala ubazterrean zehar. Arantza arraunean egiten hasi ginen berriro. Leku hartan urlasterra hegoaldeko ezpondarantz bihurtzen zen berriro, baina gure arraunketari esker lekurik estuenean igaro genuen. Ohartu orduko kanpoan ginen, baregune batean. Enborrak poliki-poliki joan ziren irristatuz, eta azkenean ondarra jo zuten geldiro. Belarri makurreta biok lehorrera atera ginen, eta enborrak baregune hartatik kanporatu eta urlasterrak beherantz eraman zituen. Elkarri begiratu genion, baina ez genuen barrerik egin. Gurea etzen lurralde batean geunden, eta ez genuen pentsatu etorri bezala joan gintezkenik geure lurraldera. Ibaia gurutzatzen ikasi genuen aurrez batere jakin gabe. Gure taldean ordu arte inorketzuen egin halakorik, gu ginen lehenengoak, eta azkenekoak ere bai uste dut, oina ibaiaren iparreko ezpondan jartzen genuenak. Gure taldeak egunen batean beste horren beste egingo zuela dudarik ez dago. Baina suaren gizonen migrazioak eta haren ondorioz gure taldetik bizirik geratuek egin behar izan zutenak mendetarako geldiaraziko zuen gure evoluzioa. Suaren gizonen inbasioak zein ondorio penagarriak izan zituen kontatzeko modurik ez dago. Ia seguru nago, ia erabat suntsitu zuela gure taldea. Gu, gizaki izateko bidea egiten ari ginen behe mailako adarrau, guztiz moztu zuela, eta ibaia itsasoratzen zen lekuko olatu zaratatsuetan akabatu zela dena. Ni, jakina, bizirik atera nintzen gertaera haietatik, ura kontatu ahal izateko. Baina jarrai dezadan aurrera nire kontaketa, eta bukaera baino lehen kontatuko da gainerako guztia. 12. kapitulua. Ideiarik ere ez dut, zenba denpora ibilote ginen batera eta bestera, ibaiaren iparraldean. Uarte desertu batean galdutako marinela ginen, berriro etxera itzultzeko aukerari zegokionez. Ibaiari bizkarra eman eta asteak eta hilabeteak igaro genituen lurralde basati hartan, taldeko kide bat bera ere ikusi gabe. Oso zaila gertatzen zait, gure ibilbidea nola izan zen berriro osatzea, eta ezinezkoa egunez egun zehaztea. Lauso eta nahasirik daukat gehiena, baina baditut oroitzapen bizi batzuk gertatu ziren zenbait gauzaz. Aintzira luzearen eta urrutiko aintziraren artean dauden mendietan nolako goseak pairatu genituen dut batez ere gogoan. Gogoan ditut, aintzira luzetik mendietara bitarteko oianean bizi ziren zuaitzetako gizonak ere. Mendietara iesarazi ziguten eta urrutiko aintzirara joatera behartu. Ibaia utzi eta lehenengo gauza mendebaldera jo genuen, harik eta istingartean zioan errekatxo batera iritsi ginen arte. Han, iparralderan zartu genuen,
istingadien ertzetatik eta handik egun batzuetara, aintzira luzea deitu dudanera iritsi ginen. Goreneko bazterrean alditxo batez geratu ginen, nahikoa janari aurkituta, eta orduan, egun batean, zuhaitzetako gizonen eskuetan erori ginen. Tximino basatiak besterik ez ziren, baina ez ziren gure oso desberdinak. Iletsuagoak hori bai, hankak okerragoak eta kozkortsuagoak zituzten, begiak txikixeagoak, lepoa lodiagoa eta motzagoa, eta sudurzuloak azalean egindako zulo batzuen antzekoagoak. Baina ez zuten hilerik aurpegian, esku aurretan eta hankazpietan, eta gureen antzeko hotsak egiten zituzten, antzeko esanaiekin. Gure taldekoak eta zuhaitzetako gizonak ez ziren izan ere oso desberdinak. Nik topatu nuen zuhaitzetako lehenengo gizona, agure iar aurpegi zimur begi makartsu balantzati bat. Eizaki zilegizkoa. Gure munduan geure kideekiko ere ez zegoen gehiegizko sinpatiarik, eta ura kidekoa ere etzen. Zuhaitzetako gizon bazen eta oso zaharra gainera. Zuhaitz baten orpoan zegoen eserita, bere zuhaitza inondik ere, adar artean ikusten baitzen gauak igarotzeko zuen abia ondatua. Belarri makurri keinu egin eta gainera oldartu gintzaizkion. Igotzen hasi zen, baina geldiegi zioan, hankatik heldu eta lurrera bota nuen. Ederki jostatu ginen. Ziztatu egiten genuen, hiletik tiratzen, belarriak bihurritzen, makilaz zirikatzen genuen, barrez eta barrez begiak malkoz betetzen zitzaizkigun arte. Haren alferreko haserrea gauzarik absurdoena zen. Barrea eragiten zuen ikusteak nola ahalegintzen zen gaztetako errautso oztua berriro pizten. Hil eta urtek eramandako indarra berpizten, jarri nahi zuen aurpegi basatiaren ordez, oinazea hieruak eginez, hortz gastatu ez karraska eginez, eta bere bular eskasa ukabil indargabez joz. Eztula egiten zuen eta arnasa estutzen zitzaion, hots harrigarriak egiten zituen marmarka. Zuhaitzera igotzen saiatzen zen bakoitzeko lurrera botatzen genuen berriro, bere ahuleziagatik etxi eta negarrez eseri zen arte. Belarri makurreta biok berekin eseri ginen, besoez elkarri heldu eta haren zoritxarragatik barrez egon ginen. Negarretik zotinera eta zotinetik arrantzara eta azkenean garrasira igaro zen. Horrek larritu egin gintuen, baina zenbat eta gehiago saiatu isilarazten, orduan eta garrasio zenagoak egiten zituen. Eta orduan oian aldetik, baina ez oso urrutitik, guk bat iritsi zitzaigun belarrietara. Haiei erantzunez beste guk batzuk entzun ziren, eta oso urrutitik beste guk ozen sakon bat entzun genuen, eta deia entzuten zen gure inguruko oian guztitik. Eta orduan eiza hasi zen. Bazirudien ez zuela inoiz bukatu behar. Tribu osoa ondotik segika genuen zuhaitzetan zehar, eta ia harrapatu gintuzten. Lurrera jaistera behartu ginen, han abantaila genuen, haiek zuhaitzetako gizonak baitziren, eta adarretan gu baino bizkorragoak ziren bezala, lurrean lasterka guk irabazten genien. Iparralderantz jo genuen, tribua oihu batean segika genuela. Zabaldietan aldeak entzen genien, baina gero oianean berriro harrapatzen gintuzten, eta behin baino gehiagotan heldu ere heldu ziguten. Pertsekuzio horretan hartu ginen ez zirela gure arraza berekoak, haien eta gure aldeko loturak sinpatiazkoak ez beste edozeineratakoak zirela. Ordutan eta ordutan jarraitu ziguten. Bazirudien oianak ez zuela inoiz amaitu behar. Ahal genuen guztian soilgunetara jotzen genuen, baina soilguneek oian itxura eramaten zuten beti. Batzuetan, ihes egin geniela uste genuen eta atsedeteko esertzen ginen, baina arnasari buelta eman orduko berriro entzuten genituen gorrotagarri haiek eta guk beldurgarri haiek. Hori ja basati batez bukatzen zen batzuetan. Horrela izatu nahi izan gintuzten oianetan zehar zuhaitzetako gizon haserreek. Azkenean, arratsalde erdi inguruan,
Malkarrak geroz eta pikoagoak bihurtzen hasi ziren eta zuhaitzak txikiagoak, eta mendiko malda belartsuetara atera ginen. Han kendu genien aldea eta han etsi zuten zuhaitzetako gizonek eta itzuli ziren berriro beren oianera. Mendiak ezatseginak eta bertan geratzeko txarrak ziren, eta arratsalde hartan 3 bider saiatu ginen berriro basoetara itzultzen. Baina zuhaitzetako gizonak zain geneuzkan, eta atzera itzultzera behartzen gintuzten. Belarri makurrek eta biok zuhaitz txiki batean egin genuen lo gau hartan. Han ez zegoen segurtasunik, edozein piztia iztarik harrapatuko gintuzkeen handik ibilizkero. Goizean zuhaitzetako gizonek eragin ziguten errespetuak bultzaturik, mendietan barneratu ginen. Ez plan zehatzik, ez ideiarik ez genuela seguru nago. Saiestu genuen arriskuaren beldurrak bultzatzen gintuen. Mendietan zehar egin genituen ibilietatik, oroitzapen lauso batzuk baizik ez ditut. Hainbat egun egin genituen lurralde mortu hartan, eta asko sufritu genuen beldurragatik batez ere, hain berria eta bitxia baitzen dena. Hotza ere izan genuen eta azkenik gosea ere bai. Aitz malkartsuz, erreka apartsuz eta ur jauzi durunditsuz betetako lurralde mortu bat. Sekulako mendizintzurrak eta arroilak igo eta jaitsi genituen, eta edozein lekutatik begiratuta, mendiak eta mendiak edatzen ziren amaierari gabe gure aurrean. Zokoetan eta arrakaletan lo egiten genuen, eta hotz handia ari zuen gau batean, zuhaitz baten antza zuen haitz tontor batera igo ginen. Azkenik, eguerdi bero batez, goseak erdi zorabiaturik, banalerrora iritsi ginen. Lurraren bizkarrezur goren hartatik, geroz eta mendi txikiago batzuen beste aldean, urrutiko aintzira bat ikustatu genuen. Eguzkiak uretan dizdiz egiten zuen, eta belaze zabalak zituen inguruan. Ekialderantz berriz, oian amaigabeko baten lerro iluna. Beste 2 egun eman genituen aintzirara iristeko. Goseak eta akituta geunden. Baina bazter hartan txal jaio berri bat aurkitu genuen, sastraka batean lo. Lana eman zigun ure hiltzeak, geure eskuak beste baliabederik ez baiken nuen ezagutzen horretarako. Ase ginenean, sobratu zitzaigun haragia ekialdeko janera eraman eta zuhaitz batean ezkutatu genuen. Ez ginen berriro zuhaitz hartara itzuli zeren itsasotik errutera etorritako izokinez beteta baitzegoen aintziratik ateratzen zen ibaia. Aintziratik mendebaldera belazeak edatzen ziren, eta bisonte eta basabere andana handiak zebiltzan. Basazakur saldoak ere ugari zeuden, eta zuhaitzik etzegoenez, etzen leku segurua guretzat. Ibaiaren ertzetik iparralderantz jarraitu genuen egun askoan. Orduan, ez dakiz zergatik, ibai utzi eta oian handian zehar jo genuen ekialderantz eta gero hego ekialderantz. Ez zaituz eta aspertu nahi bidaia kontatuz. Suaren gizonen lurraldera nola iritsi ginen adierazteko kontatu dizuet hau, soil-soilik. Ibai batera iritsi ginen, baina ez ginen ohartu gure ibai bera zenik. Hainbeste denpora egon ginen galdurik, non galduta egotera ohituta baikeunden. Atzera begiratzen dudanean, garbi ikusten dut alabehar soilak moldatzen dituela gure bizitza eta gure patua. Ez ginen ohartu gure ibaia zenik, ezerketzuen adierazten. Beste aldera igaro ez bagina, behar bada ez ginateke gure taldera itzuliko, eta ni, gizon moderno hau, milaka mende geroago jaioa, ez nintzatekeen inoiz jaioko. Eta hala ere, belarri makurrek eta biok, gogo bizia genuen itzultzeko. Gure bidaian, geure lurraldearen mina eta geure jendearen eta gure lurraren mira sentitu genuen. Askotan gogoratzen nintzen nire zaluz, hots gozoak egiten zituen eme gazteaz, elkarrekin gustura egoten ginen eta bakar-bakarrik non bizi zen inorketzekien eme gazte hartaz. Haren oroitzapenak goze sentsazioarekin batera izaten dituen, eta sentsazio berdinak izaten dituen goseak ez nengoenean eta jan berritan ere. Baina itzul gaitezen ibaira. Han janari ugari zegoen, baiak eta sustrai mamitsuak batez ere, eta egunak eman genituen ondardian jolasean eta olgetan.
Eta orduan ideia bat bururatu zitzaion Belarri Makurri. Ideiaren bururatzea prozesu ikusgarria zen. Neuk ikusi nuen. Begikera erreguzkua eta kexatia bihurtu zitzaion eta oso asaldatuta zegoen. Gero begiak lausotu zitzaizkion, hasi berria zuen ideia txikiko ez balu bezala. Horren ondoren, erreguzko eta oinazezko aurpegieraren arabera, bazirudienan jarraitzen zuela ideiak eta txiki zuela. Niri begiratzen zidan, ondoren ibaira eta gero ubazter urrunera. Hitz egiten ahalegindu zen, baina ideia hura adierazteko hotsik ez zuen. Barrea eragin zidan mordoilo bat izan zen emaitza. Haserretu egin zen, bat-batean heldu eta lurrera bota ninduen. Esan beharrik ez dago borroka egin genuela, eta azkenean zuhaitz bateraino esetsi nuela. Eta han, harrapatzen saiatzen nintzen bakoitzean, jo egiten ninduen, adar batez armaturik. Eta ideia ezabatu egin zen. Nik ez nekien eta berak ahaztu, baina biharamun goizean berriro piztu zitzaion. Baliteke etxerako joera izatea bere baitan indartu zitzaion ideiari eutsiarazten ziona. Edo zeinetara ere antzegoen, eta lehen baino ere argiago gainera. Uretara eraman ninduen, urgeldiko gune batean enbor bat ondoa jota zegoen. Jolas egin nahi zuela uste nuen beste garai batean ibai hauan bezala. Eta ez nuen besterik pentsatu, ondardian urrutixiago zegoen beste enbor bat ekartzen ikusi nuenean. Ez nion ulertu zer nahi zuen, harik eta bi enborrak elkarren ondoan jarri, eta hiei eutsiz gainera igo eta urlasterrean sartu ginen arte. Gelditu eta urruneko beste aldeko ertza erakutsi zidan, eta berriro ekin zion arraun egiteari, animatzeko oiloak eginez aldi berean. Ulertu nion eta indar guztiaz egin genuen arraunean. Urlaster biziak harrapatu gintuen eta hegoaldeko urertzeran zeraman gintuen. Baina lehorrera iritsi baino lehen, iparreko ibai bazterrera itzuli gintuen berriro. Tirabira izan genuenan. Ni iparreko ubazterra hain hurbil ikusirik, harantz hasi nintzen arraunean. Belarri Makurrek berriz, hegoalderantz egiten zuen. Enborrak biribilean mugitzen hasi ziren eta ezgindua zen inora, eta oiana bizkorri garotzen zitzaigun aurretik, urlasterrean behera gindua zen einean. Ezin genuen elkarri joka hasi. Bagenekien hobe genuela hankez eta eskuez enborrei heltzea eta lotuta edukitzea. Baina zarata batean eta ireinka jarraitu genuen, harik eta urlasterrak azkenean berriro hegoaldeko ubazterrera eraman gintuen arte. Ura zen orain gure helbururik hurbilena eta biok berriro elkarturik, adiskidetasunez, harantzekin genion arraunean. Urgildi batean lehorreratu eta zuhaitzetara igo ginen segituan ingurua aztertzeko. 13. kapitulua. Ibaiaren hegoaldeko ubazterrean igaro genuen lehenengo gauera arte ez genituen topatu suaren gizonak. Belarri Makur eta biok gaura igarotzeko aukeratu genuen zuhaitzetik, urrutira gabe kanpatuta zegoen eiztari ibiltari taldetxo bat zen nonbait. Hasieran, gizon haien ahotsek larritu egin gintuzten. Baina gero, ilundu zuenean, suak erakarri gintuen. Kontuz eta isilik hurbildu gintzaizkien. Zuhaitzez zuhaitz, eszena ikusteko leku on bat aurkitu genuen arte. Zuhaitz arteko soilgune batean, ibaitik hurbil, sua piztuta zegoen. Haren inguruan, suaren gizonetako dozen erdi bat. Belarri Makurrek heldu zidan bat-batean, eta haren ikara sentitu nuen. Arreta handiagoz begiratu nuen, eta zenbait urte lehenago agin mailatu zuhaitzetik bota zuen eiztari zahar zimurtua ikusi nuen. Altxatu eta suari egur gehiago botatzeko mugitu zenean, hanka elbarritik errenka zebilela ohartu nintzen. Edozer zela ere, betirako lesioa zuen. Lehen baino ere iharragoa eta zimurragoa zirudien eta aurpegiko ilea erabat grisa zuen. Gainerako eiztariak gazteak ziren, inguruan beren arkuak eta geziak ikusi nituen lurrean eta banekien zertarako ziren arma haiek. Suaren gizonek animalia larruak zerabiltzaten gerri inguruan eta bizkarrean. Besoak eta hankak aldiz,
biluziak zeuzkaten, eta ez erabilten oinetakorik. Lehen ere esan dut ez zirela gure taldekoak bezain iletsuak. Burua ez zuten handia, eta gure taldekoen eta haien artean oso alde txikia zegoen, kopetak begietatik atzera egiten zuen etzantasunari dagokionez. Ez ziren gu bezain makurturik ibiltzen, eta mugimenduetarako ez ziren gu bezain malguak. Haien bizkarrezurrak, aldakak, belaunetako giltzadurak, gureak baino zurronagoak zirela zirudien. Besoak ez zituzten gu bezain luzeak, eta ez nuen ikusi oinez zebiltzanean balantzaka egiten zutenik, ibiltzean eskuetako atzkoskoez lurra ukituz. Haien giharrak gureak baino biribilagoak eta simetrikoagoak ziren, eta aurpegiak atseginak. Sudurzuloak beherantz zabaltzen zitzaizkien. Sudurzubia ere gu baino handiagoa zuten, eta ez zuen gureak bezalako itxura zapala. Espainiak ez zituzten gureak bezain bigun eta eroriak, eta haien betortzek ez zuten animalia haragizaleen letaginen antzik, gureek bezala. Nola nahi ere, gu bezain aldaka estuak ziren, eta ez askoz ere astunagoak. Laburtuz, gurekin alderatuta, alde txikiagoa zuten guk zuhaitzetako gizonekin alderatuta genuena baino. 3 gizaki motak oso hurbilekoak ziren, eta ez urrutikoak. Erdian zeukaten sua, batez ere oso erakargarria zen. Belarri makurreta biok ordutan egon ginen, eserita, garrei eta keari begira. Liluragarria zen batez ere erregai gehiago bota eta airean gora txinparta mordoak igotzen zirenean. Nik hurbilago joan nahi nuen sua ikusteko, baina ez zegoen modurik. Zuhaiz baten adarretan ezkutaturik geunden, soilgunearen ertz-ertzean, eta ez ginen ausartu ikusteko arriskuan jartzera. Azkenean, suaren inguruan zeuden suaren gizonek lo hartu zuten, buruak belaunen gainean bermaturik. Lo sakonik ez zuten hartzen ordea. Lotan zeuden bitartean belarriak mugitzen zituzten eta urduri zeuden. Aldian behin bat jeiki eta erregai gehiago botatzen zuen sutara. Argi zirkuluaren inguruan oianean, isiltasunean ezkutaturik, piztia eiztariak zebiltzan. Belarri makurrek eta biok ongi bereizten genituen beren hotsen arabera. Baziren basazakurrak eta hiena bat, eta une batean haien zaunkak eta zaratak lotan zeuden suaren gizonen zirkulu osoa esnatu zuen. Geroago, lehoi arra eta emea ikusi genituen geure zuhaitzaren azpian suari begira, kalparra lazturik eta begiak dizdizka. Lehoi arra muturra miazten ari zen, urduri eta saldaturik, aurrera jarraitu eta janaldi on bat egin nahiko balu bezala. Lehoi emea berriz zuhurragoa zen. Ark ikusi gintuen eta gelditu eta begira egon zitzaizkigun isilik muturrak bihurrituz usnan. Horro egin zuten berriro suari begiratu eta oianean barrena sartu ziren. Belarri makurreta biok luzaro geratu ginen oraindik begira. Aldian behin azpiko sastraken artetik gorputz astunen hotsak sentitzen genituen, eta zirkuluaren beste aldetik iluntasunean begi distiratsuak ikusten genituen suaren argitan. Eta urruti lehoi baten horroak eta urrutiagotik piztia zaurituren baten garrasia, edalekuren batean uretan plastaka eta mugitzen. Ibaitik errinozeronteen marraka ozenak iristen ziren. Goizean, lo egin ondoren, suaren ondoraino errestatu ginen. Txingarrak piztuta zeuden artean eta suaren gizonak alde eginak. Bira bat egin genuen basoan seguru egoteko eta lasterka joan ginen sua zegoen lekura. Errikatzen nengoen zer zen jakiteko eta ilinti bat hartu nuen behatzetan. Egin nuen oinaze eta beldurrezko garrasiak belarri makurri zutu eta harrapaka iesarazi zuen zuhaitzetara, eta aresek neu izutu eta atzetik joan arazi ninduen. Urrengo aldian, kontu gehiagoz itzuli ginen, eta ez genuen ilintirik hartu. Suaren gizonak imitatzen hasi ginen. Su ondarraren inguruan eseri eta burua belaunen gainean jarririk lotan bageunde bezala egiten genuen. Haien hizketa aieruak imitatu genituen, gure artean haien modura hitz eginez mordoilo batean. Nik ikusia nuen eiztari zahar zimurtua sua makila batez arrotzen.
Nik ere sua arrotu nuen, eta txingarrak errautsa atera eta errauts zurizko deiak jaso nituen, ura bai jostagarria, eta segituan ginen biak errautsez zuri-zuri. Ezin geragintezkeen suaren gizonak bezala garrak pizten ahalegindu gabe. Abartxo batzuez saiatu ginen hasieran, eta lortu egin genuen. Egurra piztu eta zartaka hasi zen, eta guk pozez ekin genion dantzan eta garrasika. Orduan egurpuska handiagoak bota genizkion, eta bota aritu ginen, ariketa su handi bat egin zen arte. Itxumustu batean, ari ginen lasterka batera eta bestera, oianeko adar eta enborre eroriak arrastaka eramanez. Garra geroz eta gorago igotzen zen, eta kea zuaitz garaienetatik gora. Suaren zarta hotsa eta zarata beldurgarria zen. Gure eskuez inoiz egin genuen gauzarik handiena zen, eta harro geunden. Suaren gizona ginela iruditzen zitzaigun, suaren inguruan gnomo zuriak bagina bezala dantzan. Belar lehorrak eta sastrakek su hartu zuten, baina ez ginen ohartu. Bat-batean, soilgunearen ertzertzeko zuaitz handi batek su hartu zuen. Txundituri geratu gintzaizkion begira, begiak zabalik. Suaren beroak atzera eragin zigun. Beste zuaitz batek su hartu zuen, eta beste batek, eta beste dozen erdi batek. Izututa geunden, munstrua martxan zegoen. Izuaren izuz kuzkurtu ginen, suak inguratu eta zirkuluan biltzen gintuen bitartean. Belarri makurren begietan, zerbait ulertu ezin zuenean izaten zuen erreguzko eta oinazezko begirada agertu zen, eta nire begietan ere begirade berbera azalduko zen, badakit. Elkarren kontra estutu ginen, harik eta beroa iritsi eta hile errearen usaina sudurretik sartu zitzaigun arte. Orduan, kanpora jauzi egin eta mendebalderantz jo genuen oianean zehar, lasterka gindoazen bitartean atzera begiratuz eta barre eginez. Eguerdi aldera lurmi batera iritsi ginen. Ia biribil osoa egiten zuen ibaiaren bihurgune handi batek eratzen zuen, geroago ikusi genuen bezala. Estugunean muino apal samar basotsu batzuk zeuden. Gorenera igo eta oian aldera begiratu genuen. Haizeak arrotuta ekialderantz bultzatzen zuen suzko itsaso bat bihurtuta zegoen. Ibai ertzetik mendebalderantz jarraitu genuen eta ohartu ere baino lehenago suaren gizonak bizi ziren lekuaren erdi-erdian geunden. Bizileku hura oso aukera estrategiko bikaina zen. Penintsula bat hiru aldetatik ibaiaren bihurguneak babestua. Leku batetik baizik ez zuen sarbidea, penintsularen lepo estutik, eta muino apalaiek oztopo natural bat ziren han. Munduko gainerako guztitik apartaturik, aspaldidanik bizi ziren han itxura zenez suaren gizonak. Hain zuzen ere, haien aurreramenduak eragin zuen nik uste gure taldeari hainbesteko hondamendia ekarriko zion migrazioa. Suaren gizonak hainbesteraino galdu ziren izan ere, nonberen eskualdearen mugak zabaltzera beharturik aurkitu baitziren. Edatuz eta edatuz joan ziren, eta edapen horretan aurrean zeramaten gure taldea, eta beraiek kokatu ziren lehen gureak izandako aitzuluetan eta lurraldeetan. Horrelakorik ez genuen askorik pentsatu belarri makurreketanik suaren gizonen gotorleku hartan aurkitu ginenean. Ideia bat baizik ez genuen, lehen bailen urrundu handik, baina erritxoa begiratzeko geureaz geneukan jakimina ezin izan genuen ito. Hala ikusi genituen lehenengo aldiz suaren herriko emakumeak eta aurrak. Aurrak ia denak biluzik zebiltzan, eta emakumezkoak basapiztien larru ezkantzirik. Suaren gizonak aitzuluetan bizi ziren gu bezala. Aitzuluen aurreko zabaldia aldapa leun bat eratuz jaisten zen ibairaino, eta han baziren zenbait su txiki. Baina beren janariak sutan prestatzen zituzten ala ez, hori ez dakit. Belarri makurreketanik ez genituen horretan ikusi. Nola nahi ere, nire iritzirako, bazekiten halako sukaldaritzako zertxo bait egiten. Guk bezala kalabazez baliatzen ziren ibaitik ura ekartzeko. Emakumeen eta aurren joan etorri eta oihu asko sumatzen zen. Aurrak jolasean ari ziren eta bihurrikeriak egiten zituzten, gure taldekoek bezalaxe.
eta haien arteko jende haziak gure taldeko aurren antz handiagoa zuten gure taldeko jende haziarena baino. Belarri makurretan ni ez ginen asko luzatuan, mutiko batzuk arkuez geziak jaurtitzen ikusi genituen, eta oian itxuan ezkutatu ginen. Gero ibai aldera jarraitu genuen, eta han katamaran bat aurkitu genuen, egiazko katamaran bat, suaren gizonek egina, zalantzari gabe. Bi enborrak txikiak eta zuzenak zituen, gainean gurutzatutako beste adar batzuei sustrai gogorrez lotuak. Oraingo honetan, bioi batera bururatu zitzaigun ideia berbera. Suaren gizonen lurraldetik ihes egin nahi genuen, zer oberik enborraien gainean ibaiaz beste aldera igarotzea baino. Gainera igo eta bultzada bat eman genion. Zerbaitek kolpetik gelditu zuen katamarana eta urlasterrak ertzaren kontra bota zuen. Bat-bateko kolpeak ia botagintuen uretara. Katamarana sustrai bihurrituzko soka batez lotuta zegoen. Askatu eta berriro bultza egin genion. Urlasterraren erdiraino arran egin genuenean, hain behera joan ginen urlasterrean non suaren gizonen bizileku osoaren bistan bai geunden. Hain kontzentratuta geunden arraunketan, begiak beste ezpondan jarrita, non ez ginen ezertazo hartu harik eta ibai bazterretik oihu bat iritsi zitzaigun arte. Ingurura begiratu genuen, suaren gizon batzuk, asko, guri begira eta gu seinalatzen ari ziren, eta beste asko, aitzuluetatik arrastak ateratzen. Baltsan eseri ginen begiratzeko, eta arraunean egitea ahaztu zitzaigun. Ibai ertzean sekulako iskanbila hasi zen. Suaren gizonetako batzuek geziak jaurti zizkiguten. Batzuk nahikoa hurbil erori zitzaizkigun, baina distantzia handiegia zen. Egun gogoan garria izan zen belarri makurrentzat eta niretzat. Ekialdean zeru ertzaia estalerik zeukan guk oianean piztu genuen suaren keak. Eta hain geunden ibaiaren erdian salbu, suaren gizonen gotorlekuari itzulia eginez. Eseri eta barre egin genien, urrundua hala, lehenik hegoalderantz eta gero hego-mendebaldetik ekialderantz, ipar ekialderantz eta gero berriro ekialderantz. Ibaiak ia begizta bate eratuz egiten zituen bi bihurgune handiei jarraituz. Berriro mendebalderantz gindoa zela, suaren gizonak oso atzera utzirik, ezaguna genuen eszena batek jo gintuen begietan. Edatera joaten ziren animalien joan etorriak ikustera, behin edo bitan joan izan ginen edaleku handia zen. Ura pasata, azenari osailak egon behar zuen, eta aurrerago aitzuluak eta gure taldearen bizilekuak. Ibai ertzeran zarraunean hasi ginen, bizkorri garotzen zela baitzirudien, eta ohartu ere baino lehen gure taldeak erabiltzen zuen edalekuan geunden. Antzeuden emakumeak eta aurrak, ur garraiatzaileak, mordoska bat, beren kalabazak urez betetzen. Ikusi gintuztenean zalaparta batean aldegin zuten eroen moduan, malkarretan zehar, kalabaza pila bat bertan erorita utzirik. Lehor eratu ginen eta jakina, ahaztu katamaran lotzea eta ibaian behera jarraitu zuen urlasterrean. Kontu handiz igo ginen bidezidor batetik. Talde guztia bere zuloetan ezkutatuta zegoen, baina ikusten genuen hala ere, han hemenka bururen bat guri zelatan. Begigoriren aztarrenik etzegoen. Etxean ginen berriro. Eta gau hartan bertan, malkar gorenean genuen aitzulutxoan lo egin genuen. Ez ordea lehendabizi hartaz jabetuak ziren mutiko pare temati bat bertatik kanpora bidali gabe. 14. kapitulua. Hilabeteak etorri eta hilabeteak joan ziren. Etorkizuneko drama eta tragedia zehaztu gabe zeuden oraindik eta bitartean intxaurrak puskatzen genituen eta bizi egiten ginen. Gogoan dut intxaur urte ona izan zela hura. Kalabazak intxaurrez bete eta tontortuta eramaten genituen puskalekuetara. Intxaurrak harri zulotxo batean jarri, beste harri bat eskuan hartu, jo eta puskatu ahala jan egiten genituen. Udazkena zen belarri makurretani gure abentura bidaia luzetik itzuli ginenean, eta hurrengo negua nahiko epela izan zen. Maiz joaten nintzen nire beinolako zuaitzeko etxera eta sarritan aritzen nintzen, bila ahabien paduraren eta belarri makurrek eta biok marineltza asmatu genuen
ibai ahoaren artean zegoen lurralde osoan. Baina ez nuen zaluren aztarrenik aurkitu. Desagertu egin zen. Haren gogoa nuen, lehen ere aipatu dudan goseark bultzatzen ninduen. Gose fisikoaren oso antzekoa zen, eta urdaila ondo betetan eukanean ere askotan etortzen zitzaidan. Baina alferrek izan ziren nire bilaketa guztiak. Aitzuluetako bizitza etzen monotonoa, nolanai ere. Kontu zibili behar zen begigorirekin. Belarri makurrek eta biok ez genuen sosegurik gure aitzulotxoan geundenean ezpada. Sarrera zabaldu izanagatik estututa sartu behar izaten genuen, eta aldian behin berriro handitzen genuen arren, txikiegia zen zorionez begigoriren gorputz munstroarentzat. Baina ez zigun aitzuluan erasorik egin. Ongi ikasia zuen, nonbait lezioa. Lepoan kozkor handi bat zuen oraindik, nire harrikadak non jo zuen seinale. Kozkor hori ez zitzaion inoizkoan, eta nahiko handia zuen, urrutitik ikusten zitzaion eta. Behin baino gehiagotan poztu nintzen, neure eskuez egindako lanura ikusiz, eta leku seguruan nengoenean, barre egiten nuen ari begira. Begigorik beren aurrean zati-zati egingo bagintu ere, gure taldeko gainerako guztiak laguntzera etorriko ez zitzaizkigun arren, gure alde zeuden, egon. Baliteke adiskidetasuna ez izatea. Begigoriri zioten gorrotoa adierazteko modu bat baizik, baina beti jakinarazten ziguten inguruan zela. Oianean edalekuetan aitzuluen aurreko zabaldian izan, beti zeuden prest abisua emateko. Horrela bada, begi asko izateko abantaila genuen begigorirekin, atabismoarekin genuen borrokan. Behin, ia harrapatu ninduen. Goiz-goiza zen oraindik eta gure taldea jaiki gabe zegoen. Era bateko ustekabea izan zen. Labarrean gora aitzulorako bidea moztu zidan. Tximista batean aitzulo bikoitzean sartu nintzen, urte batzuk lehenago belarri makorrek ihes egin zidan, eta ezpata egin tigre zaharra taldeko bikide harrapatzen alferrika ahalegindu zen aitzulu hartan. Bi aitzuluen arteko pasabidean sartu nintzenean, segituan ohartu nintzen begigorik ez zidala jarraitzen. Hurrengo momenturako beste sarreratik sartu zen aitzulora. Nik atzera egin nuen berriro pasabidetik, eta hark kanpora eta bestetik ekin zidan, behin eta berriro. Nik berriz, pasadizotik batera eta bestera irristatu besterik ez nuen egiten. Egun erdiz eduki ninduen horrela, etxizuen arte. Arrezkero belarri makurredonia aitzulo bikoitz horretara iristeko seguru xamar geundenean, ez ginen aitzulo txikian ezkutatzen begigori azaltzen zenean. Ari begirik kendu gabe horixe egiten genuen eta iesbidea moztu ez zaigun kontu hartu. Negu hartan hil zuen begigorik bere azkeneko emaztea tratu txarrez eta jipoien ondorioz. Atabismoa zela, esan dut, baina atabismoa baino okerragoa zen, zeren behe mailako animalia harrek ezbaitituzte gaizki tratatzen eta hiltzen beren bizikideak. Horregatik diot, begigoriri buruz, bere ikaragarrizko joera atabikoak gorabehera, etorkizuneko gizonaren etorrera iragartzen zuela, zeren giza espezieko harrak baizik ezbaitu hiltzen bere bizilaguna. Uste izatekoa zen bezala, azkeneko emaztea hil ondoren, beste baten bila hasi zen begigori. Kantari aukeratu zuen, ezurran diren biloba eta bizarmotzen alaba. Gaztetxoa, iluna barrean bere aitzuloko sarreran kantuan egon zalea, eta artean aspaldietzela hanka okerrekin bizitzen hasia. Hanka oker mutil lasaia zen, inori trabarik egiten ez ziona, inorekin borrokan jarduteko joerarik ez zuena. Etzen borrokalaria, txikia eta argala zen, eta ez gu bezain zalua. Ura izan zen begigorik egin zuen ekintza iguingarriena. Iluna barreko ordu barean gertatu zen, norbere aitzulora erretiratu baino lehen zabaldian biltzen hasi ginenean. Bat batean, non ikusten dugun kantari edalekutik gorako malda lasterka igotzen, atzetik begigori zuela. Senarraren gana joan zen lasterka. Hankaoker gaixoa izuak jota zegoen, baina eroia izan zen. Bazekien hiltzera zioala, baina ez zuen ihes egin, hantxe geratu zen zutik, horroka eta hortzak erakutsiz. Begigori horroka ari zen amorruz, irain batzen harentzat taldeko norbait erronka egitera ausartzea.
Eskua jaurti eta hankaoker gaixoari zintzurretik heldu zion. Ark begigoriri hortzak besoan hiltzatu zizkion, baina handik une batera hankaoker lurrean zetzan, zintzurra etenda, ikaraz eta bihurritzen. Kantari garrasika eta oiuka ari zen. Begigorik buruko hileetatik heldu eta arrastaka zeraman bere aitzulorantz. Zakarki zeraman igotzen hasi zenean eta tarraska eraman zuen aitzulo barreneraino. Gu, amorratuta, erotzeko moduan oiuka ari ginen. Bularra ukabilez joka, hilea lazturik eta hortz karraskan, gure amorruan elkarrekin baturik. Elkartasunaren sena sentitzen genuen, ekintza elkarrekin burutzeko bultzada, elkarlanerako joera. Ekintzarako elkartzeko premia hori markaturik zegoen gure baitan, artean oso lausua bazen ere. Baina nola buruturik ez zegoen, adierazteko modurik ez genuelako. Ez genion denek begigoriri aurretik eta bertan eraso, horretarako hitzik ez genuelako. Pentsamendu lauso batzuk genituen, baina ez genuen pentsamendu adierazteko simbolorik. Pentsamenduaren simbolo horiek geroago asmatuko ziren, geldiro eta nekez. Gure hotsak, gure kontzientzian itzalak bezala egaka zebilzkigun gogoetez kargatzen ahalegintzen ginen. Bizar motz oiuka hasi zen. Hotsaien bitartez begigoriri zion gorrotoa eta jotzeko gogoa adierazten zuen. Horretaraino iritsi zen, eta horretaraino ulertu genian. Baina barruan zebilkion elkarlanerako bultzada adierazine izan zuenean, mordoilo hutsa bihurtu ziren haren hotsak. Ondoren, aurpegi zapal ere zarataka hasi zen, hilea lazturik eta bularra ukabilaz joz. Eta gero beste bat, eta azkenean guztiok batu ginen gorrotozko estandartan, eta ezurrandi zaharra bera ere garrasika eta uiuka ari zen bere ahots karraskatuarekin eta espainier horiekin. Norbait makila bat hartu eta enborren bat jotzen hasi zen. Handikune batera erritmoan ari zen jotzen, ohartu gabe gure alarauek eta oiuek erritmoari jarraitzen zioten. Horrek sosegatu egin gintuen, eta ohartu orduko amorrua ahazturik, koru batean bezala ari ginen abesten. Abesti modu horrexek erakusten du ederki gure taldearen logika eta kemen urria. Hangeunden, guztion amorruak eta elkarlanerako bultzadak bildurik, baina erritmo ies batek dena ahaztera desbideraturik. Sozialak eta taldekoia ginen, eta abesti eta barre bilera horiek asebetetzen gintuzten. Bilera horiek gizaki primitibuen bilkuren aitzindariak ziren nolabait, etorkizunean izango ziren gizakien herri biltzar handien nazioarteko konbentzioen aitzindariak. Guk ordea mundu berri hartako izakiok, hizkuntzarik ez genuen, eta labiltzen ginen guztietan babel baten nahasmenduan erortzen ginen, eta handik sortzen zen geroago jaioko zen artearen esentzia barnean zeraman erritmo batasun hori. Artearen jaiounea zen. Guk jotzen genituen erritmo horiek ez zuten jarraitasunik. Berehalaxe galtzen genuen konpasa, eta mila deabruren iskanbila sortzen genuen, berriro erritmo hartu eta beste bat hasten genuen arte. Zenbaitetan dozen erdi erritmo eramaten genituen batera, talde desberdinetan, bakoitzak bere osarekin gainerako guztien zarata ito nahian. Iskanbilaren erdian bakoitzak bere jauziak, porrustadak, zaratak eta dantzak egiten zituen, nork beretzat, bere nahikundeak eta gogoetak aski zituela, beste guztiak ahazturik, unibertsoaren erdi-erdia bailitzan, une batez behintzat, bere inguruan jauzi eta uluka zebilzkion gainerako unibertsoko zentro guztietatik bakarturik. Orduan erritmoa hasiko zen berriro, txaloak, makila bat enbor bat jotzen, errepikaz jauzika ari zen norbaiten eredua, edo erritmo uniformez ahotsez gora eta behera, estanda baten moduan, a-bang, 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 errepikatzen zuen norbaiten inflexiozko kantua. Lehenengo bat, gero bestea, beren baitan murgilduta zeudenak erritmo hartara moldatu, eta berehalaxe koruan abestuko zen, horixe genuen gehien gustatzen zitzaigun koruetako bat, edo beste bat honako hau, Eta horrela, ibilera ero horiekin jiraka eta balantzaka,
kantu eta dantza egiten genuen, mundu primitiboaren iluna barri itzaltsuetan, ahazten saiatuz, unanimitate bila eta gozamenezko frenesi batean barrena murgilduz. Eta horrela baretu zitzaigun begigoriren kontrako amorrua, arteak leundurik, eta gure biltzarretako koru basatia kantatuz jarraitu genuen, ariketa gauak bere izuak ekarri eta hitzetako zuluetara igo ginen arte. Elkarri ahotsa apalez otseginez, izarrak piztu eta iluntasuna zabaltzen zen bitartean. Iluntasunak baizik ez gintuen beldurtzen. Ez genuen erlijioaztarrenik, ez mundu ikusezinaren konzepturik. Mundu erreala baino ez genuen ezagutzen, eta gauza errealei genien beldurra, arrisku zehatzei, eizan jarduten zuten haragi odolezko piztiei. Haiek izutzen gintuzten iluntasunean, iluna animalia haragi jalearen erreinua baitzen. Orduan ateratzen ziren beren zuloetatik, eta orduan jauzi egiten gure kontra, gure zelatan zeuden ilunpetik. Ilunpetako izaki egiazko eta ukigarriei genien beldurro horretatik sortuko ziren behar bada geroago, izaki irrealekiko beldurrak. Azkenean ikusi ezin den mundu oso eta ahaltsu bat gauzatzeko. Baliteke, irudimena azkartua ala, heriotzaren beldurra ere indartu izana gure taldeko kideen artean, gerora izango zen herriak beldur hori ilintasunean proiektatu eta espirituz betetzeraino. Uste dut suaren gizonak hasiak zirela ilunaren beldur hori izaten, gu ez. Baina ezpata agin lehoiak, txakalak, pasazakurrak, otsoak eta haragi jale goseti guztiak ziren taldea bere kantua utzi eta aitzarteetako aitzuluetara igotzera bultzatzen zuten arrazoiak. 15. kapitulua. Belarri makur ezkondu egin zen. Gure abentura bideiaren ondoko bigarren neguan izan zen hori, eta gutxien uste zen moduan gertatu zen, gertatu ere. Niri ez zidan ezer esan. Iluna barbatean, labarretako aitzulora igo nintzenean jakin nuen. Sarreran estutu eta hantxe gelditu nintzen. Ez zegoen lekurik niretzat. Belarri makur eta haren lagunak berentzat hartuta zeukaten. Nor izango laguna eta neure arreba zen. Nire aita orde kalakariren alaba. Indarrez sartzen ahalegindu nintzen. Birentzat baizik ez zegoen lekurik eta zegoena hartuta zegoen. Alderik txaharrena nik nuen gainera. Eta haiek eman zizkidaten atzaparkadak eta hile tirakadak ikusita, alde egin behar izan nuen. Gau hartan eta hurrengo batzuetan, bi aitzuluen arteko pasabidean lo egin behar izan nuen. Neure esperientziak erakutsita, nahiko aleku segurua iruditzen zitzaidan. Nola gure taldeko bik han ezpata egin tigreari ies egin baitzioten, eta neuk ere bai begigoriri, pasabidean aurrera eta atzera eizapiztia guztiei ies egin ahal izango niela uste nuen. Basazakurrez ez nintzen gogoratu. Haiek aize sartzen ziren ni sar ninteken edozein pasabidetan. Gau batean usaina hartu zidaten. Bi aitzuluetan batera sartu izan balira, zalantzari gabe harrapatuko ninduketen. Haietako batzuek pasadizotik jarraitu zidatenez, beste aitzulu sarrerara atera nintzen. Hantxe zeuden gainerako basazakur guztiak. Gainera oldartu zitzaizkidan, nik labarrera jo eta igotzen hasten nintzen une berean. Haietako batek, piztia zalu eta gosetu batek, jauzian bertan ozka egin zidan. Izterreko giharretan hiltzatu zidan agina, eta ia botan ninduen atzera. Ondo heldu zidan, baina ez nintzen ahalegindu askatzen, eta gainerako piztien irismenetik gorago igotzen egin nuen ahalegin guztia. Nire burua salbu ikusi nuen arte ez nintzen larritu izterrean sentitzen nuen oinaze biziaz. Eta orduan, dozena bat oin beherago jauzika, hormari atzamarka, igo nahi eta berriro behera erortzen zen zakur saldoura nuela, zakurrari zintzurretik heldu eta itu egin nuen. Denboratxoa eraman zidan horrek. Atzamarka egiten zidan eta atzeko hankez ilea eta zala urretzen zidan. Gorputz osoarekin ikaragarrizko astinduak ematen zituen, hormatik behera bota naiz. Azkenean, hortzak askatu eta haragi urratu askatu zidan.
Gorpua labarraren tontorrera eraman nuen eta gau hartan nire behinolako aitzuluaren sarreran babestu nintzen, eta barruan belarri makur eta nire arreba. Hori baino lehen ordea, taldearen irain eraso bat pairatu behar izan nuen, iskanbilaura sortu nuelako, baina mendeku hartu nuen. Aldian behin, azpiko zakur saldoaren zarata baretzen zenean, harri bat botatzen nien eta berriro hasten zen iskanbila. Eta berriro hasten ziren alde guztietatik talde aserretuaren irainak. Goizean belarri makur eta bere emaztearekin batera banatu nuen zakurra, eta zenbait egunez ez ginen ez landarez ez fruituz elikatu. Belarri makurren ezkontza etzen zoriontsua izan, baina bere konsolamendurako ez zuen askorik iraun. Aldi hartan ez bera ez ni ez ginen zoriontsuak. Ni bakarrik nengoen. Nire aitzulotik kanpora egotzi izanaren ondorio txarrak pairatu behar izan nituen, eta ez nintzen gure taldeko beste mutikoetako inorekin elkartu. Susma dut belarri makurrekiko adiskidetasuna ohitura bihurtua nuela. Ni neu ere ezkon nintekeen egia da, eta gustura ezkonduko nintzateken, gure taldean genuen emakume urritasunagatik izan espalitz. Aize ulertuko da begigoriren gehiegikeriak zirela eskasia horren arrazoia, eta horrexek erakusten du zelako mehatxua zen hura gure taldeak irauteko. Zalu ere bazen gainera eta ez neukan ahaztuta. Nola nahi ere, belarri makur ezkonduta egon zen bitartean, aterik ate deika ebili nintzen, ara eta ona, lota nengoenean arriskuan gauero eta behin ere erosotasunik gabe. Taldeko bat hiltzen, eta haren emaztea beste baten aitzulora joan zen. Aitzulo abandonatu hartaz jabetu nintzen, baina sarrera zabala zeukan eta begigorik ia harrapatu ninduen behin. Horregatik, pasadizua zuten bi aitzuloetara joan nintzen berriro lotara. Udan, nolanai ere, aste osoak igarotzen nituen aitzuloetatik kanpo, zuhaitzetan egiten nuen abia batean lo eginez, ibai ahotik hurbil. Esan dut belarri makurrek ez zuela zorionik. Nire arreba kalakariren alaba zen eta bizimodu negargarria eman zion belarri makurri. Beste inungo aitzulotan etzen izaten hainbeste iskanbila eta sesio. Begigori bizarrurdin bat baldin bazen, belarri makur emakumearen mendeko bat zen, eta begigori zuhurregia zen belarri makurren emaztea desiratzeko nik uste. Haren zorionerako hil egin zitzaion emaztea. Gauza bitxi bat gertatu zen uda hartan. Ia uda amaiera zela, sustrai aritsuko beste azenario uzta bat ernezen. Espero etzen uzta horretako azenarioak sustrai gozo lodikoak ziren. Horregatik, azenario saila izan zen aldi batez gure taldearen janari leku gustukoena. Goiz batean, aski goiz, gutako zenbait gozaltzen ari ginen. Alde batean bizar motz neukan, urrutixiago haren aita eta semea ezurrandi eta ezpain luze. Beste aldean belarri makur eta nire arreba nire gandik hurbilago. Ez zegoen ez eren abisurik. Horretan, bizar motz eta nire arreba korrika eta oiuka hasi ziren bat batean. Une horretan bertan, alderik alde igaro zituzten gezien ziztua entzun nuen. Handikune batera bihurrika eta arnas estuka zeuden lurrean, eta gainerako guztiak zuhaitzetara gindoa zen itxumustuan. Gezi bat ondotik igaro zitzaidan eta lurrean hiltzatu zen. Haren kirteneko luma dardaraz geratu zen lurra jo zuenean. Oraindik gogoan dut zer bihurrera egin nuen saiesteko eta zein alferreko bira handia egin nuen. Zaldiak beldurra dionari ihes egiten dion bezala ihes egin nuenik nonbait. Belarri makur ondoan lasterka zioala estropezu egin eta lurrera erori zen. Hanka gezi batek alderik alde igarota zeukan eta estropezu eragin zion. Lasterka egiten ahal egintu zen, baina trabaturik zegoen eta berriro erori zen. Eseri makurtu beldurrak ikaratan eta erreguka deitzen zidan. Biratu nintzen, gezia erakutsi zidan. Heldu eta tira egin nion, baina horrek ere egiten zion oinazeagatik eskutik heldu eta geldiarazi zidan. Beste gezi bat pasatu zitzaigun ziztuka bion artetik. Beste batek harri bat jo, botea egin eta lurrera erori zen. Gehiegi zen.
Indar guztia ez tira egin nuen kolpetik. Belarri makurrek oinazezko alarau bat egin zuen gezia ateratzean. Handikune batera, iesi batean geunden berriro. Atzera begiratu nuen. Ezurrandi zaharra bakarrik eta atzeraturik, zabuka eta isilik zioan lasterka eriotzarekin leian. Batzuetan ia erortzen zen eta behin osorik erori zen. Baina ez zetozen gezi gehiago. Ozta jaiki zen oinien gainean. Adinak pisu astuna zeukan arengan. Baina ez zuen hil nahi. Oianeko zelatalekutik lasterka abiatu ziren suaren 3 gizonek aixe harrapatuko zuketen, baina ez ziren saiatu ere egin. Zaharregia eta gogorregia iruditu zitzaien behar bada. Bizar motz eta nire arreba nahi zituzten, zeren zuaitzetatik atzera begiratu nuenean, han ikusi nituen suaren gizonak harripuska batzuez buruan jotzen. Suaren gizonetako bat errenka zebilen neiztari zahar zimurtua zen. Zuaitzen artetik, aitzuluetarantz jo genuen, jende pila astoratu eta ordenari gabea, beren zuloetara bidean oianeko piztiatxo bizi guztiak aurrean hartuz, eta eskinosoei lotsagarriro garrasi egin araziz. Han, hurbileko arriskurik etzegoenez, bere aitona ezurrandiren zain geratu zen ezpain luze. Eta zaharrek eta gazteek, bien artean belaunaldi baten aldea zutelarik, gure atzeguardia osatzen zuten. Horrela berriro ezkongabetu zen belarri makur. Gau hartan bertan, arekin lo egin nuen beinolako aitzuluan, eta berriro hasi genuen gure beinolako adiskide bizitza. Ez zirudien bere bizikidearen heriotzak samin handirik eragin zionik. Samin seinalerik ez zuen erakutsi behintzat, ez haren faltarik ere. Hankako zauriak zirudien traba egiten ziola. Eta astebete baino gehiago eman zuen, lehen zuen zalutasuna berriro iritsi zuen arte. Ezorrandi zen gure taldeko agure bakarra. Batzuetan, iragan hartara begiratuz, garbiago ikusten dudanean, harrigarrizko antza sumatzen dut haren eta nire aitaren baratze zainaren aitaren artean. Lorazainaren aita agure ximur ihar batzen, eta bere begitxo makartsuez begiratzen zuenean, edo oi horz gabez marmarka egiten zuenean, ezurrandi zaharraren itxura zuen eta ark bezalaxe jokatzen zuen. Aurra nintzenean antzorrek izutu egiten ninduen. Agure ura bere 2 makuluen gainean balantzaka etortzen ikusten nuenean, ies egiten nuen beti. Ezurrandi zaharrak bazuen bizar bakandu zuri bat, agurearen bibotearen berdin-berdina iruditzen zitzaidana. Esan dudan bezala, ezurrandi zen gure taldeko agure bakarra. Salbuespena zen. Gure taldekoak inoiz ez ziren zahartzarora iristen. Erdi mailako adinekoak ere bakanak ziren. Bortxazko eriotza izaten zen ohikoena. Nire aita hiltzen bezala edo agin mailatu hiltzen bezala hiloi ziren, bizar motz eta nire arreba hilberriak ziren bezala, bat-batean, bortxaz, sasoirik onenean, indarrez beterik eta bizitzaren ederrenean. Eriotza naturala, bortxazko eriotza zen egiazko eriotza naturala garai haietan. Gure taldean inorretzen hil zaharrez. Nik behintzat inorrez nuen ezagutu. Ezorrandi bera ere etzen ala hil, eta uraxe zen nire belaunaldian hori gertazekiookeen bakarra. Kolpetxar batek, senaren uneko lausotasunak, bat-bateko eriotza esan nahi zuen. Eriotza horien lekukorik etzen izaten normalean. Taldeko kideak bistatik desagertu egiten ziren besterik gabe. Goizean aitzulotik irten eta ez ziren gehiago itzultzen. Desagertu egiten ziren, piztia eiztariren baten urdail goseetan. Suaren gizonek azenario sailean egin zuten sarraldi hura gure taldearen amaieraren hasiera izan zen, naiz gu konturatu ez. Denbora joan ahala, suaren gizonetako eiztariak geroz eta sarriago hasi ziren azaltzen. Pareka edo irunaka etortzen ziren, oianean isil-isilik ibiliz. Haien gezi egalariak ez erez bihurtzen zuten distantzia, eta zuaitzi garaienetatik botatzen zituzten biktimak, beraiek goraino igo beharri gabe. Arkuak eta geziak beren jauzien eta heldukaden luzamendu ikaragarri batzuk ziren, eta hala, gai ziren 100 oin eta gehiagoko distantziatara norbait jo eta hiltzeko.
ezpata egin berbera baino askoz beldurgarriago bihurtzen zituen horrek. Eta oso burutsuak ziren gainera. Bazekiten hitz egiten, eta horrek arrazoitzeko gauza egiten zituen, eta azkenik, bazekiten zein ziren elkarlanaren abantailak. Gu, taldekook, errezolotsuak eta fidakaitzak bihurtu ginen oianean genbiltzanean. Horregatik, begira azti ibiltzen ginen beti, zelatari eta izukor. Zuhaitzak ez ziren jada fidatzeko babesleku ziurra. Ezin ginen zuhaitz adarretatik zintzilikatu eta azpian zeuden animalia etxai aragizalei barre egin. Suaren gizonak aragi jaleak ziren, 100 oin luzeko erpe eta hortzekin. Hasierako mundu hartan zebiltzan piztia iztari guztietan beldurgarrienak. Goiz batean, gure taldea oianean zehar barreiatu aurretik, beldurra zabaldu zen ur garraiatzaileen eta ibeira edatera joandakoen artean. Talde guztia aitzuluetara bildu zen lasterka. Halakoetan ohitura genuen lehendabizi ihes egin eta arrazoiak gero aztertzea. Aitzulo sarreretan geratu ginen zain eta begira. Handi pixka batera, suaren gizonetako bat zabaldian sartu zen, kontuz. Aguretxo ximur jarra zen, eiztari zaharra. Luze geratu zen guri begira, gure aitzuluak eta malkarretako horma goitik behera begiratzen. Bidezidor batetik edaleku batera jaitsi zen, eta minutu batzuk geroago beste bidezidor batetik itzuli zen. Berriro geratu zitzaigun arretaz begira, luzaro. Ondoren, etorri zen lekutik berriro itzuli eta oianean barrenera aldegin zuen errenka. Gu sarrera batetik bestera triste eta kexu elkarri deika utzirik. 16. kapitulua. Bere beinolako bizilekuan aurkitu nuen Zalu. Fruituak biltzen genituen paduretatik gertu. Nire ama bizi zen eta belarri makurreketanik lehenengo abia egin genuen lekuan. Ustekabean izan zen, zuhaitzaren azpira hurbildu ahala, ahots gozo ezaguna entzun eta gora begiratu nuen. Hantxe zegoen, nire Zalu, adar batean eserita, hankak aurrera eta atzera zintzilik zituela niri begira. Puska batean geldi egon nintzen. Ikusteak poztu egin ninduen, baina orduan larritasuna eta samina hasi zitzaizkidan poz hartan nahasten. Zuhaitzean gora bere atzetik igotzen hasi nintzen, eta bera poliki-poliki adarretik erretiratu zioan. Ia iristen ari nintzaiola, airean salto egin eta ondoko zuhaitzera aldegin zidan. Osto hotzaren artetik azalduz begiratzen zidan, eta hots gozoak egin zizkidan berriro. Zuzenean egin nuen jauzi beregana, eta pertsekuzio bizi baten ondoren lehengo egoera berbera errepikatu zen. Zeren han baitzegoen berriro, beste zuhaiz baten adarren artetik, bere hots gozoak eginez eta begiratuz. Belarri makurreta biok abenturara abiatu ginen garai hartan ez bezalako zerbait ernezitzaidala konturatu nintzen. Haren desioa nuen, eta banekien desiratzen nuela, eta berak ere bazekien. Horregatik ez zidan uzten hurbiltzen. Ahaztu egin nuen Zalua zela benetan, eta berak irakatsi zidala adarretan ibiltzen. Zuhaitzik zuhaitz jarraitu nion, eta itzuri egiten zidan beti, bere begia multsuez atzera begiratuz, os gozoak eginez, eta nire aurrean dantza eta zabo eginez, baina nire irismenetik kanpo beti. Zenbat eta gehiago ihes egin, orduan eta desio handiagoa nuen atzemateko, eta arratseko itzal luzeak izan ziren nire ahaleginaren alfertasunaren lekukoak. Segikan indoala edo batzuetan hurbileneko zuhaitzetik begiratuz atseden hartzen nuen bitartean, beregan gertatua zen aldakuntzaz ohartu nintzen. Garaiagoa zen, astunagoa, haziagoa. Itxura biribilagoa zuen, giharrak beteagoak, eta bazuen zehaztu ezinezko heldutasun berri bat, kitzikatzen ninduena. 3 urtez ibili zen kanpoan, 3 urte gutxienez, eta aldaketan nabarmentzen zitzaion. 3 urte diot ezin dut zehatzago neurtu, baliteke 4 ere izatea. Eta hartan gertatuak 3 urte horietan gertatuekin nahasteanik. Baina zenbat eta gehiago pentsatzen dudan horretan,
Orduan eta argiago iruditzen zait 4 urte gutxienez egin zituela kanpoan. Nora joan zen, zergatik joan zen, eta bitarte horretan zer gertatu zitzaion, ez dakit. Niri esateko modurik ez zuen, belarri makurrek eta nik kanpoan ginen bitartean ikusitakoak taldeari esateko modurik ez genuen bezala. Baliteke berak ere abentura bidaiaren bat egin izana, guk bezala, berak bakarrik. Beste alde batetik, baliteke alde egiteko arrazoia begigori izana. Ia gauza segurua da hark topatuko zuela inoiz basoan ara eta ona zebilenean. Eta persegitu baldin bazuen, zalantzarik ez dago, aski izango zela hori Zalu urruntzeko. Geroztik gertatu zirenengatik, pentsatu izan dut oso urrutira egin zuela bidaia, hegoaldera, mendisail osoak igaroz. Gero ibai ezezagun baten ertzetara jaisteko, bere kidego guztien gandik urruti. Zuaitzetako gizon asko bizi zirenan, eta haiek bultzatu zuten azkenean nik uste berriro taldera eta niregana itzultzera. Geroago azalduko dut zergatik uste dudan hori. Itzalak luzatzen ari ziren, eta ni geroz eta sutsuago ari nintzaion segika, baina ezin nuen harrapatu. Niregandik desesperatuta iesi balioa bezala itxura egiten zuen, eta beti moldatzen zen irismenetik ozta kanpoan egoteko. Dena ahaztu nuen, denpora, gaua bazetorrela, etxai haragi jale odoltzaleak. Amodioak erotutan nengoen, eta aserre oro bat, bere ondora hurbiltzen uzten ez zidalako. Bitxia zen, aserre horrek zenbateraino zirudien hartaz nuen desiraren parte bat zela. Esan dudan bezala, dena ahaztu nuen. Zabaldi batean lasterkan indoala, suge pila batean sartu nintzen. Ez zidaten atzera eragin, eroturik nengoen. Eraso egin zidaten, baina jauzika eta saiestuz, aurrera jarraitu nuen lasterka. Pitoi bat topatu nuen. Bestelako batean, zuhaitz puntaraino usatuko nindukeen garrasika. Zuhaitz batera ies egin arazi zidan. Baina Zalu bistatik galtzen ari nintzen, eta lurrera jauzi egin eta aurrera jarraitu nuen. Ozta libratu nintzen. Gero betiko etsaia azaldu zen, hiena. Nire jokaeragatik seguru egongo zen zerbait gertatuko zela, eta ordubetez jarraitu zidan. Aurrerago basurde saldo bat asaldatu genuen, eta hiek ere atzetik hasi zitzaizkigun. Zalu zuhaitzen artean ikaragarrizko jauzi bat egitera ausartu zen. Niretzat gehiegizkoa zen. Nik lurrera jaitsi behar izan nuen, han zeuden basurdeak. Ez zitzaidan axola. Hurbilenekotik arrabete baino gutxiagora lurreratu nintzen. Lasterkan nindoanean ondoan jarri zitzaizkidan, eta bi bider behartu ninduten zuhaitzetara igotzera, Zaluren bidetik desbideratuz. Berriro lurrera menturatu nintzen, atzera itzuli eta tarte luze bat egin nuen lurrean, saldo osoa marraka, ilea lasturik eta neure orpoen ondoan horz karraska eginez atzetik nuela. Zabaldian, pauso bat, estropezu bat, eta etzegoen salbamenik niretzat. Baina etzen gertatu, eta ez idan axola. Halako aldartean nengoen, non ezpata egin berari edo suaren gizon gezi jaurtitzailei ere aurre egingo bainiekeen. Horretarainoko xea modiozko eromena nuen. Zaluri ez zitzaion horrelakori gertatzen, ura zuhurra zen oso. Ez zuen egiazko arriskurik hartzen, eta oraindik gogoan dut, mendeetan zehar nire begiak maitasun persekuzio hartara bihurtuz, basurdeek geldiarazi nindutenean, berak ez zuela oso bizkor lasterka egiten, nik berriro jarraitzeko. Berak gidatzen zuen iesa, gehien komeni zitzaion bidetik joanez beti. Azkenik ilundu egin zuen. Orduan, zuhaitz artean ageri zen zintzor baten malda goroldiotsua zehar gidatu ninduen Zaluk. Gero sastrakadi itxu batean barrena sartu ginen, handik igarotzean niri urratuz bete zitzaidan azala, hari hile bat ere zitzaion kateatu. Ongi ezagutzen zuen bidea. Sastrakadiaren erdian, haritz handi bat zegoen. Zalu zuhaitz hartara igozenean, ni oso gertu nengoen, eta adar urkulduetan, hainbeste bider eta alferrik bila aritutako abian, han harrapatu nuen. Hienak berriro hartu zuen gure aztarrenen usna, eta zuhaizpean zegoen gose hotsak eginez. Baina ez ginen kezkatu,
bestela baizik, barre egiten genion, hortzak erakutsi eta sasi artetik alde egin zuen arte. Udaberria zen, eta era askotako zaratak entzuten ziren gauean. Urtaro horretan ohitura zen bezala, borroka asko izaten zen animalien artean. Abiatik aise entzuten genituen basazaldien errintziak, elefanteen trompeta hotsa eta lehoien horroa, baina ilargia atera zen, airea epela zegoen eta guk pozik egin genuen barre, beldurri gabe. Gogoan dut urrengo goizean bi txori har hain itxuturik ikusi genituela borrokan, non joan eta lepotik helduta harrapatu genituen. Horrela ospatu genuen zaluketanik gure ezkontza ondoko lehenengo gosaria. Gozoak zeuden. Udaberrian oso erraz harrapatzen ziren txoriak. Urte hartako beste gau batean, bi altze ilargiaren argitan borrokan ari ziren, zalu eta biok zuaitzetatik begira ginela. Eta lehoiar bat eta eme bat ezkutuan hurbiltzen ari zitzaizkiela ikusi genuen, eta borrokan ari zirela hil zituzten. Egiaz ez dakit zenbat denporaz bizi izan ginen zaluren abia hartan. Egun batean ordea, gu kanpoan ginela tximista jo zuen zuaitza. Adar handiak erauzi zituen eta abia erabat desegin. Berriro egiten hasi nintzen, baina zaluk ez zuen ezer nahi izan. Geroago ikasiko nuen bezala, izutu egiten zuen tximistak, eta ezin izan nuen konbentzitu gure zuaitzera itzultzeko. Horrela bada, gure eztei bidaiaren ondoren, aitzuloetara itzuli ginen bizitzera, eta belarri makurrek ezkondu zenean aitzulotik kanpora botan induen bezalaxe, neuk ere alaxe egotzin nuen handi kanpora. Zaluk eta biok hartu genuen lekua, bien bitartean belarri makurrek aitzulo bikoitzeko pasadizoan egiten zuen lo. Eta taldearekin bizitzera itzultzearekin batera arazoak etorri ziren. Nik ez dakit zenbat emazte eduki zituen begigorik kantariren ondoren. Hark ere besteen akabera berdina izan zuen. Orain izaki gaixo koldartu bat zeukan. Negarrez aritzen zen denpora guztian, jotzen bazuen edo jotzen ez bazuen ere. Haren heriotza berehala etorriko zen. Hil baino lehenago ere, begigorik nire zalu jo zuen begiz, eta hura hil bezain laster zaluren bila hasi zen. Eskerrak zalu bizkorra zen, eta zuaitzetatik zehar ihes egiteko trebezia hura zuen. Trebezia eta ausardia guztia behar izan zuen begigoriren erpeetatik ihes egiteko. Nik ezin bainiezaiokeen lagundu, hain zen munstro indartsua, non aise zatituko bainindukeen atalez atal. Hil nintzen arte bizkar bat elbarriturik erabili nuen, hark ondatuta, euria zenean oinazea eragiten, eta ezertarako ez nintzela usten ninduena. Zaurituta egon nintzen garai horretan, zalu gaixotu egin zen. Malaria puntu bat izango zen seguruenik, aldian behin izaten bai genuen. Baina edozer zela ere ahulduta eta astun utzi zuen. Bere giharretan ez zuen ohiko oldarra, eta nahiko egoera txarrean zegoen ihes egiteko, begigorik aitzuluetatik hegoaldera zenbait miliatara, basazakurren abietatik gertu zokoratu zuenean. Beste batean izan balitz, ingurubira egin, lasterka irabazi eta gure sarrera estuko aitzuluaren babesean gordeko zen. Baina ezin izan zion ihes egin, ahulegi zegoen eta geldiru egizebilen. Begigorik etzion uzten harik eta zaluk etxi eta ahalegin guztia, haren atzaparretatik ihes egiten jarri zuen arte. Gaixo egon izan ezpalitz, aurren jolasa izango zuken ari ihes eragitea, baina orain zegoen bezala egonda, zuhurtasun eta maltzurtasun guztia beharko zituen horretarako. Ihes egiteko adar meheago ez baliatu ahal izatea zeukan bere alde, eta jauzi handiagoak egin ahal izatea. Distantziak neurtzen trebea zen gainera, eta aparteko begia zuen adarren eta egor ustelduaren gogortasuna antzemateko ere. Bukaerari gabeko persekuzioa izan zen, aurrera eta atzera, batera eta bestera, sekulako lasterraldi luzeak oianean zehar. Taldekoak oso asaldatuta zeuden, sekulako iskanbila basatia antolatu zuten, zenbat eta begigori urrutiago, ordun eta ozenagoa, eta persekuzioak hurbiltzen zuenean isilagoa. Ez erregiteko gauza ez ziren ikusleak ziren.
Emakumeek garrasiak eta uiluak egiten zituzten. Arrek ukabilez bularra jotzen zuten, alferreko amorruz. Aurpegi zabal batez ere oso haserre zegoen, eta begigori hurbiltzen zenean isiltzen bazen ere, ezen besteak adina isiltzen. Nik nire aldetik ez nuen ausardia berezirik erakutsi. Badakit ez nintzela heroia, ez da gutxiagorik ere. Zertarako balio behar zidan gainera begigoriri aurre egiteak. Monstro ahaltsua, piztia izugarria zen, eta indarrez indarreko borroka batean ez zegoen esperantzarik niretzat. Hilko ninduen, eta egoera etzen batere aldatuko. Zalu aitzulora iritsi baino lehenago harrapatuko zuen. Ezintasunezko amorru batean begiratu besterik ezin egin dezakeen beraz, bidetik kanpo egon eta hurbiltzen zitzaidanean amorrua baretu. Orduak joan ziren. Arratsaldea aurrera zioan, eta erasoak lehen bezala jarraitzen zuen. Zalu akitu egin nahi zuen begigorik, nahitan nekatzen zuen. Handik puska batera, Zalu nekatzen hasi zen, eta ezin zuen itxumustuan ihes egiten jarraitu. Orduan ahal zuen adarrik meheenetara igotzen hasi zen, begigorik jarraitu ezingo zion lekuraino. Han atseden pixka bat hartzeko aukera zuen, baina begigori deabrua zen. Haraino jarraitu ezin zionez, adarrak astinduz saiatzen zen botatzen. Bere pisuarekin eta indarrarekin, adarra inarrosi eta zigor baten puntatik eulia botatzen den bezalaxe, astindu zezakeen. Lehenengo aldian, beheragoko adarretara eroriz salbatu zen Zalu. Beste batean, adarraiek lurreraino erortzea eragotzi ez bazioten ere, kolpea arindu zioten. Beste batean, hain bortizki sakatu zuen adarretik, non egan igaro baitzuen beste zuaitz baterainoko tartea. Harrigarria da nola heldu zion eta nola salbatu zen. Behartzen zenean baizik etzen babesten Zalu unetxo batez goiko adar meheetan. Baina hain zegoen nekaturik non ezin baitzuen beste inola ihes egin eta sarri xamar ari zen adar meheetara joaten. Jazarpenak jarraitu egin zuen, eta gure taldeak oiuka, bularrean kolpeka eta hortz karraska eginez jarraitzen zuen, eta orduan izan zen bukaera. Ilunabarra zen ia. Zaluk dardaraz eta arnasari gabe adar mehe bati heldu zion etxita. Lurretik 30 oinera zegoen eta bitartean ezarrez. Begigorik beherago balantza eginez adarra astintzen zuen. Penduluak bezala egiten zuen balantza, haren pisuarekin geroz eta kulunka handiagoak eginez. Orduan kolpetik atzera egin zuen, kulunka gehienera iritsi zen une-unean. Zaluk helduleku askatu eta lurreren zabiatu zen garrasika. Hala ere, airean zuzendu eta zutik erori zen. Normalean, halako altueratik erorita, oinen malgutasunak lurraren kontrako kolpea arinduko zion, baina orain leher eginda zegoen, ezin izan zen baliatu malgutasun hartaz. Hankek huts egin zioten, kolpea zertxo baita arindu besterik ez zioten egin, eta alboraka erori zen. Etzen zauritu, ikusi zenez, baina arnasari gabe utzi zuen. Etzan da indarri gabe eta arnasa ezin hartuta geratu zen. Begigori gainera oldartu eta heldu egin zion. Bere behatz korapilatsu ez buruko hiletatik heldu eta garaipen eta erronka horroak egiten zizkion zuhaitzetatik begira zegoen taldeari. Orduan erotu egin nintzen. Zuhurtasuna baztertu eta erabat ahaztu nuen nire haragitan eraman bizitzeko gogoa. Artean begigori horroka ari zela, gainera oldartu nintzaion atzetik. Hain ustekabean harrapatu zuen nire erasoak, non lurrera bota bain nuen. Besoez eta hankez inguratu eta lurraren kontra eusten ahalegindu nintzen. Nik bakarrik ezin izango nuen, begigorik bere eskuetako bat Zaluri hileetatik helduta ez baleuka. Nire jokaerak adoreturik, aurpegi zabalere aliatu egin zitzaidan bat batean. Borrokariekin eta hortzak begigoriren besoan hiltzatu eta aurpegi atzamarka urratu zion. Aukera ona zen talde osoa gurekin batzeko. Begigori behin betirako akabatzeko une egokia, baina zuhaitzetan geratu ziren beldurrez. Begigorik erremediorik gabe menderatu behar gintuen. Derrepente akabatu ez bagintuen, Zaluk mugimendua eragozten ziolako izan zen. Arnasari buelta emana zion eta erresistitzen hasia zen.
Begigorik ez zion ile askatu nahi eta traba egiten zion horrek. Besotik heldu zidan, akaberaren hasiera zen niretzat. Tiraka hasi zitzaidan hortzak eztarrian hiltzatzeko moduren baten bila. Ahoa zabalduri zeukan eta hortzak erakusten zituen. Ez dutzen hasi besterik eginez bazen ere, bizkarra bihurritu zidan eta bizi guztirak utzi zidan minduta. Baina une hartantxe zerbait gertatu zen. Ustekabea izan zen. Gorputz handi bat erori zen lauok osatzen genuen multzoaren gainera. Bortxaz berez egintuen zilipurdika atera ginen eta bat-bateko ustekabe hartan askatu egin genuen elkar. Kolpea gertatu zen unean ikaragarrizko garrasi bat egin zuen aurpegi zabalek. Ez nintzen ohartu zer gertatu zen, baina tigre usaina aditu nuen eta zuhaitzetarantz ihes egin nuen une berean azal marradun bat ikustatu nuen. Ezpata egin zaharra zen. Gure zaratak abian esnatuta gu hartu gabe hurbildu zitzaigun. Zalu nire ondoko zuhaitzera igo zen eta haren ondora joan nintzen segituan. Nire besoez inguratu eta nire kontra estutu nuen, berak emeki negar eta zotin egiten zuen bitartean. Lurretik orroa eta ezurrotsa entzun zen. Ezpata egin zen aurpegi zabal izan zena afaltzen. Urrutixeagotik begigori behera begira zegoen, begiak gorriturik. Munstro hura bera baino ahaltsuagoa zen. Zalu eta biok biratu eta geldiro urrundu ginen zuhaitzen artetik, gure aitzulorantz, taldeak goialdean pilaturik aspaldiko etsaiari irain eta adar zaparrada bat jaurtitzen zion bitartean. Tigreak isatsa zigorka astindu eta horro egiten zuen, baino jarten jarraitzen zuen. Eta hala salbatu ginen. Ustekabe hutsez, gutxien espero zen alabearraz. Bestela antxe hilko nintzen, begigoriren atzaparretan, eta etzen denporazko zubirik izango garai hartatik egunkariak irakurtzen dakien, tren elektrikoetan ibiltzen den, eta antzinako denporetan lausotutako gertaeren hause bezalako kontakariak idazten dituen ondorengo bateraino milaka mende igarotzeko. 17. kapitulua. Orain kontatu behar dizuedana, hurrengo urtearen udazken hasieran gertatu zen. Begigorik, zalu harrapatzen porrot egin ondoren, beste emazte bat hartu zuen, eta gezurra badirudi ere oraindik bizirik zuen. Harrigarriagoa oraindik, zenbait hilabeteko haur bat zuten. Begigoriren lehenengo semea. Ordura arteko emazteak ez ziren aurre izateko aina bizi izan. Urte ona izan zen denontzat. Eguraldia bereziki ona izan zen eta janaria ugaria. Urte hartako arbiak gogoratzen ditut batez ere. Intxaurruzta ere oso oparoa izan zen, eta basaranak besteetan baino gozoagoak eta handiagoak. Labur esateko urrezko urtea izan zen. Eta orduan gertatu zen. Goizean goiz izan zen eta itzuluetan harrapatu gintuzten. Argi hotz grisetan eriotzarekin topo egiteko esnatu ginen gutako gehienak. Zalu eta ni oiuen eta garrasien iskanbilak esnatu gintuen. Gure aitzulua labarrean goienean zegoena zen. Sarrerara arrastaka atera eta behera begiratu genuen. Zabaldi osoa suaren gizonez beteta zegoen. Haien alarau eta oiuek are zarata gehiago egiten zuten. Baina haiek ordena eta plan bat zuten eta gure taldeak ez. Guk bakoitzak bere gisa egiten genuen borroka, eta ez genekien nolako ondamendia zetorkigun. Suaren gizonei harrika eraso genienean, pilaka zeuden labararen oinean. Gure lehenengo harrizaparradak haietako batzuk zanpatu zituen nonbait. Zeren labarretik urrundu zirenean lurrean etzanik geratu baitziren 3 edo 4. Bihurrikatzen eta ezinean zeuden, eta bat arrastaka ari zen ihes egin naiz, ahaleginetan aitzartetik alde egin naiz. Baina ez genien utzi. Gizonezkoak haserre bizian orroak ari ginen eta harrika erasotzen genien lurrean zeuden 3 gizonei. Suaren gizon batzuk haiek leku segurura eramatera itzuli ziren, baina gure harriek atzera eragiten zieten salbatzailei. Suaren gizonak haserretzen hasi ziren, eta zuhurrago bihurtu ziren. Beren haserre alarauengatik ere urrun geratzen ziren eta gezi zaparradak jaurtikitzen zizkiguten.
Hori aski izan zen guk harriak botatzeari usteko. Guretako dozen erdi bat hilik ziren ordurako, eta asko zauriturik. Gainerakoak aitzulo barrenetara erretiratu ginen. Ni neure aitzulo garaian ez nengoen haien irismenetik kanpora, baina distantzia hura aski zen jaurtikitako geziak alferrik izan zitezen. Eta suaren gizonek ez zituzten beren geziak alferrik galtzen nire kontra. Gainera jakin mina nuen. Ikusi egin nahi nuen. Zalu, beldurrak ikaraz eta ni sartu nahi ez nuelako zotinka, aitzuloaren barrenean gelditzen zen bitartean, nik sarreran kuzkurtu eta begira jarraitzen nuen. Erasoa tarteka egiten zuten orain, ez aurrera ez atzera egingo ezpalu bezala. Gu aitzuloetan geunden eta kanpora nola aterarazi zen suaren gizonek zuten arazoa. Ez ziren ausartzen gureganaino etortzen, eta guk ez genuen nahi haien gezien irismenean jarri. Haietakoren bat labarrera hurbiltzen baldin bazen, gure taldekoren batek zanpatuko zuen harripuskaren bat jaurtikitzen zion. Horren ordainez, dozen erdi gezik alderik alde zulatuko zuten. Eta horrela jarraitu zuen gauzak puska batean. Baina azkenean gure taldekoak ez ziren aitzuluetatik agerira ateratzen. Borroka ez aurrera ez atzera zegoen. Suaren gizonak baino atzerago, ura dena gidatzen ari zen eiztari txiki xahar ximeldua ikusten nuen. Hari obeditzen zioten eta haren agindupean mugitzen ziren batera eta bestera. Batzuk oianera joan eta enbor lehorrak, ostoak eta belar lehorra ekarri zitzuli ziren. Suaren gizon guztiak hurbildu ziren. Gehienak gure taldekoren bat kanpora azaltzen ausartzen baldin bazen, geziak disparatzeko prest zeuden bitartean, batzuek belar lehorra eta urra behereneko aitzulo sarreretan pilatu zituzten. Pila hietatik, gu beldurtzen gintuen mustruari deitu zioten, suari. Hasieran keari eta kizkur batzuk atera ziren. Ondoren, garraren mihizto gorriak sutan zeuden egurren artean sugeak balira bezala irristatuz. Kea loditu eta loditu egin zen, batzuetan labarraren aurrealde osoa estaliz. Baina ni oso goian nengoen eta ez zidan traba handirik egiten, begietan mina ematen zidan arren eta behatzez igurtzi nituen. Ezur handi zaharra atera zuen lehenengoa kearen itomenak. Aire bafada batek eraman zuen kea agurea irtetzen ari zen une berean eta garbi ikusi nuen. Keartetik atera zen, txingar bat zapaldu, oinazeak garrasi eginarazi zion eta labarrean gora igotzen saiatu zen. Gezi zaparrada bat joan zitzaion. Aitz baten ertzean gelditu zen, aitz kozkor bati heldurik, eusteko, arnasestuka, eztulka eta burua astinduz. Aurrera eta atzera balantza egiten zuen. Dozena bat geziren isats lumadunak ateratzen zitzaizkion gorputzetik. Agure zaharra zen, baina ez zuen hil nahi. Geroz eta balantza handiagoa egiten zuen, belaunak okertzen hasi zitzaizkion, eta balantza egin ahala haien elarriak egiten zituen. Eskuak helduleku askatu zuen eta labarrean behera erori zen. Haren ezur zaharrak lurraren kontra utzi ziren. Beste haiene bat egin zuen eta ahalegintxo bat jaikitzeko, baina suaren gizonetako bat gainera oldartu eta makila batez burezurra utzi zion. Eta hori xebera gertatu zitzaien ezur handiri eta taldeko beste askori. Kearen itomena ezin eramanik aitzuloetatik ateratzen ziren, baina gezian kerrenpean erortzen ziren. Emakume eta haur batzuk beren aitzuloetan geratu ziren eta hantxe ito zituen keak, baina gehienek kanpoan aurkitu zuten heriotza. Suaren gizonek era horretan lehenengo aitzulo lerroa ustu zutenean, bigarren aitzulo hilaran gauza bera egiten hasi ziren. Baina belarra eta egur lehorrak jasotzen ari zirenean, begigorik labargoreneraino ies egin zien eta emaztearen atzetik aurra estu heldurik zeramala. Suaren gizonek sua prestatzeko behar zuten tartean aitzuloetan geratuko ginela espero zuten nonbait. Horrela bada, ez zeuden prestatuta eta haien geziak egan hasi zirenerako begigori eta haren emaztea labarraren gorenean zeuden aspaldi. Gorenera iritsi zenean begigori itzuli eta amorruz begiratu zien, horro eginez eta bularrean kolpeka. Suaren gizonek beren arkuak tenkatu zituzten eta geziek ukitu ez bazuten ere ies egin zuen. Hirugarren hilara keztatzen ikusi nuen,
Eta gero laugarrena, taldeko batzuek labarrean gora ihes egin zuten, baina gehienak geziek jotzen zituzten labarrean gora ari zirenean. Gogoan dut ezpain luze, nire erlaitzeraino iritsi zen oinazez garrasika, gezi batek bularra alderik alde zulatuta, kirten lumaduna bizkarrean dardara zuela, ezurrezko muturra aurretik aterata, labarrean gora zihoala gezia atzetik sartuta. Nire erlaitzean erori zen, ahotik odola ugari zeriola. Une hartan, goreneko aitzulo erlaitzak berez bezala ustu ziren. Keak itorik etzeuden gure taldeko ia denak batera atera ziren eta aldi berean egin zuten ihes labarrean gora. Horrek salbatu zituen asko. Suaren gizonek ezin zituzten geziak hain bizkor disparatu. Aire guztiak geziz bete zuten eta zauriturik eta balantzaka erori ziren asko, baina zenbaitek gorenerai igo eta ihes egin zuen. Niregan, ihes egiteko bulkada etzen jakimina baino indartsuagoa. Geziek ez zuten jadanik egan egiten. Bazirudien taldeko azkeneko kideak ihes eginak zirela, baina egon behar zuen oraindik ere batek edo bestek goreneko aitzuloetan ezkutaturik. Zalu eta biok labarraren goreneran zigualdi bat egiteko prestatu ginen. Ikusi gintuztenean oihuka hasi ziren suaren gizonak. Ezen niregantik, zalurengatik baizik. Oihuka eta garrasika ari ziren eta zalu seinalatzen zuten. Ez zuten jo nahi, ez zioten gezi bat ere jaurti. Ahots eztiz eta losintxaz deika hasi zitzaizkigun. Gelditu eta behera begiratu nuen. Zalu izututa zegoen zotinka eta jarraitzeko bultzatzen ninduen. Goraino igo ginen eta zuhaitzen artean desagertu ginen. Gertaera horrek askotan pentsarazi dit ea zalu ez ote zen haien arrazakoa, eta artean gogoratzeko gazteegia zela haien artetik galdua ez ote zen, bestela ez zien beldurrik izango eta. Beste alde batetik, baliteke baita ere, haien arrazakoa izanagatik ez galdu izana, haien bizilekuetatik urruti oianean jaioa izatea, eta haren aita behar bada suaren gizon arnegatu bat izatea, eta ama nire arrazakoa, gure taldeko bat. Nor jakin, gauza horiek nire irismenetik harago daude, eta zaluk ere ezekien ni baino gehiago horri buruz. Izumenezko egun bat igaro genuen. Bizirik atera ziren gehienek, ahabi sailerantz egin zuten ihes, eta inguru hartako oianetan babestu ziren. Eta egun guztian jarraitu ziguten suaren gizonen taldeek, eta harrapatzen gintuzten lekuan hiltzen gintuzten. Aurrez prestatutako plan bat betetzen ari ziren. Beren lurralde laburrean kabitzen ez zirenez, gureaz jabetzea erabaki zuten nonbait. Ondo konkista tristea. Guk ezin genien aurre egin. Hilkintza bat izan zen, bereizketa gabeko hilketa, ez zioten inori barkatzen eta, lurraldea hustu zuten arte. Munduaren bukaera bezalaxe izan zen guretzat. Zuhaitzetara jo genuen babestera, zertarako eta han inguratu eta hilgintzaten familiaz familia. Horrelako asko ikusi genuen egun hartan, eta nik ikusi egin nahi nuen gainera. Zalu eta biok ez ginen luzatzen zuhaitz bakoitzean, era horretara saiestu genuen inguratuta geratzea. Baina nora joanik etzen ikusten, alde guztietan zeuden suaren gizonak, beren esterminazio lanean tematurik. Nora begiratu, han topatzen genituen, eta horrela ikusi genituen egin zituzten gauza asko. Ez nuen ikusi zer gertatu zitzaion amari, baina bai kalakari bere behinolako zuhaitzean behera nola bota zuten. Eta beldur naiz, ure ikusita pozikara bat izan ezoten nuen. Nire kontaketaren zatia bukatu aurretik, begigoriz hitz egin behar dut. Ahabien paduratik gertuko zuhaitzetako batean harrapatu zuten, bere emaztearekin. Zalu eta biok begira geratu gintzaizkion, ihesian gelditurik. Suaren gizonak, beren lanean kontzentratu egizeuden gu erreparatzeko. Eta ongi eskutaturik geunden gainera, gordeta geunden sastraka artean. Eiztari talde osoa zegoen zuhaitzaren azpian, geziak jaurtikitzen. Geziak lurrera erortzen zirenean berriro biltzen zituzten. Begigori ez nuen ikusten, baina bai entzuten zuhaitzean nonbaitetik horroka. Tartetxo baten ondoren haren horroak moteldu egin ziren. Zuhaitzaren zuloren batean babestu zen nonbait, baina haren emazteak ezin izan zuen babestu. Gezi batek lurrera bota zuen.
Zauri larriren bat zuen, zeren ez baitzen ies egiten ahalegin du. Bere aurra babestuz kuzkurtu zen, bere kontra estututa zeukan, eta erreguzko keinuak eta hotsak egiten zizkien suaren gizonei. Inguruan bildu zitzaizkion eta iseka egiten zioten belarri makurrek eta biok zuaitzetako agureari iseka egiten genion bezalaxe. Guk ere adarre zirikatzen eta ziztatzen genuen bezalaxe, berdin egiten zioten suaren gizonek begigoriren emazteari. Gezien puntaz ziztatzen zuten saietxetan. Emakume gaixoak ordea, ez zuen borroka egin nahi. Ez da aserretu nahi ere. Bere aurra estaltzen eta erregutzen jarraitzen zuen, suaren gizonetako bat hurbildu zitzaion, makila bat zuen eskuan. Emakumeak ikusi zuen eta dena ulertu zuen, baina erreguzko deiak egiten jarraitu zuen kolpea eman zioten arte. Begigori bere zuluan gezietatik babesteuta zegoen, eiztariak elkartu eta une batez hizketan aritu ziren, eta gero haietako bat zuaitzera igo zen. Ezin dizuet esan zer gertatu zen hangoian, baina haren oihu bat entzun eta behean zeudenen urduritasuna ikusi nuen. Handik minutu batzuetara haren gorputzak lurra jo zuen, etzen mugitu ere egin. Suaren gizonak begira geratu zitzaizkion, burua jaso zioten, baina utzi zutenean indarri gabe erori zen. Begigorik suaren gizonarenak eginak zituen. Eiztariak haserre bizian zeuden, zuaitzak pitzatu batzuen enborrean lurretik gertu, belarri harrak eta egurra pilatu eta su eman zioten. Zalu eta ni, elkarri estu besarkaturik, sastraka artean geunden zain. Aldian behin adar berdeak botatzen zizkioten suari eta kea lodia bihurtzen zen. Horretan, bat-batean zuaitzetik urrutiratzen ikusi nituen, baina ez ziren behar bezain bizkorrak izan. Begigoriren gorputza haien erdi-erdian lurreratu zen. Amorru sutan ezkerreskuin jo eta utzi egiten zuen bere beso luzez. Bati aurpegi osoa urratu zion, bere behatz korapilatsu giar sendoko tenaza gisako haiekin. Beste bati eztarrian ozka egin zion, suaren gizonak alarau basatiak eginez erretiratu ziren eta berriro oldartu zitzaizkion gainera. Arkordea makila lodi bat hartu eta arrautza oskolak balira bezala hasi zen burezurrak zanpatzen. Gehiegitxo zen haientzat eta atzera egitera beharturik aurkitu ziren berriro. Huraxe zen aukera, biratu eta basatien moduan ulu eginez ies egin zien. Gezi batzuk joan zitzaizkion, baina sastrakadian sartu eta desagertu egin zen. Zalu eta ni isilik urrundu ginen, baina suaren gizonen beste talde batekin egin genuen topo. Ahabien paduraraino jarraitu ziguten, baina guk ezaguna genituen lurretik jarraitu ezingo ziguten zingiradi eta intzirak gainetik igarotzeko zuaizbideak, eta ies egin genien. Hala, beste aldean, ahabien padura sartaldean edatzen zen paduratik bereizten zuen baso zerrenda estu batera iritsi ginen. Han topatu genuen belarri makur. Ez dakit nola ies egingo zuen, bezperako gauean, aitzuluetan lo eginez bazuen behintzat. Han, baso zerrenda hartan, eraiki genitzakeen hiru babes eta hantxe geratu. Baina suaren gizonak alde guztietan ari ziren burutzen beren hilkintza. Arratsaldean, aurpegi bizardun eta haren emaztea zuaitzen artetik ekialderantz iesi ikusi genituen. Bizkor eta isilik zioa zen, aurpegian izumena zutela. Haiek ekarri zuten bidetik, eiztarien oihuak eta guretakoren batzuen garrasiak entzuten genituen. Suaren gizonek igaro bide bat aurkitu zuten paduretan. Zalu, belarri makur eta hirurok aurpegi bizardunen eta haren emaztearen ondotik jarraitu genien. Padura handiaren ertzera iritsi ginenean gelditu egin ginen. Hango igaro bideak ez genituen ezagutzen. Gure eremuaz kanpo zegoen, eta gure taldeak inoiz ez zuen nahi izan han sartzerik. Hara sartu eta berreiru itzuli behintzat inorretzen egin. Gure adimenerako misterioa eta izumena, beldurrezko mundu ez ezaguna zen ura. Ertzean gelditu ginen beraz. Beldurra genuen. Suaren gizonen oihuak geroz eta hurbilago ari ziren iristen. Elkarri begiratu genion, aurpegi bizardun zingira gainetik lasterka eginez, handik 30 bat pausura zegoen belar tontorrera iritsi zen.
Emazteak ez zion jarraitu. Ahalegindu zen, baina zingiradiaren azal engainakorrak atzera itzularazi eta beldurrez kuzkurtu zen. Zaluk ez zidan itxaron, eta belarri makor baino 100 metro harago tontor zabalago batera iritsi arte etzen gelditu. Belarri makor eta biokaren ondoraino iritsi ginen une berean azaldu ziren zuaitzen artetik suaren gizonak. Aurpegi bizardunen emaztea, haiek ikustean izuturik, gure atzetik abiatu zen, baina itxu-itxuan eta kontu hartu gabe zebilen, zingiradiaren azal gogorra hautsi zuen. Guk biratu eta begiratu egin genuen, eta lokatzetan ondoratu zioala suaren gizonek geziz jotzen zutela ikusi genuen. Geziak inguruan erortzen hasi zitzaizkigun. Aurpegi bizardun gurekin batuta zegoen orain eta aurrera jarraitu genuen laurok noraezean istingadian barrena. 18. kapitulua. Padura zabalaietan ara ona egin genituen ibilien oroitzapen zehatzik ez dut. Gogoratzen ahalegintzen naizenean, loturari gabeko inpresio solte pila bat baizik ez dut izaten, eta denboraren zentzua ere galdu egiten dut. Ez dakit zenbat denbora ibili ginen zingira haietan, baina asteak inondik ere. Han gertatu ez dudan oroitzapenak amets gaiztuaren itxura du beti. Badakit ezin kalkulatuzko denbora batez ibili ginela, era askotako izuen mende, batera eta bestera, gelditu gabe ibili eta ibili, eremu eze ure zanpatu batean, suge pozoitsuen erasopean, basapiztiak inguruan horroka, lokatza gure azpian zabaltzen eta aztaletaraino urrupatzen gintuela. Gogoan dut, ezin konta ala aldiz, desbideratu gintuztela ibaiek, aintzirek, lokatzitsasoek. Ekaitzak eta ugoldeak ere izan ziren, behelurretako eremu zabaletan, eta baita gose eta miseria aldiak ere, aldikako ugolde horiek zuaitzetan preso egotera behartzen gintuztenean. Badut irudi bat gogorki markatua. Zuaitz handiak gure inguruan eta haien adarretatik zintzilik, goroldioari arreak eta hiena luzeak zintzilik, munstrozko sugeak bailiran, enborrak inguratuz eta airean mataza estuan kiribilkaturik. Eta inguru guztian lokatza, lokatz biguna, gas burbuilak isuriz eta barneko mugimentuz taupaka eta zizpuruka. Eta horren guztiaren erdian, gutako dozena bat lagun, argal eta errukarri, azalten katuaren azpitik ezurrak agerian ditugula. Ez dugu abesten, ez hitz egiten, ez barre egiten, ez dugu txantxarik egiten. Behingoz, gure espiritu aldakor eta euforikoak lur jota daude. Kexuz intzirika egiten dugu, elkarri begiratzen diogu eta elkarren kontra estutzen gara. Munduaren azken egunaren ondoren bizirik direutenen topaketa bezalaxe da. Kuadro honek ez du zerikusirik zingiradian gertatu ziren gertaeren gaineko inpresioarekin. Ez dakit nola moldatuko ginen ura gurutzatzeko, baina azkenean atera ginen, ibai bazterreraino jaisten zen muñozarrenda baten ondoren. Gure ibaia zen, gu bezalaxe zingira handi hartatik ateratzen. Hegoaldeko ertzean, ibaiak muño artean bidea egiten zuen lekuan, arearrizkoa itzulo pila bat aurkitu genuen. Harago, mendebalderantz, itsasoak horroka ziar duen ibai bokaleko barraren kontra. Hantxe, aitzulo haietan kokatu genuen gure bizilekua, itsasotik hurbil. Ez ginen asko, aldian behin egunak joan ala, taldeko beste batzuk azalduz joan ziren. Banan, binaka, irunaka ateratzen ziren zingiratik, bizirik baino hilda areago eskeleto biziak, azkenean 30 bat bildu ginen arte. Zingiratik etzen gehiago azaldu, eta begigori etzegoen gurekin. Kontuan hartzekoa da, beldurgarrizko bidaia hietatik aur bat ere etzela bizirik geratu. Itsasertzean egin genituen urteez, ez dizuet ezer esango. Etzen bizileku pozgarria. Airea ezea eta hotza zen, eta eztulka eta hotzak egoten ginen beti. Inguru hartan ezingo ginen luzaro bizi. Aurrak izan genituen egia da hori, baina bizibide gutxi zuten eta oso gazterik hiltzen ziren, eta gu ere
aurrak jaio baino bizkorrago hiltzen ginen. Gure kopurua etengabe urritu zioan. Eta erabateko elikadura aldaketa etzen ona guretzat. Jateko landare eta frutu gutxi aurkitzen genuen, eta arrain jaleak bihurtu ginen. Muskuluak, txirlak, lapak, itsasbelarriak eta itsasoko karramarro handi ugari izaten zen. Itsasoak ekaitzegunetan ondartzara botata. Jateko onak ziren zenbait itsasbelar mota ere aurkitzen genituen. Baina janari aldaketak urdaileko minak eragiten zizkigun eta inorretzen gizentzen. Denak argala geunden eta dispeptiko itxura genuen. Belarri makur goiz batean desagertu zen. Itsas belarrien bila joan da. Belarri haietako bat itxi eta behatzak harrapatu zizkion, eta itsasgora etorri eta hitu egin zuen. Hurrengo egunean aurkitu genuen haren gorputza eta lezio ona izan zen guretzat. Gutako beste inorretzen berriro geratu itsas belarriaren oskolak harrapatuta. Zaluk eta biok, bion aurra genuen bat aztea lortu genuen. Mutiko bat. Urte batzuetan behintzat hasi genuen, baina seguru nago ez zuela bizirik iraungo hain klima kaltegarri hartan. Eta egun batean berriro azaldu ziren suaren gizonak. Ibaian behera etorri ziren, ez katamaran batean, kanoa oies batean baizik. 3 arraunlari ziren, eta eiztari xahar beldurgarri uraxe zen haietako bat. Gure hondartzan lehorreratu ziren, eta eiztari zaharra errenka etorri eta gure zuloak begiratzen aritu zen. Minutu batzuk eginda alde egin zuten, baina zalu beldurrak akabatzen zegoen. Deno geunden beldurrez, baina ez ura adina. Gau osoa igaro zuen negarrez eta zotinka. Hurrengo goizean aurra besoetan hartu eta bere oiuez, garrasiez, keinuez eta bere txenpluaz bigarren aldiz ihes egitera behartu ninduen. 8 lagun, gure beinolako taldetik geratzen ziren bakarrak, geratu ziren aitzuluetan. Haientzat esperantzarik ez zegoen. Suaren gizonak itzultzen ez baziren ere, handi gutxire hilko ziren. Itsasbazter hartan oso klima txarra egiten zuen. Gure taldea ez zegoen itsasbazterrean bizitzeko prestatuta. Hegoalderantz jo genuen zenbait egunez zingira handiaren ertzetatik, baina hartan sartzen arriskatu gabe. Behin sartalderantz jo genuen mendi sail bat igaro eta berriro itsasbazterrera jaitsiz, baina ez zen guretzako lekua. Ez zegoen zuaitzik, lurmutur gozakaitzak besterik ez, olatuz zaratatsuak eta inoiz barretu behar zuenik etzirudien aize bortitza. Berriro igaro genituen mendiak, sortalderantz eta mendebalderantz jarraituz, berriro zingira handira itzuli ginen arte. Berehalaxe iritsi ginen zingiraren hegoaldeko ertzera, eta hegoalderantz eta sortalderantz jarraitu genuen. Lurralde atsegina zen, airea epela zen eta oianean geunden berriro. Geroago, muino hilara apal bat igaro genuen, eta oian eremu oraindik ere hobe bat topatu genuen. Zenbat eta itsasbazterretik barrualderago, beroago egiten zuen. Eta aurrera jarraitu genuen, harik eta itxuraz zaluk ezagutzen zuen ibai zabal batera iritsi ginen arte. Ara joan zen nonbait, taldetik falta izan zen 4 urteetan. Enbor gainean igaro genuen ibaia, eta labar zabal baten oinean lehorreratu ginen. Labarraren gorenean beste bizileku bat aurkitu genuen, iristen oso zaila eta behetik begiratuta ia ezkutua. Ez zait askori geratzen kontatzeko. Han bizi izan ginen zalu eta biok, eta han hasi genuen gure familia. Eta hemen bukatzen dira nire oroitzapenak. Ez genuen berriro emigratu. Eta gure aitzulo goititu eta iriste ezin hartatik aurrerako ametsik ez dut egiten. Han jaio zen nonbait nire ametsetako gaien erentzia jaso zuen aurra. Nire bizitzako inpresio guztiak edo hobeto esateko hortzan diren bizitzakoak bere baitaratu zituena. Nire beste ni bat baita, ez neu, egiazko ni hau, baina hain erreala ala ere, non askotan ez bainez gauza izaten zein arotan bizine izen esateko. Askotan pentsatu izan dut nire ondore hildo horretaz. Ni moderno hau, gizakia naiz zalantzari gabe. Baina ni, hortzandi, ni primitibo hau, ez naiz gizakia. Nire nortasun bikoitzaren bi osagarriok izan behar duten nonbait lotura,
eta zuzeneko hildotik gainera. Gure taldea desegin baino lehen, gizaki bilakatzeko bidean zegoen, eta guk, neuk eta nitarrek, egin ote genuen bide hori. Beste alde batetik, ez ote zen elkartuko nire ondorengoetakoren bat, suaren gizonekin, eta haietako bat bihurtu. Ez dakit, ez dago jakiteko modurik. Gauza badago segurua. Hortzandik bere bizitzako inpresio guztiak markatu zituela bere ondorengo baten garunean, eta hain ezin ezabatuzko moduan markatu ere, non geroztiko belaunaldi guztiak ez baitira gauza izan haiek ezabatzeko. Bada beste gauza bat ere bukatu baino lehen esan nahi dudana. Askotan izan dudan amets bat da, eta labarreko aizulo garai ezin iritsizko hartan bizi izan nintzen garaian gertatu bidezen. Gogoan dut nora ezean nindoala sartaldeko oianean. Zuhaitzetako gizonen tribu batekin topo egin nuen. Sastraka batzuen atzean kuzkurtu eta haien jolasei begira geratu nintzen. Baharrez jauzika eta zilipurdika lelo basati batzuk basatien gisan oihukatzen ari ziren, denak batera. Horretan, beren zaratak eta jauziak gelditu zituzten. Izuturik kuzkurtu ziren eta antsiaz begiratzen zuten ingurura ihesbideren baten bila. Orduan begi gori azaldu zen. Ihes egiten zioten kuzkurtuta, denak beldurre zeuden. Begi gorik etzien inolako gaitzik egin nahi izan, haien artekoa zen. Haren atzean, hanka ilarro kertuen gainean, ibiltzeko alde bakoitzean txandaka atzkoskoak lurrean jarriz, zuhaitzetako gizonetako eme zahar bat zioan. Begigori biribilaren erdian eseri zen. Ikusten ari naiz oraintxe ere, hau idazten ari naizenean, bekozkoa zimurturik begiak gori zuhaitzetako gizonen biribilari begiratzen. Eta begiratu bitartean, bere ikaragarrizko hankakakotua okertzen du, eta bere behatz bihurrituaz azka egiten du sabelean. Begigori da atabismoa.